Arrasti denoi, laurak eta 3 minutu direnean, hasiko gara ekainari dagokion osoko bilkuraren gai zerrendari aurre egiten. Aldez aurretik gurekin baldin badauden, ausokideren bat nahi duena interpretazio servicio erabili, tienen a su disposición el servicio de interpretación simultánea con los aparatos. Interpretazio zerbitzua erabil dezakete, horretarako ditugun gailuak erabiliz. 19. puntuarekin egin zuzen, Getxoko Udalbatzak 2017ko maiatzaren 31an egindako aurreko ohiko osoko bilkuraren akta honesteko proposamena. Ez da irodekizunik edo aldaketarik ezartzeko proposamenik jaso, beraz honetxitzat ematen du, inork ez baldin badu ezer esaten. Eta urrengora pasatuko ginateke, lehendakaritza eta gizarte zerbitzuen esparruan 120. puntuan, hain zuzen, ostalaritza eta merkataritza jarduerari lotutako erabilera publikoko espazioa okupatzea, arautzen duen udal ordenantza aldaketa hasieran honesteko proposamena. Batzordearen proposamena hau da. Lehenengoa, hasiera batean onetzeko da ostalaritza eta merkataritza jarduerari lotutako erabilera publikoko espazioa okupatzea arautzen duen udal ordenantzaren aldaketa. Testu artikulu eduna bertan agertzen da. Bigarrena, erabaki hau eta beraren espedientea jende aurrean erakutsiko dira eta interesatuei entzunaldia emango zaie. Horretarako iragarkia argitaratuko da Bizkaiko aldizkari ofizialean 30 egunez erreklamazioak eta iradokizunak egiteko. Erreklamazio iradokizunik aurkeztu ezean, ordura arte behin-behineko izango dan erabakia behin betikoa dela joko da. Ordenantzaren testu oso aldaketa ubarrene Bizkaiko aldizkarien ofizialean argitaratu behar da, argitaratzen denetik 15 eguneko epean indarrean zer dadin. Toki bideari buruzko oinarriak araupetzen dituen apirilaren 2ko 7.995 legearen 70. artikuluan xedatutakoarekin bat etorriz. Modu berean testu bat egina udalaren webgunean argitaratuko da. Keltze Iguren. Arrastion guztioi. Traemos hoy a la consideración de este... Gaur, osoko bilkuran aurkezten dugu erabilera publikoko espazioaren okupazioa arautzen duen udal ordenantza. Proposamen hau egin dugu, lan bileran eta informazio batzordean bertan azaldu zen bezala, aplikazioa behin hasita ikusi dela beharrezkoa dela zenbait kontu argitzea eta garatzea. Hain zuzen ere, terraza eta kokapen baldintzen inguruko definizioari dagokionez. Segurtasun juridikoko printzipioa kontuan hartuz, komenigarria da zehaztasun horiek jasotzea ordenantzaren artikuluetan. Horrela, ordenantza erraz ulertu ahalko dute herritarrek. Egindako aldaketa proposamenak 3 artikuluen atalekin daude lotuta. Beraz, eragin gutxi izateaz gain, ez dute nabarmen aldatzen ordenantzaren artikulu bat ere. Izan ere, tipologiak argitzen dira. Eraginkortasun handiagoa lortzeko ordenantzaren aplikazioan. Horrela, udalak eta baimenen eskatzaileek hobeto aplikatu ahalko dute ordenantza hori. Beraz, idazketa aldaketak egin dira ulergarritasuna hobetze aldera. Gracias, señor alcalde. Buenas tardes a todos. Eskerrik asko alkate jauna, arratsaldeon, Alderdi Popularrak aldatzeko proposamen hau babestuko du. Keltze Igurenek esan duen bezala, aldaketa hauek egin dira egoerara egokitzeko eta praktikan egin behar denera egokitzeko. Beraz, konbentzituta gaude, terrazen ordenantza hau egokia dela eta horrek onurak ekarriko dizkiela ostalaritzari eta merkataritzari. Hola, Miba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. En nuestro caso, aun comprendiendo que es algo... Gure kasuan, uste dugu beharrezkoa dela teknikoki. Horrez gain, esan den bezala, arazo bat zen interpretazioa. Hala ere, gukek ezin du proposamena babestu. Beharrezkoa dela ulertu arren, teknikoki, politikoki, gukek esan zuen ordenantza hau ez zela behar bezala egiten ari. Izan ere, kontsultatu egin izan balitz, herritarrekin eta batez ere ostalariekin, orain ez ginatek egongo egoera honetan eta ez genuke aldatu beharko.
izan ere, behin betiko onespena egin zen 2016ko urrian. Gukentzat oso garrantzitsua da aurretiazko parte hartze hori, eta kasu honetan, uste dugu parte hartze hori eskasa izan zela, eta erakutsi da horrela izan zela. Beraz, uste dugu ez dela egokia lehenago egin behar zen, eta uste dugu ostalariek esan alzutela hau ez zela ulertzen, eta horrela aurreztuko genukeen horrelako proposamen bat egin behar izatea. Etara partzen gara, inork ez baldin badu itxaskatzen proposamenaren alde. Jeltzaleak, sozialistak, alderdi popularra, abstentzioak, Ciudadanos, EH Bildu eta guk getxo, beraz, barkatu, zaitut. Lasai, abstentzioak EH Bildu eta Ciudadanos kontra guk getxo. Beraz, honetxita, geratzen da puntua, urrengora pasatzen gara. Ogasuna kontuak ekonomia sustapenak giza baliabideak hezkuntza gazteria eta euskararen esparruan 121. puntuan hain zuzen, 2017ko lehenengo 3 hilekoko aurrekontuaren burutxapenaren berri ematea. Batzordearen proposamen hau da. 2017ko lehen 3 hilekoari dagokien aurrekontuaren ejekuzio egoera jakintzat ematea zeinari buruzko dokumentazioa aipaturiko espedientean jasota dago. Inork ez baldin badu eskatzen, urrengora pasatuko ginateke, 122. puntura hain zuzen, 2 dekreturen berri ematea, transferentziaz baliaturik aurrekontua aldarazi. Eskatu duzu hitza? Begiratu dut eta zaitut ikusi. Aurrekoan, ez da? 121. puntuan hain zuzen. Zurea da hitza orduan. Bueno, pues ya está. Zorionak guztioi, zorionak luzatutako 2016ko aurrekontuengatik. Hauek dira gure ohitura zaharrak. EAJ ez delako gai oposizioarekin akordioetara heltzeko. Beraz, marmotaren egunean gaudela ematen du. Askotan aipatu dugu hori hemen. Benetan, ez dakit nola heldu garen ona. WhatsApp mezuengatik, presoen diru laguntzengatik, baina mina eginda dago. Oraindik, ez ditugu 2017ko aurrekontuak. Hala ere, EAJ eroso sentitzen da limbo honetan. Are gehiago zenbait kreditu onartu egin ditu bazkide arraro batekin, alderdi popularrarekin. Eta horrela, 50.000 euro aurreztuko dituzte eta ez dizkiete emango presoen familiei. EAJ-ko ondo negoziatu egin du hala ere, bat daukalako, maukan. Hori esaten dut, orain, hain zuzen ere, diru laguntzago aktibatu ahalko zuelako eta EH Bildurekin negoziatu eta adostu 2017ko aurrekontuak edo 2018ko aurrekontuak. Ez delako kendu diru laguntzen plan estrategikotik. Bestalde, 2016ko 3. hiruhilekoko egikaritzean aldatzen den gauza bakarra da urtea. Izan ere, edukia, 2016ko edukiaren antzekoa da, ezin dugu ahaztu, luzatuta dagoela. 2016ko alde bakarra da, diru zaintza soberakina nola erabiltzen den eta turismoari dagokiona. Denok dakigu, ogasuneko zinegotziak gehiago bilduko duela aurten, 2016an baino gehiago, ia 3 milioi gehiago, zergetan eta tasetan. Hain zuzen ere, proposatu du 3,5 gehiago aurrestea. Zehazki, OHS-etari dagokionez, kalkulatu duenaren arabera, hemen daukat paper honetan, 3,9 gehiago aurreztuko duela OHS-etari dagokionez, beraz 1,5 milioi baino gehiago. Jarduera ekonomikoen alorrean, 8,6 gehiago. Lizentzia urbanistikoei dagokionez, 23 baino gehiago. Lonja eta merkatuei dagokienez, 70 gehiago. Inazio. Gure herritarrak eta ostalariak eta merkatariak esprimitzen ari zara. Jarduteko margina daukagu, oraindik ere dirua daukagu. Eta zerbait esateagatik, gainbalioi dagokionez ez dakigu zenbat bilduko dugun. Izan ere, dirudienez, ematen du, aldundia lanean hasi dela, eta ematen duela, errespetatuko duela konstituzio auzitegiaren erabakia gehikuntza bat egon ez denean.
Beraz, gainbalioen kontua hor geratuko da, baina zorionak beste guztiagatik. Ciudadanosek presio fiskala jeisteko eskatzen dio gobernu taldeari. Eskerrik asko. Urrengo puntura pasatzen gara bera, zenu eta 22. puntuan, bi dekreturen berri ematea transferentziaz baliaturik aurrekontu aldarazi. Jaskeri jauna. Batzordearen proposamen hau da, transferentziaren bidezko aurrekontu aldaketaren dekretu hauekin jakintun geratzea. Bertan zerrendatzen dire dekretuak eta kopuruak. Inork ez baldin badu itxaskatzen, urrengora pasatuko ginateke. 123. puntura zuzen, gehigarrizko kreditua ematea, erabakitzeko proposamena, 37,1 barkatu benantzioz egikeratze unitatea urbanizatzea. Batzordearen proposamen hau da, honesteak gehigarrizko kreditu emateko espedientea, 2007-2018 zenbatekoa, 2.023.000 euro duela aurrekontu partidu hori lotuta dagoena. Azpegitu eta irigintza, sarrera moduen, eta finantziazioa diruzainak erakinak finantzatzeko lotua duen gastuetarako. Joseba Arregi. Bueno, arratsaldeon, el crédito que sometemos hoy a aprobación. Gaur ona ekarri dugu onartzeko kreditu bat, eta horrela urbanizazio obrak ordaindu nahi ditugu. Horrela babestutako etxe bizitzak egingo dira. Egikaritze publikoko araubidean hain zuzen ere, 37,1 benantzioz arloan. 54 etxe bizitza babestu eraikiko dira. Gogorarazi behar da, unitate honetan, udalak eraikuntza libreko partzela bat erosi duela. Eta beste partzela batean ere, 100 bat duela jabetzan. Jarduketa berri honekin, etxe bizitza babestuko promozio berriekin jarraituko dugu. Horiek aurre ikusita zeuden legegintzaldi honetarako. Eta horrela, 354 etxe bizitza berri egingo ditugu. Benantzio zen 54, 74 Sarriko Bason, Iturribarrin ere, 70 Konporten eta 32 Ormasan. Aurrera pausoak dira. Etxe bizitza babestuaren beharrari erantzuteko. Hori guztia indarreko planeamenduaren muga kontuan hartuta. Gaur egun, 3.982 etxe bizitza eskaera daude. Eraikuntza planak egingo dira, etxe bizitza babestua eraikiko da, eta horrez gain, alokairurako laguntzak emango dira. Orain, 103 eskatzaile daude. Planeamendua doituko da, Ormaza eta Sarriko Basoko egikaritzea aurrera eramateko, eta etxe bizitza babestuak egiteko eta beste etxe bizitza libre batzuk egiteko. Proposamenak egingo dira etxe bizitza hutzen kontuari aurre egiteko eta Eusko Jaurlaritzarekin eta Bizesarekin zenbait negoziazio egiten ari gara etxe bizitza gehiago eraikitzeko getxon. Ezin dugu ahaztu, konponbide gehiago eman eta aurkitu behar ditugula baita beste formula batzuk ere. Herritarren beharrak asetzeko. Hau da gure proiektua etxe bizitzari dagokionez, eta ona ekarri dugu kreditu hau, hori guztia bideragarria izan dadin. Gracias, señor alcalde. Eskerrik asko, alkate jauna. Alderdi Popularrak proposamen hau babestuko du. Josebak esan duen bezala. Beharrezkoa da, benantzioseko obrak egiteko lehenik eta behin, beti salatu dugu osoko bilkura honetan, PMS-erako bideratutako dirua antzokiaren butaka jartzera bideratzen denean, edo kulturetxean obrak egitera bideratzen denean, hori salatu egin dugu. Behin, PMS-eren dirua erabiltzen da, behar denerako, hau da, urbanizatzera eta etxe bizitzak egitera. Bigarrenik, Alderdi Popularraren etxe bizitza planarekin bat dator, hori defendatu dugu urte askoz, eta funtsean, hori da Andramari garatu baino lehen, eta APO garatu baino lehen, aurrekoa garatu behar dela. Hori garatu behar da hirigune guztietan. Etxe bizitza eraiki alda gune horietan, bai babestutakoa eta librea, eta horregatik babesten dugu Iturribarriko proiektu hau, Sarriko Basoko proiektua babestuko dugu, Ormasakoa babestuko dugu datorrenean, eta Labentako
gunean egongo dela badakigu, eta guzti hori eraikiko da, eta guztiz garatzen denean, hirigune hori, eta etxe bizitza librea, babes ofizialeko etxe bizitza eraikitzen denean, ikusiko dugu beharrezkoa den benetan Andramariko berdegunea garatzea edo ez. Arazoa da, beti esan dugun bezala, gobernu taldearen arazoa kudeaketa da. Giltzak ematen dizkiogu obra asko egiteko. Errazten ari gara Iturribarrin eraikitzea, Benantziosen eraikitzea, baina egia da 2 urte daramatzala legegintzaldiak eta oraindik ez dela babes ofizialeko etxe bizitzaren eraikuntzarik hasi. Babes ofizialeko etxe bizitzen beharra dago Getxon, baina arazoa da alokairuko etxe bizitzak ematen ari garela eta horiek hasi zirela orain dela asko, orain ez gara ezertan hasiko. 350 promozio berri egingo direla esan duzu, baina nik uste dut legegintzaldi honetan ez dugula ikusiko eta beti esaten dizuet arazo hori daukazuela. Giltzak ematen dizkizuegu, babesa ematen dizuegu, beraz mesedez azkarragoak izan, arinagoak izan kudeaketan. Guk nahi dugulako kudeaketa hori azkarra izatea eta eraikuntza horiek arin egitea. Beti izango duzue gure babesa horretarako Iturribarrikoa babestu dugu, ez da eraikitzen, ez da ezer eraikitzen, urteak igarotzen dira, legegintzaldia amaituko da, eta ez da emango babes ofizialeko etxe bizitzen giltzarik. Hori da gu kezkatzen gaituena. Hala ere, gure babesa izango duzue horrelako etxe bizitza sozialeko programak aurrera eramateko. Eskerrik asko. Guketik zenbait gauza esango ditugu. Lehenik eta behin, guk etxe bizitza publikoaren eraikuntzaren alde dago. Bai alokairu araubidean, bai beste araubide batzuetan. Baina zer kezkatzeaz gain nola egiten den kezkatzen gaitu. Guk entzat zenbait gauza funtsezkoak dira. Adibidez ingurumen aspektua kontuan hartzea eta ematen du zuek hasten duzuela. Iturribarriz hitz egin genuen bere garaian, eta uholderako joeren guneaz hitz egin genuen, eta 100 urterako uholdeen ikuspegia aztertu genuen, baina egikaritze unitate honetaz ari bagara, esan nahi dugu, ez dugula aurka bozkatuko, nahi dugulako dirua inbertitzea horretan, baina nola da arazoa, eta horregatik abstenituko gara. Ez dakitaki zuen uribilgu bat dagoela hor. Guken uste dugu hori jabari publikoko elementu bat dela. Errekasto bat da eta bizirauten duen gutxienetako bat da. Eta Andramariko drainatzen iturria eta jatorria da. Horren inguruan ez da azterlanik egin. Izan ere, pluvialetan sartzea, aurre ikusten da proiektu horretan eta guretzat hori larria da kontuan ez hartzea. Izan ere, horien eraginez dago Getxo orain dagoen egoeran. Ehunka auzokide bizigara gobelaren inguruan, eta badakigu errekastoak gaudela gure etxeen azpian, lurpeko errekak, eta bar. Errekasto gutxi daude Getxon, hemen daukat zerrenda bat, eta Andramariko gunean, Granada errekastoa lurperatu zuen autozineak, Maidaganekoaren gainean errepide bat dago, eta Goirikoa pizka bat estali zen, Ormasako eraikuntzarekin. Etengabeko uribilguak dira, eta gure ustez, jabari publikokoak dira, eta horregatik aztertu behar dira, sustatu behar dira, garatu eta baita kontserbatu ere. Araudira jotzen badugu, atzera joan gaitezke, 1989ra, 2001ra, baina argi dago zeintzuk diren helburuak. Ur ibilguak gorde behar dira. Prebentziozko abstentzioa bozkatuko dugu, uste dugulako gai hau sakonki aztertu behar dela. Ezin gara etengabe egon iraganeko akatsak egiten ari. Ezin ditugu beti estali, lurperatu eta bar. Gustatzen bazaigu edo ez, Bilbao Metropolitanoko akuiferoen gune handiena Getxon dago. Getxoko azalera osoan,
Eusko Jaurlaritzaren arabera, akuiferoen hautasun handiko gune bezala dago sailkatuta. Lehengo promozioak, Benanzioz, Iturribarri, Ormasakoa ere, ingurumen azterlanak ez du aipatzen. Eta ezin dugu hori alde batera utzi, ezin dugu lurraldea horrela antolatu, arazoak betikoak izango direlako. Uste dugu, kontu honen inguruko azalpena argia izan dela, eta hori da kezkatzen gaituena. Ingurumenarekiko kezka daukagu, eta urak kezkatzen gaitu. Egoera berezia delako Getxon, eta uste dugu oraindik planetan ez dela hori kontuan hartzen, gainera iraganetik datoz. Araudiak aipatu ditut, 2000koak eta bar, eta oraingoek babes maila ez dute handitu, baina zerbait egin behar dugu. Espero dugu abstentzio honekin salatzea benetan politika hau. Hirigintza politika hau eta lurraldearekiko daukan ikuspuntua. Eta guk uste dugu hori noizbait aldatu behar dela. Norbaitek, Nerea Ijarrobia, zure da hitza. Arrastion, behin baina gehiagotan esan dugu EH Bildutik beharri honetan etxe bizitzaren arazo larri badagoela, eta horretarako ezinbestekoa dela hainbat neurri urgentziaz martxan jartzea. Horietako bat eta oinarrizkoa dela uste dugu badala apoaren berrekuspenari ekitea, askotan ere udalbatza honetan azaldu dugun bezala, izan ere herri honen antolamendu egokia osatzea eta barritzea antolamendu hori lehenengo urratzua da oinarrizko zerbait. Izan ere, badakigu orain dela 3 urte lantaldetan parte hartu zuten getxoztarrek horren zain jarraitzen dutela. Hau da, berrikuspenarekin jarraitzaren zain jarraitzen dutela. Bitartean, balioz digun apoak indarrean jarraitzen duen arren. Gainera uste dugu, gure herrian geratzen diren zonalde berde urriak babestea eta etxebizitza politika eraginkorra egitea erabat uztargarria dela, eta horrela ere egin behar dela Getxon. Izan ere, badira etxebizitza eskubidea bermatzekoa berrezkoa diren neurri asko, eta ez da bakarri pasatzen eraikitzagatik, badira ere bestelako neurri batzuk hartzea ezinbestekoa direna. Horietako bat, nola ez da babes ofizialeko alokairuzko etxebizitzen parkea zabaltzen joatea, eta nagusi egitea gure herrian. Eta noski, hemen esan den bezala, lur ondaretik edo udal lur ondaretik inbertzioa beharrezkoa egitea izango da. Aurrekontu sendo bat behar duelako ere etxebizitza planak. Proposatzera ekartzen diguzuen urbanizazioan, babes ofizialeko etxebizitzak egongo dira, oraindik ez dakigu zehazki zenbat izango diren, horietako zenbat izango diren alokairuan edo salmentan, eta guk beharrezkoa ikusten dugu ere, udalak baldintza ezinbestekotzat jotzea babes ofizialeko etxe horiek alokairuzko erregimenean izatena. Udalak dauzkan baldintzak eta mekanismoak erabiltzea horrela izateko. Etxebizitza sozialen parkea egitea etxebizitza arazoari aurre egiteko lehen premisa da, lehen aipatu bezala, baina, kasu honetan ez diguzue bermatzen zenbat izango diren alokairuzkoak. Uste dugu EH Bildutik etxebizitza oinarrizko eskubide subjektiboa izan behar dela, eta horretan administrazioak udalak kasu honetan badaukala erantzukizuna herritarren ganako. Etxebizitza eskubidea bermatzeko erantzukizuna. Uste dugu ere integrala izan behar dela eta ezin garela partzeekin ibili. Gu konponbide osoa exijitzen dugu, badakigun neurri hori horretara badatorrela, baina falta motatzen dugu askotan plan integral oso bat izatea gai honen inguruan. Azken finean, denok nahi omen dugu edo berez horrela nahi beharko genuke gazteak, emakumeak, etorkinak, guraso bakarrak ere etxebizitza duinerako eskubidea izatea. Eta oposiziotik bada ere, prest gaude gure aletzoa egiteko edo gure aletzoa emateko etxebizitza eskubide horren bermean. Zalantza pilo batekin, babes ofizialeko etxebizitzen alde gaudelako eta uste dugulako neurri garrantzitsua dalako, baina ere ezin dugu ahaztu etxebizitza libreak ere badoazela horretan eta kritikoki hartzen dugu puntu hori, uste dugulako udal lurzoruan doazen etxebizitza mota nagusia babes ofizialekoa edo bakarra babes ofizialekoa izan behar dela, horregatik diot zalantza pilo batekin, abstentzioa emango diogu, bide emango diogu nolabait proiektu honi. Esker. Beste norbaitek? Kike Prada?
Bigarren txanda erabiliko dugu, berriz ere, nabarmentzeko etxe bizitzaren kontua. Argi dago guken alde gaudela etxe bizitzaren beharrari erantzuteko. Hala ere, lehen esan dugun bezala, eta hori nabarmenduz, iraunkorra izan behar du garapena, ingurumena babestu behar du, eta inguru fisikoa errespetatu. Esan dugu, lurzorua berezia dela. Ez da bakarrik uharte berdea, eta horregatik gorde. Baina, espedientea ikusita, zenbait espezie eta zuhaitz kontserbatuko dira, baina berriz esan nahi dugu eta errepikatu nahi dugu, guretzat garrantzitsua dela uribilgu hori alde batera ustea. Getxon, uraz gogoratzen garelako ateratzen denean, baina hemen uraz bizi gara eta urez inguratuta bizi gara. Ikerketa lana egin dugu kontu honen inguruan, eta denok jakin beharko genuke, VPO egingo den lursail hauetan, permuta bat egin zela, 1988an VPOak egin nahi zirelako Romon, eta gobernu taldeak pentsatu zuen espazio libreak jartzea gune horietan, eta ez dugu hori orain eztabaidatuko. Ez dugu esango egokia izan zen edo ez. Hala ere, 1988an izan zen hori, 2002an sinatu zen Eusko Jaurlaritzarekin, eta orain 2017an daude, baina denborak aurrera egiten du etengabean. Zuzendaritza ez da behar bezain egokia izan, eta guretzat hori ezin da arrazoi bat izan, hain garrantzitsuak diren kontuak ahazteko eta segurtasun alde batera usteko. Horren inguruan hitz egingo dugu, mahaiaren gainean jarriko dugu eta gure helburua izango zen VP horrek ingurua errespetatzea, uribilgu hori errespetatzea eta gauzak egitea araudia errespetatuz. Bai, eskerrik asko zuri, Joseba Arregi. Bueno, empezando por el final, por Kik. Bueno, amaieratik hasiko naiz Kikeri erantzunez. Guk araudia errespetatzen dugu atik zeta bitartean. Lehenengo artikulutik infinitu garrenera. Bigarrenik. Hemen ere ez dugu eraikitzen. Mesedez, guk Getxo udal taldea zein da zure proiektua etxe bizitzari dagokionez Getxorentzat. Hemen ez dare. Hemen ere ezin da eraiki. Eta zorua eraldatzeko prozesuak oso luzeak dira eta oso izapidetze zorrotza dauka ingurumen araudien ikuspegitik. Ez daukazun ez datu zehatzik ez duzu ekartzen espedientera. Eta gu pozpoziken gaude, eta, bueno, pozik gaude oso alderdi popularra, AJ eta PSEek aurrera ateratzen saiatzen ari garen akordiotara gehitzea, ze hori oso albiste ona da. Ze kudeaketaren atzerapena aldez akordio politiko faltagatik dator, batez ere hirigintza arloan. Beraz oso pozik gaude eta EH Bildurekin lanean jardungo dugu, bera ere gehitu dadin. Ze uste dugu, balio erantsi bat emango diola helburua lortzeko eta benetan Getxoren etxe bizitza beharrei erantzuteko. Kike Prada, azkenengo txanda. Eskerrik asko. Bueno, esta conversación... Elkarrizketa honek argi uzten du zergaitik iristen den Getxo iristen den egoeretara. Ez du, oraindik ere ez da ulertzen, herri honen harremana bere ingurune fisikoarekin eta gainera berdintzaio errekastoak eta iturriak, akuiferoak, errekargazonak estaltzen jarraitzea, berdintzaio. Udal talde honi etzaio deus axola. Egin behar duena da, lehen egindako akatsak, etxe bizitza politikan egindako akatsak konpontzea. ¿Saben lo que es esto? Badakizue hori zer dan? Hori da nire etxe azpetik pasatzen den uraren soinua, 15 egun edo 3 aste euririk egin gabe egon ostean. Baina badirudi guda hori galduta dagola. Udal honek ez du ulertu nahi gukek dioena. Uste dugu babes ofizialeko etxeak ingurumeanearekin harmonian egitea nahi dugu. Eta zuei, etzaizue hori buruan kabitzen. Eta pena da, gaur egun ere gauza bera esaten jarraitzen dugula. Pena da, benetan. Babes ofizialeko etxe bizitzak, bai. Baina horrela ez. Edo gure ingurune fisikoa eta gure
inguratzen gaituena errespetatzen dugun, edo bestela berdin jarraituko dugu. Baina badirudi ezinezkoa dela zuek konbentzitzea. Txefolanda? Eskerrik asko. Eskerrik asko ez nuen parte hartzeko asmorik, baina begiratu nauzunez, ba. Izena duen guztia omen dau. Bai, horatzen zarete hori da, el primer principio del pensamiento mágico. Hori da, pentsamentu magikoaren, aurre zientifikoaren, pentsamentu magikoa funtsa. Baina esango nuke, Ja, aspertutan hau, hori, Kike Pradak ikusten ez duena, edo Kike Pradak ikusten ez duena ez dela existitzen. Zuk beti aipatzen duzu, zuk zure kabuz lortutako edo zuek egindako azterketak edo tenemos un informe edo alako zerbait, baina ez duzu sekula ez erakutsi. Vamos a ver. Kike Prada, mesedez, inork ez du zure diskurtsoa eten, behaz errespetatu besteen diskurtsoare bai, mesedez. Eskerrik asko. Y la última comisión especial de... Uholdeen batzordean parte hartu zenuen eta defendatu zenuen Las Velas de Gobelako eraikuntzari dagokionez, inundabilitate urbanaren hainbat galdera eta iruzkin egin zenituen. Baina uste dut, zure jarrera, Mariano Rajoyk bere lehengusuarekin hartzen duen jarreraren antzekoa izan zela. Baina, a ber, ari da, mesedez, nik, ezin da, mesedez, nik usteot itzaldi... El ataque político... Eraso politikoak... Bai, ezin dugu Kike Pradak dioen aitzuli ez delakoari mikrofonoa erabiltzen. Nire ustez, dio alkateak, ez dago arrazoirik horretarako. Kike Prada, yo lo que te pediría... Kike Prada, eskatuko nizuke, mesedez, niri ere ez didaz utziko hitz egiten? Yo no te estoy faltando. Ni ez naiz ari errespetua galtzen, eta halare eteten ari zara, eta jarraitzen duzu niri eteten. Lasaitu gaitezen pixka bat. Lasaitu gaitezen, baina utzi da hitz egiten, mesedez, Kike. Asko sentitzen dut, baina eztabaidaren moderazioa alkatearen zeregina da. Eta alkateak baloratu behar du errespetu faltarik badagoen edo ez. Hainbat alditan eskatu izan dut pertsonalki eta politikoki elkar errespetatu dezagun. Eta egiten dut behin eta berriz, baina balorazio hori moderatzaileak egin behar du eta hori ni naiz. Eta, zilegi da ados ez egotea. Baina zeregin hori alkatearena da. Behar bada kritikagarria izango da plenoa moderatzeko modua, baina berak erabakitzen du, alkateak erabakitzen du. Beraz, zerbait esan behar balin baduzu, horri buruz, bilkuraren ondoren egin dezakezu, baina etzazu islariaren jarduna eten, zuri zu etzaitu inork eten. Beraz, lasaitasun apur bat, eta utz diezaiogun islariari mintzatzen. Txefolanda? Bai, zorionez, aktak hor daude grabatuta, baina errespetuari utzi egin badizut barkatu. Gogoan dut ze gauza esan ziren azkeneko uholden batzorde berezian. Guk Getxor ordezkariak txosten tekniko batzuk aipatu zituen eta batzuk guk ez genituen ezagutzen eta hori etorri zait gogora eta horrekin batera Mariano Rajoyren hitzartze hura.
horregatik egin dut lotura, baina errespetuan huts egin badizut, sentitzen dut. Ni ohituta nago argudio, gutxi asko zientifikoak entzuten. Adibidez, Bilbo handian dagola akuifero handienak, baina nik ez dakit horrelakorik badagoen. Behar bada ahulagoak dira lurraldearen ezaugarrietatik. Baina, adibidez, Subijanako akuiferoan, behin eta berriz, errepikatzen ari da, lelo bat, eta oso kezkagarriak iruditzen zaizkidenak, ze edabideetara ere jauzi egiten ari dira, eta mito urbano bihurtzen ari dira. Egia daguk baimena eman genuela, baina badaude sektoreko txosten batzuk ezinbestekoak, eta horiek lotesleak dira. Eta horiek gabe ezingo genuke adreilu bat jarri edo metrokarratu bat bera ere urbanizatu. Hori alde batetik. Eta gero, hori bada kritika politikoa, naiz eta behar bada etzaizuen gustatuko. Apokalipsi edo ondamendi sekulakoa aurkeztu duzu. Udal taldeak edo EAJak ez dakiz zer esan duzun, edo mundu hontako doilor guztiok ari gara akuiferoak estaltzen, urkorronteak itxitzen, eta baina zuek abstentzioa ematen diozue proiektu honi, ez diozu kontrako bozka ematen. Oso leuna iruditzen zait, edo oso koherentzia gutxikoa. Eta berriz diot, huts egin badizut barkatu. Bozketara batzen gara beraz, proposamenaren alde, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popularra abstentzioak, guk Getxo, EH Bildu eta Ciudadanos beraz onetsita geratzen da puntua eta hurrengora pasatzen gara. Mozioak eta interpelazioaren esparruaren barruan, eta 24. puntuan zuzen, PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztuako mozioa Miguel Ángel Blancoren 20. urteurrena. Iñaki Gamero, zurea hitza. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna. PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa Miguel Ángel Blancoren 20. urteurrenari buruz. Egun gutxi barru, 20 urte beteko dira eta talde terroristak Ermuako Miguel Ángel Blanco gazte bizkaitarra baitu eta erail zuenetik. Horren bestez, mozioa aurkeztu nahi dugu Alderdi Popularreko belaunaldi berrien izenean 20. urteurrenean omenaldi bat egiteko. Asko gogoratuko duzuen moduan egun beldurgarriak izan ziren. Euskal naiz Espainiar gizarteko jende andana irten zen kalera etari Miguel Ángel Blanco askazezan eta guri ezarritako diktadura terroristari amaiera eman zizaion eskatzeko. Gizarte zibila, alderdi politiko demokratikoak, erakundeak eta bar batera irten ginen kalera, hitz eta mezu bakarrarekin. Orain, 20 urte beteko dira zoritxarreko egun horietatik eta honezkero eta lur jota dago. Hori guztia bakarrik lortu zen uztailaren 12an kalera irten ginelako eta bastaia oiukatu genuelako. Halaber, ertzaintzari, udaltzaingoari eta Europako poliziei esker gauzatu zen. 100 eraile atxilotu baitituzte, talde terrorista minimo historikoetan utzi arte. Getxoko Popular Udal taldeko eta Bizkaiko Alderdi Popularreko belaunaldi berrietako kideok uste dugu eroi hori argi eta garbi gogoratzeko unea dela. Izan ere, bera eta gainerako terrorismoen biktimen alde egin behar dugulan egunero. Horregatik guztiagatik, Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkeztu nahi du. Lehenengoa, minutuko isilunea egitea Miguel Ángel Blancoren oroimenez, eta bigarrena, mozio hau udaleko edabideetan jakinaraztea. Eskerrik asko. Koldo Iturbe. Arratsaldeon guztioi. Aurreko plenoan ere horrelako mozio baten inguruan eman genuen erantzuna berdin antzekoa emango dugu. Errespeto guztiz, hemen egiten dan errekonozimentu horri, errespeto guztiz garai haietan batzuk kale irten ginelako baita ere, guztia honen kontra gure iritzia adierazteko, ordu eta momentu larriak izan zirelako, haiek beste asko eta asko bezala, beste biktima asko eta asko bezala gure herrian. Baina guk ez dugu uste mozio bat dala guztia bideratzeko modua, hala esan genuen aurreko plenoan baita ere, EH Bilduk aurkeztutako mozio baten inguruan frankismoaren biktimen gainean. Beti defendatu egin dugu, gure bidea dela bozeramaien batzordea erabili dugu guztiok holako aldarrikapenak eta aurrera eramateko,
Bide hori oso ondo erakutsi egin dugu 2009 urtetik hainbat eta hainbat adierazpen egin direnean besteak beste herriko biktimen, terrorismoaren eta biolentziaren inguruko biktimen inguruan egindako ekitaldia eta aldarrikapenaren egunean baita ere. Eta horrela uste dugu dela bidea hau bideratzeko. Horregatik ez diogu baiozko emango, abstenitu egingo gara kasu honetan, berriz adieraziz akordioa adostasuna izan behar dela guzti honen irizpidea, guztion artean tratatu behar izango zala hau ez mozio baten inguruan, baizik eta Basoramaien batzordearen barruan, eta horretara gonbitzen zaituztegu zue guztiak. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Enrique Olaso. Arratsaldeon. Miguel Ángel Blancoren hilketa eta baiketa eta hilketa, hor bertan batu zen jendearen askatasun nahia, batu ziren biolentziaren kontrako erabaki pilo, terrorismoren aldatz bera ere batu zen eta jende pilo batek esan zuen kokotaraino. Zentzu honetan, erailketa horrek persona asko esnatu zuen, eta horrekin batera Miguel Ángel Blanco herri honen simbolo bihurtu zen. Bera, eta Koldok esan duen moduan, beste biktima guztiak, ez bera bakarrik. Simboloak Miguel Ángel Blancorena ere guztiona dira, eta simbolo hauek importantea dira eta ondo zaindu behar dira. Eta simboloak ezin dira eztabaida gai bihurtu, babestu behar dira ondo, ezta? Eta gure ustez hori lortzeko bidean gaude getxon. Koldok esan duen bertan, abenduaren lehenengoan izan genuen guztiok adostatutako terrorismoa eraildako biktimen omenaldia. Gure ustez hori eta gero ostean egin diren beste gauza batzuk aurrera pauso interesgarriak izan dira, memoria eta balore komun arloan batez be, aurrera pauso txikiak, beti honelako guzetan aurrera pauso txikiak izan behar dira, baina irmoak ere. Eta guk uste dugu hortik jarraitu behar dela. Memoria guztiz beharrezkoa da, eta gure gizarteak memoria egin behar du, eta memoriarekin batera indartu behar dira balore batzuk, biolentziaren eza, giza eskubidea orokorrak, askatasuna eta demokrazia bera indartu egiten da. Baina horrek eskatzen du batasun importante bat, ez da? Ez dugu ikusten proposamen honek gutxiengo batasun gogoa bultzatzen duenik, ez dugu argi ikusten. Zuen minarekin eta guztion mina horrekin bat egiten dugu, baina uste dugu aurrera pauso komunak landu behar direla, horregatik abstenitu egingo gara. Santiago Sainz, zurea hitza. La verdad es que Bueno, egia esateko bizitzan badira zenbait momentu markatuta uzten zaituztenak, eta hori hoietako bat izan zen. Hau gertatu zenean 6 bat urte izango nituen, udako arratsalde batean, eta esan behar dut asko markatu ninduela. Guk nola ez Alderdi Popularrari babesa emango diogu ekimen honetan, eta hori esan nahi dugu. Espero dezagun talde terrorista hau behingoz desagertu dadila, eta berriz ere esatea ez dut ulertzen zergaitik adibidez duela 20 urte kalera elkarrekin atera baginen mozio honetan esaten den bezala mezu bakarrarekin zergatik ez dut gauza bera hori egiten eta mozio honen aldeko bozka eman guztiok. Beste norbaitek? Ibon Rodríguez. Bai, arratsaldeon. Talde politiko honek, behin baino gehiagotan adierazi du, gatazka politikoak eragindako mina eta biktimak aitortzea eta gogoratzea ezinbestekoa izango dela jendarte bezala aurrera egin eta gatazkak eragindako ondorio guztiei aurre egiteko.
Alde batetik zein bestetik eragindako minak eta biktimak onartu, aitortu eta gogoratu behar ditugu. Guztiak. Horrela sortuko baitugu herri honen memoria osoa. Guztion memoria, ez bestela. Herri honen guztion memorian eraikitzearen bidetik egin genuen aurreko udalbatzan, tropa fasistak gure udalerrira heltzen zeneko 80. urteurrena zela eta biktima getxostarrei omenaldia eskaintzeko proposamena. Zoritzarrez, ezezkoa bozkatu zuen Alderdi Popularrak. Udalaskok egiten duten ez bezala, udal honek ez die omenaldi bereziturik eskaini, orain dela 80 urte tropa fasisten heldueraren ondorio lazgarriak pairatu zituzten getxostarrei. Bai, garai desberdinak dira, gure historiaren, gure jendartearen pasarte ezberdinak dira, baina guztiak behar ditugu oroituak izan. Guztiak biktima baitira. Uste dugu ere, biktima guztiak onartu, errekonizitu eta gogoratu behar direla esan bezala. Ezin dira biktimen arteko desberdintasunak egin, hori baita biktimen duintasunaren kontra aritzea. Ez dugu onartzen inondik inora, biktimen erabilera egitea. Aitzitik, biktima guztiak gure aitortza, gizartearen aitortza merezi dute, eta gure jarrera beti egongo da eragindako mina ahal den neurrian arintzera bideratuta. Beti ere, biktimekiko errespetuan, inoiz biktimen erabilera politikoaren alde. Normalizazio politikoaren bidean, urratsak eman behar dira. Gu aspaldi hasi garela urratsak ematen, batzuen inmobilismoaren aurrean. Horregatik, bide horretan aurrera egitea, ezinbestekoa ikusten dugunez, abstenituko gara, eta espero dezagun beste batzuek urratsak ematen hastea. Garaia da, eta baina mesedez, aurrera eman itzazue urratsak, eta ez atzera. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek. Iñaki Gamero. Gracias, señor alcalde. Mi esker, alkate jauna. Begira, nire taldeak eta Bizkaiko Alderdi Popularreko belaunaldi berriek helarazi nahi dute eta hala egingo dut eskerrak udal batza hontako talde guztiei. Lehenik eta behin inor ez dela kontra jarri. Eta hori, estimatzen dugu. Eta bigarrenik, talde guztiek errespetuz landu dutelako mozio hau. Eskerrak eta benetan eskertzen dugu. Mozio hau ekarri dugu, ze gogora ekarri nahi genuen, eta ez naiz asko luzatuko, zer garrantzi izan zuen gure kidearen heriotzark. Eta minutu bateko isilunea eskatu dugu mozio hau korapilatzen hasi nahi ez genuelako. Eta isilune hori alkateari utziko genioke nola kudeatu. Ze talde guztien jarreren aurrean behar bada mozio hau aurrera aterako da. Zergatik uste dugu mozio hau berezia dela, zergatik dakarkigu ona plenora? Uste dugu zoritxarrez gure kide Miguel Ángel Blancoren heriotza, ez bakarrik bere heriotza, baizik eta beste askorena. Baina, bai bereziki Miguel Ángel Blancok berekin ekarri zuen espontaneoki Espainia osoan kondena mugimenduak kalerateratzea. Eta inflexio puntu bat izan zen etaren kontrako borrokan. Etaren kontrako mobilizaziorik jendetsuena izan zen. Eta zergatik sortu zuen halako errefusa gizartearen gehiengoan gertaera hark. Gainera, Ermuako espiritua sortzen hasi zen eta hor etarekiko negoziazioa edo desagertzea beste biderik ez uzteko postura hori irmotu zen. Eta jendea kanpora atera zen eta krimen horien errefusa oso irmoa izan zen. Guk ez dugu inoiz terrorismoaren biktimak ahaztu nahi eta haien guztien oroimenari eta aitortzari lekua egitea. Justizia eta erreparazioa bilatzea da gure konpromisoa, gure demokrazia eta gure erakundeak defendatzea. Baina beste zeren gainetik zera esan nahi du, terroristen xantaiari ez diegula sekula men egingo. Berriz ere nire eskerrak udal talde guztiei.
Beraz, bozketara partzen gara, inork ez baldin badu itxaskatzen. Mozioaren alde, Alderdi Popular eta Ciudadanos abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, Guketxo eta EH Bildu, beraz, onetsita geratzen da mozioa eta aurrengora partzen gara, 125. puntuan hain zuzen. Bai? Bai, bozkaren azalpena adierazteko, Teresa Escalante, zurea da hitza. Arratsaldeon, gracias. Bien, simplemente para... Bai, soilik labur azaldu nahi dut Euskadiko Alderdi Sozialisten abstentzioa. Hemen bozioan egiten diren baieztapen gehienekin ados gaude eta egia da Miguel Ángel Blancoren baiketa eta erailketak inflexio puntu bat ekarri zuela gizartearen gehiengoaren kontzientzian eta erekiko jarreran. Eta terrorismoaren biktimaren aldeko errekonozimentoari buruz esandakoekin bat gatoz. Baina ez dugu uste bat demokratagoa denik isilune gehiago egiteagatik, horregatik jo dugu abstentziora. Beraz, esan bezala hurrengora pasatzen eta 5. puntuan PP Alderdiko Udal taldeak aurkeztutako mozioa hain zuzen, Getxoko udalaren banderak behar bezala jartzea. Iñaki Gamero. Iñaki Gamero, bai, eskerrik asko alkate jauna. Mozio hau aurkezten dugu Getxoko udalaren banderak behar bezala jartzeko. Urriaren 28ko 39/1981 legean ezarritakoaren arabera, Espainiako banderak beti egon behar du kanpoaldean eta lehentasunezko naiz ohorezko lekuan ikusteko moduan. Bertan adierazi da ere bandera propioa, aintzatesten duen estatutuak dituzten autonomia erkidegoetan ura jarriko dela Espainiako banderarekin batera lurraldeko eraikin publiko zibil guztietan. Espainiako eta gure autonomia erkidegoko banderak batetik bestera dabiltza aspalditik. Une honetan udaleko balkoiaren bazter txiki batean daude ia ikus ezin daitekena. Horregatik guztiagatik Popular Udal taldeak honako erabaki proposamen hau aurkeztu nahi du. Lehenengoa, lehen aipatutako legean eskatutakoa betetzeko xedearekin bandera ofizialak lehentasunezko lekuan eta ikusteko moduan jartzea. Hasiera batean egon ziren bezala, argazkia erantzi dugu. Non ikusten den udaletxeko fatxada nagusiko balkoi jarraituan, eta mozioa udaleko edabideetan jakinaraztea. Esker. Koldo Iturbe. Bai. Bueno, udaletxe honetako banderak aldatu egin dira lekutik, hori nabaria da. Aurretik udaletxe honen goikaldean egon dira, ziurtasun neurria direla eta egin behar ziren lanak kontutan izan da, erabaki egin zan lekuz aldatzea, gaur egun dauden lekuan daudela, aldaketa hori emateko, badakizue beharrezkoak izan diren baimenak eskatu egin direla eta eman baita ere, erekin hau ondare historikoa da eta beraz aldundiaren baimena behar izan da aldaketa hori emoteko eta eman eginda, aldaketa eman da eta leku barrian daude. Gure ustez legea goiti bera bete egiten da eta dauden lekuan legeak exigitzen dituen eta eskatzen dituen betebehar guztiak betetzen ditu eta beraz hor egoteko aukera eta erabakia hartu genuen eta hor daude. Beraz legediarekin bat eta hartutako erabakia guzti zuzena dela uste dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek, Susana Andoio. Buenas tardes a todos y a todas. Arratsaldeon guztioi, eskerrik asko alkate jauna. Iturbek esandakoarekin bat etorriz, guk uste dugu, banderen tamailarekin arazorik egotekotan, gobernuaren ordezkaritzak hori aipatuko lukeela. Bestalde, uste dugu lehentasunezkoa dela bermatzea, bai eraikina eta inguruak behar bezala daudela. Horrela beste istripurik ez egoteko eta bandera horiek arazorik ez eragiteko. Horrez gain, eta bizikidetzaren
kontuan eragin daitezkeen arazoak ikusita, simboloen inguruko gatazka honekin, guk uste dugu simboloek elkartu beharko gintuzkeela eta ez gatazkak sortu. Beraz, aukera hau aprobetxatu nahi dugu, beste bandera bat ekartzeko ona. Gaur, gehi arrotasunaren eguna da. LGTBI eguna da. Eta guri pena handia ematen digu, bandera hau ez dagoelako balkoian besteekin. Eta asko gustatuko litzaidake, hemen gure taldearen aurrean jartzea posible bada. Hori erakustea, orain egin dozuen bezala eta beste gauza badaia hor aurrean jartzea. Nik uste dut horrekin nahiko dela, zuen aldarrikapena egin dozue, eta nik eskatuko nizueke ja batzea eta gordetzea. Mila esker. Muchas gracias. De todas formas, vamos a decir que... Hala ere, esan nahi dugu, gure bozka abstentzioa izango dela. Norbaitek, Nerea Ijarrubia. Bueno, banderak, oial zati bat izatetik urrun, askotan identitate nazionalaren edo beste identitate batzuen erakusgarri dira gehiengoentzat, ez? Simbolo gorenena izaten da sarri, eta zuek jakin badakizu Alderdi Popularrekoek badakizue zein boteretsuak diren bandera horiek. Horraitik behinta berriz ere aldarrikatzen duzue Rojigualdaren ohorezko posizio hori. Zuentzako zoritzarrez herri honen gehiengoak, eta horrela aditzera ematen dugu izan ere ordezkaritza politikoari begiratuta horrela adieraz dezakegulako, ez duela, gehiengoak ez duela bere egiten bandera hori, bai aldarrikatzen den hori. Askok ere gogoz errefusatzen dute. Izan ere, batzuei gertatzen zaigu gure deneian horrela agertzen den arren, asko ez gara espainiarrak sentitzen. Errespetu oso sentitzen direnekiko noski. Baina gauza asko ez bezala, hauz ere sentimendu kontua da, ezta? Legeak Espainiar egin altzaitu, baina hori baino gehiago behar da Espainiar bihurtzeko. Bandera udaletzean jartzea baino askoz gehiago ere behar den bezala. Getzoko herritar guztiak Espainiarrak sentiarazteko. Zuek baina, behin baino gehiagotan adierazi duzuen bezala pleno honetan, tematuta jarraitzen duzue. Konkistadore honenak bezala espainolizazio prozesuan aurrera egiten. Herri hau baina, zorionez edo, ez duzue 500 urte hauetan erabat espainolizatzea lortu, eta ez duzue herri hau asimilatzea lortu. Jarrai dezakezue legeak lagun, zuen obsesio identitario horretan sakontzen. Gu ez gara horren partaide izango. Ez baitugu mozio honen bidez inposatu nahi diguzuen, joko zelaia onartzen. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Santiago Zain. Emango dugu eta galdera bat egingo dugu ere. Zergatik jarri dira albo batean eta ez erdiko partean, esaten banderak, Y luego, en cuanto a las palabras de H. Bildu... EH Bilduk esaten duenarenekin bat etorriz, kezkatuta nago esaten dutelako, getxostar gehienak ez daudela ados bandera honekin, bandera espainolarekin, eta horregatik zentzua ez ikustea mozioari. Beraz, ulertzen dut, zuen logikaren arabera, egoera arriskutsuan daudela minoriak herrialde honetan, oso arriskutsuak dira esaten dituzuen gauzak. Hemen, sentimendu espainola dugunok, nolabait esateko, minoria gara. Horregatik ez dugu merezi errespetua, ez dugu merezi besteek daukaten errespetua. Lehentasunezko tokia izan behar du banderak udaletzean, ez dut ulertzen hori. Norbaitek, Nerea Ijarrubia. Noia erantzun da, ez? Ez dakit nik ulertzen dudana da, edo bintzat horrela dakiguna da, bandera horiek badaudela, bertan. Bai, badaude jarrita. Orduan, ezan duzun diskurtso osoak ez dutzu balio. Bai, niri bintzat ez dit balio. Eta gero, zenolako logikaren pean, nik dakidala Euskal Autonomia Erkidegoan
EH Bildu bigarren indarra da, bai? Eta bere proiektu politikoa bigarren indarra da momentu honetan. Beraz, uste dut, zilegitasun osoa daukagula, kasu honetan, proiektu horren berri ere emateko, hemen, bale? Bozketara pasatzen gara, mozioaren alde, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, abstentzioak, guk getxo, kontra, Jeltzaleak, Sozialistak eta EH Bildu, behaz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. 126. puntuan, hain zuzen ere, PP Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, mendetasuna duten pertsonen eguneko zentroa asteburuan irekitzea. Iñaki Gamero. Eskerrik asko, alkate jauna. Sí, gracias, perdón. Sobre la apertura del centro de día para personas dependientes. Mendekotasuna duten pertsonen eguneko zentroa asteburuan irekitzeari buruz. 2016. urtean, gizarte ekintza sailak jakinarazi zuen mendekotasuna duten pertsonentzako eguneko 3 zentro irekiko zirela asteburuetan esperientzia pilotu gisa. Zerbitzu hori proposatu zenean, gogoan izan zituzten astean zehar beren betebeharrak betetzen gainkargandia duten zaintzaileak, baita haien zaintzapean dauden eta mendekotasuna duten pertsonak ere atsedena behar baitute. Antza denez, emaitzak positiboak izan dira eta harrera ona izan du bai erabiltzaileen, bai familien aldetik. Aurreko guztiari dagokionez, esan beharra dago gizarte ekintza sailak proposatu zuela Bizkaian dauden eguneko zentroak asteburuan irekitzea. Alabaina, errealitatean ez da lakorik egin. Getxon, Bizkaiko Foru Aldundiko eguneko zentroa Ormetzen, Aiboan dago. Jesusen Bihotzaren udalegoitzako beheko solairuan dagoen lokal batean, udalak Lagatakoa. Eguneko zentro horrek lan handia burutzen du mendekotasuna duten adinekoak zaintzen. Horrek, zaindutakoen autonomia pertsonala hobetzea eta muga funtzionala konpentsatzea albidetu ezezik laguntza ematen die ohiko zaintzaileei. Gure ustez, asteburuetan prestazio horiek eskainiz gero, zerbitzua hobetzea lortuko da, eta gainera, zaintzaileek atseden hartu ahalko dute. Horregatik guztiagatik, Popular Udaltaldeak honako erabaki proposamen hau aurkeztu nahi du. Lehenengoa, Getxoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte ekintza sailari eskatzea, Jesusen Bihotzaren udalegoitzan kokatutako eguneko zentroa asteburuetan irekitzeko, mendekotasuna duten adinekoak, zaintzen dituzten langilei atseden hartzeko aukera emateko. Bigarrena, mozioa udaleko edabideetan jakinaraztea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste norbaitek. Kode Iturbe. Bueno, zuk aipatu duzu moduan, Bizkaiko Foru Aldundiak honetak bere plana dauka, bere plangintza dauka. Ondo esan duzun bezala, proiektu piloto bat izan da, martxan jarri egin dana, 3 udalerrietan okerrezpan nabil. Beraz, ibilbidea hasita dago, eta esperientzia hori, nik uste dut Aldundiak egin behar dagoen orain da, baloratu, eta horrengo pausuak eman. Eta, markatutako lehentasunen aurrean, lehenetziko du, horrengo pausua zein izango dan. Ez gaude, erabat zuek horrepatzen duzuen neurri horren aurka, ondo ulertzen dugu, aipatzen den hurbilen ganako laguntasuna hori, baina Bizkaiko Foru Aldundiak irizpideari jarraitu behar zaio, eta gauzak behar diren moduan bideratu. Hausnarketa hori itxaron, emaitzak eta ondorioak jakin, ezagutu, eta hartu behar diren erabakiak Aldundiak hartu, eta guk eurekin batera aurrera egin. Ni bai eskatuko nizueke, holakoetan beste kasu askotan bezala, dagokion foroan adiraztea horrelako eskakizunak, hau zuzenean dagokiolako batzar nagusiei, naiz eta Getxorekin eta Getxoko biztanleekin zerikusia izan, baina dagokion foroa, erabakia, batzar nagusiei edo Aldundiari berari dagokiolako. Eskerrik asko. Esker, beste norbaitek. Susana Andoio. Gracias. Eskerrik asko. Guk neurriaren alde egiten dugu, eta uste dugu, etorkizunera begira ikusten dena, dela adinekoak etxean egon alizatea alden denbora guztia.
Ikuste dugu, enguneko zentroetan ematen den zerbitzuak laguntza handia ematen diela familiei, eguneroko eginkizunak egiteko eta mendekotasun hori arintzeko. Neurriaren alde gaude esan dudan bezala. Eta horrez gain, gogorarazi nahiko genuke, Getxon, Eustaten datuen arabera, Getxoko 122 baino gehiago, 75 urte baino gehiago dituzte. Gainerako taldei esan nahi diegu, askotan esaten digutela ez daukagula proposamenik, ideiarik, gure alderdi politikoaren oso garrantzitsua izango litzatekeela, Getxon ez eguneko zentro bat egotea bakarrik Aiboan, urrun dagoen leku batean, baizik eta gustatuko litzaigukeela udalaren politika eta aldundiaren politika izatea, eguneko zentro horiek auzoetatik hurbilago egotea. Izan ere, horrela, zahartzaroan ematen dituzten urratsak errezago eta hurbilago emango dituzte. Beraz, alde bozkatuko dugu. Bosketara pasatzen gara orduan. Bai, Iñaki Gamero. Perdón, señor alcalde. Barkatu, alkate jauna, oso labur hitz egingo dut, baina Koldo, erantzun nahi dut. Bai, gizartekintzako sailaren eskumena da, baina gogorarazi behar dugu udalak laga duela lokal hori, beraz, zerbait eskatu ahal diogu kontraprestazio bezala. Proposamen hau egin dugu, eztabaida sortzeko asmorik gabe. Beste zuzkidura batzuk eskatu ditugunean, zuzkidura publikoak, adibidez, topagunea, Getxorentzat eskatzen dugu hori egotea hemen. Orain dela urte batzuk, ospitale bat jarri nahi zen Uribekostan, eta guk eskatu genuen Getxon egiteko, eta azkenean Urduli zen eginda. Guk uste dugu, eguneko zentroa asteburuetan irekitza garrantzitsua dela Getxorentzat, eta horregatik eskatu dugu naiz eta eskumen zuzena Bizkaiko Foru Aldundiaren gizarte ekintzarena izan. Eskerrik asko. Beste norbaitek. Bozketara pasatzen gara beraz, mozioaren alde. Guk Getxo, Alderdi Popularra, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, EH Bildu eta Ciudadanos, beraz, onetsita geratzen da, mozioa eta hurrengora pasatzen gara. Barkatu. Bai, Nerea Ijarrubia. Bakarrik azaltzea, boska abstenitu egin gara. Ondo orokorrean ondo iruditzen zaigu proposamena, uste dugu zerbitzu horrekin Getxoko herritarren behar izanei erantzun ahalko litzaiekela, baina garrantzitsua iruditzen zaigu zerbitzua daukan edapen gaitasuna aztertzea, zenolako beharrak dauden aztertzea, eta hausnarketa baten bitartez eman beharreko urratsak ematea. Eta hori besterik gabe, uste dugu aurre pausu bat beharrezkoa dela ere, zerbitzu horrek behar dauen beharra aztertzeko, eta holan behar hori baldin badago, martxan jartzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Beste norbaitek, edo bestela hurrengo puntura pasatuko inateke. 127. puntuan, hain zuzen guk, udal taldeak osoko mozioa, DSB-ren erreforma. Bai, Paola Mieba. Bai, eskerrik asko. El Grupo Municipal Guk Getxo. Guk udal taldeak aurkeztutako mozioa DSB-aren erreformaren inguruan. Joan den 2017ko ekainaren batean, komunikabideetan egindako elkarrizketan, enpleguko eta gizarte politiketako sailburuak, Beatriz Artolazabal Andreak, hau esan zuen hitzez hitz, 650 euro nahikoa da pertsona batek bizimodu duina izan desan. Gaur egungo errealitateari erreparatuz gero, 2016 urtean erosketa saskiaren batez besteko prezioa 220 euro zen, eta etxe bizitza baten olakairuaren batez besteko prezioa berriz 871 euro. Beraz, 650 euro ez da nahikoa oinarrizko premiak asetzeko. Eta hori deritzote gizarte inklusioan diharduten gure lurraldeko kolektibo eta erakunde gehienek. Era berean, uste dugu txirotutako langileen fenomenoa gero eta zabalagoa dela gure lurraldean. Gauzak horrela, errealitate aldakorrari egin behar diogu aurre eta gizarte babesaren mekanismoak errealitate berrietara egokitu. Halaber, desparekotasun sozialaren, pobreziaren, naiz gizarte maila zabaletan dagoen
ongizate faltaren aurkako borrokaren oinarri diren tresnak gotortu beharra dago. Hori guztia dela eta, honako erabaki proposamen hau helarazi nahi diogu Getxoko Udalaren osoko bilkurari. Bat, Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatu nahi dio ezesta desan enpleguko eta gizarte politiketako sailburu den Beatriz Artolazabal Andreak egindako adierazpena, pertsona batek bizimodu duina izateko 650 euro nahikoa denari buruzkoa. Bi, Getxoko alkateak eskakizun hauek egin nahi dizkio Eusko Jaurlaritzari, diru sarrerak bermatzeko errentaren erreforma prozesua berriz bidera dezala kudeaketa hobe baterantz, eta berma dezala batetik, bai pobrezia, bai desparekotasun soziala desagerrarazteko tresna baliagarria dela eta bestetik ura behar duen edozein pertsona edo familia ez dela baztertuko baldintzak gogortu izanagatik. Hiru, Getxoko Udalak Eusko Jaurlaritzari eskatu nahi dio diru sarrerak bermatzeko errenta gotortzeko herritarren eskubide subjektiboa dein heinean. Honen inguruan beste pleno batzuetan ere hitz egin dugu, batez ere zerikusia daukalako abenduan 15 Eusko Legebiltzarrean onartutako legezbesteko proposamen baten inguruan. Legezbesteko proposamen hori hemen ordezkatutago den alderdi guztiek onartu genuen, alderdi popularra izan ezik, eta beraz nik uste dute egokia litzatekela proposamen bateratu bat egitea. Dakizuenez, proposamen horren inguruan, epe bat ematzen zitzaion, Jaurlaritzari, hain zuzen ere, enplegu gizarte politika gazteria batzorde sailburuari edo sailari 5 hilabeteko epean txosten juridiko bat aurkezteko horren inguruan, ebaluazio bat eta txosten bat. Txosten hori aurkeztu egin da maiatzaren 10ean, aurkeztu egin du enplegu eta gizarte politikako sailburu Andreak, Legebiltzarrean bertan, eta horren hasten da alderdi politikoen gure txanda honetan bertan Legebiltzarrean, adosteko zein izango dan prestazio sozialen aurrean izango dugun etorkizunarako irudia edo panorama hori. Horregaitik eta hori bidean eta martzan dalako, guk aurkeztu nahi dizuegu zeharkako zuzenketa bat, bai zuei eta bai gero 132. puntuan EH Bilduk aurkezten duen beste mozioari baita ere, gai berdinari buruz dalako, eta guk txanda honetan aurkeztuko genizueke zuei, esan nahi dute usteko ortestua, eta defentza baita ere puntu honetan ingo genuke mozio biei. Orduan, banatu egingo dizuete zeharkako zuzenketa, honek egingo luke ordezkatu zuek aurkezten duzuen zer hori, alde ejekutibo hori, eta lehen azaldu dudan hildotik zeharkako zuzenketa honek edo zuzenketa honek horrela dio. Udal osoko bilkura honek Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio 95/2016 legezbesteko proposamenean ezarritakoa bete dezala eta urrats berriak eman ditzala gizarte laguntzak arautzen dituen araudiaren aldarazpena burutzeko. Adostasun zabala izango duen itun soziala bilatuz Euskal Gizarte babeserako sistemaren finantzeketa finkatzeko eta bere iraunkortasuna eta jasangarritasuna bermatzeko. Eskerrik asko. Beraz, guk talde politikari dagokio zeharkako proposamen hori onartzala ez, euren eskuta baitago. Aun estando completamente de acuerdo con el texto... Testuarekin guztiz ados gaude, baina ez da guk eskatzen genuena. Izan ere, gure mozioaren kontua oso zehatza da, adierazpen zehatz batzuen ingurukoa zelako. Beraz, ezin dugu onartu. Geratzen da, orkestua izan da moduan, bai, Ibon Rodríguez, zure daitza? Bai, beste zeharkako badaukagu guk orkesteko.
irakurriko du, gu taldeak aurkeztutako diru-sarreran bermatzeko errentaren erreformari buruzko mozioari zeharkakoa puntu hau gehitzeko eskatzen diegu. Udal honek Eusko Legebiltzarrari eskatzen dio diru-sarrera bermatzeko errentaren lege, diru-sarrera bermatzeko errenta prestazioaren eztabaida giza eskubideen bermean kokatzea eta ez kontrol eta ustezko iruzurraren inguruan. Berriz ere guk taldeari dagokio onartzeala ez? Sí, Hola, lo aceptamos. Onartuta geratzen da, behaz, azkenengo puntu bezala sartuko lehatzateke gehitzeko puntu hori. Jarraitzen dugu eztabaidarekin. Beste norbaitek. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Bueno, parece que no se va a querer. Ematen du ez dugula eztabaidatu nahi. Ez da udalaren esparruko gai bat, baina koldori esan nahi nion, ados gaudela, testuarekin eta ados gaudela diru-sarrerak bermatzeko errentaren kudeaketarekin, baina sailburuak esandako esaldi hori ez zaigu bat ere egokia iruditzen izan ere, egiaztatua ahal izan dugu, getxo, udalerririk garestiena dela erosketa egitean eta esaten da erosketa saskia 4.000 euro baino gehiago kosta ditzakeela urtean eta Euskadiko batez bestekoaren gainetik dago hori. Gainera, berri batean esaten da getxok berriz ere hartzen du erosketa garestienaren tituloa. Horrez gain ikusi ahal izan dugu, horrez gain ekainaren 21 albiste bat atera dela eta esaten dela Getxo dela, 6. hiria non bizikalitatea altuena den. Etxen batez besteko errenta altuena den. Beraz, imagina dezakegu nolakoa izan daiteken pertsona baten bizitza 600 eurorekin. Izan ere, askotan gogorarazi digute, Getxo dela, auzorik garestienak dituen udalerri bat, eta horiek dira Neguri eta Lasarenaz. Askotan entzun dugu metro karratua garestienetarikoa dela hemen Negurin eta Lasaren areetan. Horregatik uste dugu proposamena, gobernu taldearen proposamena urrunago zegoela. Eta 600 euro ez dira nahikoa, eta ez dira zenbateko nahikoa eta duina, ez dutelako balio alokairua ordaintzeko, erosketa saskia ordaintzeko eta gainerako gastuak ordaintzeko. Hori da esan nahi genuena. Proposamenaren aurka bozkatzen duena da, normala iruditzen zaiolako eta nahikoa iruditzen zaiolako 600 eurorekin bizitzea. Pentsa dezakegu nola bizi ginatekeen gu, zenbateko horrekin gastuak ordaintzeko eta ez lujuak ordaintzeko. Bai, Txeforanda. Una cosita, Koldo. Zerbait esan nahi dut, Koldok ondo azaldu du. Azaldu duzunarekin ados gaude. 650 eurorekin bizitzea esfortzu handiak egin behar dira, baina ez bakarrik Getxon, leku askotan. Beste leku batzuetan eta autonomia erkidegoetan bizi diren eta gobernatzen duten alderdiek horren alde bozkatzen dute. Nik mozioaren aurka bozkatuko dut, eta ez pentsatzen dudalako hemen Irunen, Donostian edo Albaceten 650 euroekin bizi aldela. Izan ere, lehenik eta behin, hori legebiltzarrean eztabaidatzen ari da, eta lantalde bat sortu da legebiltzarraren batzorde batean. Eta ez da gure eskumena, baina guretzat interesgarria da. Ez dut esango hemen ez dela eztabaidatuko. Interesgarria delako, baina lantalde hori lanean hasi berri da. Bertan aztertuko dute, eta legebiltzarrean denok eman dugu gure bozka. Aurka bozkatuko dut, baina ez da bizitza duina izan aldela pentsatzen dudalako 650 eurorekin gastu guztiak ordainduta daudenean. Baina ezin dut alde bozkatuko sailburuaren hitzak kritikatzen direlako. Nik kritikatu alditu, baina ezin dut desautorizatu. Gobernu ituna daukagu, gobernu hitzarmena daukagu, eta horrek lotzen gaitu.
kudeaketan konpromisoa daukagu, lankidetza konpromisoa daukagu, eta gauza bat da desautorizatzea, eta beste bat da zalantzan jartzea sailburuak egiten duena eta esaten duena. Ados nago, ez dela posiblea 650 eurorekin ondo bizitzea, edo behar beste izatea, eta zurekin ados nago, ezin dugu bizitza duina izan horrekin. Txefolandakoaina esan duen bezala, parlamentuan eztabaida hasi besterik ez du egin, baina onartu behar dugu hasiera ez dela bat ere ona izan. Batetik sailburuak esandakoarekin eta bestetik sailburua planteatu dituen hainbat erreformarekin. Adibidez, etxe bizitzari dagozkionak edo unidades de convivencia delakorren zenbatekoek osatu eta nola osatu behar dituztenen inguruan. Egoera txarrean daudenen bizimodu hobetzera dator, gure ustez, diru sarrera bermatzeko errentaren helburua, eta udalak eta herritarrak hurbien dituzten erakundeak izan da, udal honi eta udal osoko bilkura honi ardura zaio ere, gure ustez, horren inguruan eztabaidatzea. Eta helburu horrekin batera ezin ditugu ahaztu, gizarte injustu honetan ere, ematen diren desberdintasunak arintzeko helburu duela errenta RGI delakoa. Eta nolabeteko justizia bilatzeko lagungarria den oinarrizko tresna dela gure iritziz. Eta uste dugu tresna hau arriskuan dalagoela nolabait. Urteak dira, diru sarrerak bermatzeko errentaren kontra, Alderdi Popularra kanpaina xenofobo eta rasista bat abian jarri zuela, eta zoritxarrez, kanpaina horrek eragina izan du eta eragina izaten ari da. Onartezina dira esan bezala Eusko Jaurlaritzaren sailburuak bota zituen hitzak, eta onartezinak esan bezala plazaratu zituen erreformaren hainbat puntu. Zoritxarrez pentsatzen dugu nolabait Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSren gobernuak men egin diola PPren estrategia xenofoboari. Atzo bertan, ez duela hilabete asko, atzo bertan entzun genuen Alfonso Alonso, Alderdi Popularreko presidentea Euskadin, gezurretan berriro honen inguruan, kanpaina xenofoboa berriro indartzen, beraiei interesatzen zaienean. Ustezko andra batek kontatu omen ziola, esan zigun, Madriletik hile hasieran jendea RGI delakoa kobratzera datorrela autobusez. Eta iruzurra handia esaten zuela, Alfonso Alonso, iruzurra oso handia zela esaten zuela, eta gogoratu inberda Jaurlaritzak esan duela RGI-an iruzurra 0,3 ez dala heltzen. Hori bada oso handia ikus dezagun. Kontua zer da, gezurretan ari dela berfinean, kanpaina xenofobo hori indartzen, azken aldi honetan askotan aipatzen da egiondo deritzon horri helduta, eta rasismoari bide emanez beraien interesetarako. Eta esan bezala, uste dugu, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSren gobernuak men egin diola kanpaina horri. Ez dakigu, konbentzimenduz, ala beldurrak eraginda, baina gu komentatuko genieke bai Alfonso Alonsori, bai PPko edozein kideri kanpaina babesten duenari, benetako iruzurra ikusi nahi baldin badela, joan dadila aireportura bertatik ateatzen bai dira Panamara eta Suitzara doazen abioiak. Guzti horren kontra tinko azaldu behar dugu, batez be xenofobia eta olako tresnak baztertu nahi dituztenen kontra, eta gure ustez udala bere tinko azaldu behar da horren kontra. Horregaitik guri dagokigu hori defendatzea ere. RGI delako gizarte desberdintasunaren kontra borrotzkatzeko oinarrizko tresna, eta indartu egin behar dugu, eta ez murriztu. Defendatu eta ez erasotu. Eta kudeaketan hobetu, noski hobetu inbar dela kudeaketan, baina ezin ditugu baldintza gogortu eta kudeaketa arazoak, Jaurlaritzak dituen kudeaketa arazoak, RGI-a jasotzen dutenen lepora bota. Eta hain konbentzituta baldin badago bai kontseilaria, bai PPkoek jendeak iruzurra egiten duela RGI-a kobratzeko, gonbita egiten diegu RGI-a kobratzera. Ea horrekin oso ondo bizi daiten. Eskerrik asko. Zuri, beste norbaitek, bai. Eskerrik asko. Teresa Eskalante, zure da hitza. Vale, Nire txanda erabili nahiko nuke, zenbait kontu nabarmentzeko.
guk getxo hori dagokionez, ez dugu mozioa ulertzen eta gogorarazi nahiko nuke non gauden. Eta nora bideratu nahi ditugun gure esfortzuak frutuak jaso nahi baditugu. Eta ez sailburuaren hitzak desautorizatzen. Izan ere, esfortzuak jarri behar ditugu, benetan fruituak emango ditugun horretan. Eta gobernu zinegotziak esan duen bezala, esan nahi dugu, legebiltzarrean egindako zeharkako zuzenketarekin bat etorriz, alderdi popularraren abstentzioarekin onartutako, hau batez onartutako proposamen hori ikus daitekeela eta bertan diagnostiko bat dagoela. Batzorde tekniko batek egindako azterlana jasotzen du eta bertan aztertzen da sistema eta inguruko ereduak. Azterketa horretatik abiatuz, zenbait proposamen egin dira eta bideratu nahi ditugu eta behar ditugu adostasuna lortuz. Hala, ez da osoko bilkura honen helburua horiek aztertzea, baina esan behar dugu 3 norabideetan bideratuta daudela. Bat, eredua hobetzea, diru sarrerak bermatzeko errenta, seme-alabak dituzten familientzat bideratzea edo asilo eskatzaileei ematea. Horrez gain, baliabideak optimizatu behar ditugu eta enplegurako pizgarriak eman nahi ditugu eta lanetekinen laguntzak diru sarrerak bermatzeko errenta eskatzen dutenentzat. Horrez gain, ez dugu ahaztu behar, babes sozialeko sistema honek neurriak jartzen dituela iruzurraren aurka egiteko. Horrela, lan prekarizazioarekin bukatu nahi da eta etxe bizitzarako eskubide soziala bermatu. Esan da, hurbil gaudela PP-arekiko, baina ez, guk EH Bildurekin eta gukekin sinatutako akordiora jotzen dugu. Izan ere aurreko legegintzaldian denok adostu genuen alderdi popularrak izan ezik, hitzaldi baztertzaile hori, alderdi popularraren hitzaldi baztertzaile hori ukatzeko. Hortaz, hasierako proposamenari dagokionez, ezin diozue Getxoko udalari eskatu sailburuaren hitza horiek desautorizatzeko. Izan ere, egin behar duzuena da, beste taldeekin lan egin prozesua irekia delako eta aldatu aldelako. Beraz, txefok esan duen bezala, abstenituko gara, uste dugulako lekuz kanpo dagoela. Mila esker, beste norbaitek. Santiago Sainz. Entrando un poco a lo que... Bai, mozioaren edukiari helduz, gogoratu nahi dut baita ere Txefolanda sozialistaren parte hartzea. Ez gaude hemen inori erreprobaziorik adierazteko. Baina badirudi EAJ-ko sailburuak badirudi ez dakiela oso ondo nola dagoen bizimodua gaur egun. Baina esan beharra dago DSB-a legez blindatuta dagoela eta eskubide horiek pertsonei dagozkiola, ez gizarteari. EH Bilduren mozioarekin testua aldatu egiten da, baina hala ere guk abstentziora joko dugu. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna. Hasteko galdetu nahi nioke Paulari, guk Getxo taldekoari, zuk egiten duzunean proposamen bat, zentzu handirik ez duena, ez delako foru egokian egiten, eta badakizu ez dela aterako, zergatik egiten duzu? Hau da, ona etortzea, osoko bilkura honetara, publikoki eskatzera, Getxoko udalak Eusko Jaurlaritzari eskadizaiogun sailburu batek esandakoaren kontra atera dadin, jakinik hori ez dela gertatuko, jakinik hau ez dela horretarako foroa, ez daukala zentzurik. Orduan, zertarako egin? Erantzuna, argi dago, hauteskunde estrategian hasita dagoela. Eta lehen zeukan hori hartu, hau da populismoa, eta ekarri eta erabiltzen hasi behar du. Zertarako bere jendearen artean saltzeko. Hilean 650 euroko hori jasanezina dena, guri areetan metrokarratu oso garesti dagoela, hemen bizitzea ia zinezkoa dela, gutxi asko hori esan du.
getxoko kideak. Nik esango nioke, hainbeste arazo balin baditu, eta nahi balin badu DSB-a pobrezia eta gizarte ezberdintasunen aurka jotzeko eta baldintzak gogortzen baldin badira, hitz egin dezala bere lagunekin, bere taldekideekin, Elkarrekin Podemos, Podemos Getxo eta Gasteizkoak lagunak bai dira. Eta esan diezaiola, eraman dezala ara, eta hasi daitezela borroka hori egiten han, Euskadi mailan hori egin behar baizenuke. Ze hemen Getxon guk ezin dugu horri buruz ezer txore esan. Ze hori Gasteizen esan behar da. Ze ona etortzea, 650 euroko esaldiari buruz, uste dut ezer gutxi esaten duela zuk benetan nahi duzuen horretaz, populismo hutsa ez bada. Zuek badakizue ondo ze iritzi daukan Alderdi Popularrak DSB-ari buruz, askotan esan izan dugu, eta talde honek oso argi dauka. Ibon, uste dut ez garela xenofobiaz ari, eta, bueno, Podemos Getxoren proposamen bada, guk Getxorena, eta behar bada zuzenean beraiekin hitz egin dezakezu ez. Zenuten zertan Alderdi Popularra aipatu. Ze egia da, iruzurrak badaudela, baina ez gara eztabaida horretan sartuko orain sartuko gara mozioaz hitz egitara. Eta mozio honek ez dauka zentzu handirik hemen Getxon, ez bada, txalo egin diezaioten, eta sal dezaten gizarte desberdintasunen kontra borroka egiten duen jendetzat agertu. Guk kontrako bozka emango dugu. Eskerrik asko. Ibon Rodríguez. Bai, bakarrik Miguel Ibabe jaunari eskertzea aholkua, baina guk defentsa egiten dugunean, guk erabakiten dugu zeini egiten diogun aipamen eta zeini ez. Eta ezin ukatu erregeiraren kontra PP hasi zela eta gure ustez PSOE eta PSE barkatu eta Eusko Alderdi Jeltzaleko gobernuak aurkeztu dituen hainbat neurri eta egin dituen adierazpen horiekin men egiten diola PPek abian jarritako kanpaina xenofobo eta arrazistari. Ez bazego gustatzen, sentitzen dugu, agian galdetu beharko du beste nunbaiten, zergaitik egiten dian kanpainak termino horietan. Eskerrik asko. Paula Miba. Bai, eskerrik asko. Oso labur izango naiz. Guk badakigu oso ondo Getxon gaudela, kostu daukan gauza bakoitzak, eta horregatik ekarri dugu ona, bereziki garestia delako. Hau, proposamen bada, ez da populista, aldeko bozka, kontrakoa edo abstentzio eman dezakezue, zuen proposamenekin bezala. Zuek ere antzeko gauzak ekartzen dituzue, eta inor ez da jartzen jartzen zareten bezala. Eskubide osoa daukazue proposamenak ekartzeko eta guk ere bai, zuek ere eguneko zentroaren gaia ekarri duzue ona, jakinik aldundiaren kontua dela. Gero bestetan esaten duzue Getxoko kontu ez bakarrik hitz egin behar dela, baina beste batzuetan ez da ezer gertatzen, kontra esanak existitzen dira, baina horretarako eztabaidatu egiten dira eta bozkatu. Getxo garestia da oso, bai, bizitzea ezinezkoa da? Ez, baldintzen arabera, begibistakoa da. Lehen esan dudan bezala, hemen gauden pertsonak soldata hori izango bagenu, RGI hori hemendik joan egin beharko genuke, parez ezinek aguantatzen du 650 eurorekin etxe bizitza bakarrik ordaintzea kosta egingo leitzaiguke. Eta gero janaria eta bar. Eta bai, horretaz hitz egin behar da Getxon ere behar bada, beste udalerri batzuetan ez hainbeste ez direlako hain garestiak izango, eta agian hobeto bizi daiteke. Baina uste dugu hemen gaia bereziki importantea dela, ze hainbat urtetan albisteak atera izan dira gai horren gainean, eta oso deigarria iruditzen zaigu Euskadin diru horrekin bizi daitekela esatea gure udalerrian, oraindik ez zinezkoagoa denean, eta beraz, erabat zilegitzat jotzen dugu, hau hemen esatea, eta ez dela Elkarrekin Podemos dagoeneko ari da legebiltzarrean eta beste foroetan lan horretan. Mila esker. Miguel Ibabe. Gracias, señor alcalde. Mila esker, alkate jauna, nik guk Getxoko zinegotziari animatuko nuke DSB-aren helburuak zein diren irakurtzera. Irakur ditzala ondo, ulertu ditzala, eta,
€650 euroko kontu hori izatea berriz ere populista da. Irakur dezala eta ikus dezala zenbat jende ari den aspalditik diru asko kobratzen DSB-aren bitartez eta ez ditunak betetzen helburuak. Bosketara batzen gara beraz, mozioaren alde, guk Getxo, EH Bildu, abstentzioak, Ciudadanos eta kontra, jeltzaleak, sozialistak eta alderdi popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozio eta hurrengora pasatzen gara, 128. puntuan guk udaltaldeak aurkeztuko mozioa, etxeko hondakinak bereizteko politika udalerriko kaleetara eta hondartzeetara zabaltzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko alkate jauna. Guk taldeko kideok kezkaturik gaude, izan ere ekonomia zirkularraren aldeko adierazpenekin zein etxeko hondakinen gaikako bilketa kanpainekin batera, mezu horren kontrako dioten jarduketa gurutzen dira, eta horrek herritarrak nahasten ditu eta birtziklapenari dagokionez ezarritako helburuak lortzeko arriskua kolokan jartzen du. Udalerriko hondartzak asko erabiltzeko aldia hasi denez, lau edukiontzien horia, urdina, berdia eta marroia multzoak jarri dira horietan. Edukiontzi hori eta urdinetan enbasesontziak dioen errotulua dago, berde eta marroietan dagoenak ordea basura sakarrontziak. Jarduketa hori herritarrak hondakinen inguruan kontzientziatzearen aurkakoa da, eta birtziklapena erraztuko duen bereizketa oztopatzen du zio hauek direla eta. Ez dago beira eta papera kartoia bereizketa egokia egiteko edukiontzi horik, ontziak edukiontzi horira eta urdinera botatzea bultzatzen da, paperari kartoiari lotutako kolorekoa, eta gainerakoa edukiontzi marroira hondakin organiko irutakoan, naiz berdera, beirako erreserbatutakoan botatzea nahi da. Gainerakoak botatzeko edukiontzian zaborra izena jarri diote. Bestalde, bide publikoetan kokatutako edukiontziak, paperontziak deritzegunak, dena batean direlakoen erabilerakoak, etxeko hondakinen bereizketaren mezua ezin dartu ez ezik argi eta garbi egiten diote kontra. Kontraesanezko mezu bikoitzori puntagaleako aparko lekutik ikus daiteke. Gune berean, etxeko lau hondakinen multzoa eta lau paperontzi dena batean daude sakabanaturik. Gure ustez, bide publikoko paperiontzi dagokionez honako egin beharko litzateke. Lauko taldetan bildu, zentzuzkoa denean eta bakoitza kolore batekin identifikatu horrekin egin nahi den bereizketarekin bat, datorren kolorearekin, edo ontziak papera kartoia, beira eta gainerakoak bereizteko tamaina onargarriko lau atal dituzten ontziengatik aldatu geltoki eta aeroportu handietan dauden bezalakoengatik. Hori guztia dela eta honako erabaki proposamena helarazi nahi dugu. Lehenengoa, udalerriko hondartzetan lau edukientzien multzoa jartzea, ontziak, papera kartoia, beira eta gainerakoa bereiztea albidatuko dute eta etxeko hondakinen edukioentzietarako ezarritako koloreak errespetatuko dituzte. 2. Udalerriko bide publikoetan egokien diretokietan hauexek jartzea erabaki da, lau edukientzien multzoak edo tamaina egokia duten ontziak. Lau atalekoak izango dira ontziak, papera kartoia, beira eta gainerakoak bereizia izateko eta etxeko hondakinen edukientzietarako ezarritako koloreak errespetatuko dituzte. 3. Alkatetzak erabaki hau bete izanaren berri emango du. Foranda. Lo único, en un minuto y medio de contexto, es que son preguntas. Minutu eta erdin erantzungo dut, bat niri zuzendua eta bestea Josebari. Egin daiteke, ez da? Ezten izeneat, hiru txanda dituzu, eta zu jeltzaren izenean aritzen bazara, beste hiru. Talde gobernua izan da, baina, berdin da. Hori, el tema de las playas, efectivamente. Birtziklatzearen proposamena, bai, proposamen konstruktiboa da eta eskertzen da. Iaz, erabaki tekniko batengatik eta maitzik etzenez lortzen hondartzako hondakinen bereizketan, erabaki zen bi hondakin mota bereiztea, enbasesontziak eta basura zaborrak. Beraz, bi bakarri bereizten ziren. Eta errealitateak zer erakutsi du? Hondartzera joaten direnak ez dituztela birtziklapen praktikak egiten, naiz beste leku batzuetan egin. Hala, egiaztatu da hondartzako edukiontzietan, hondakinak ez dira egoki botatzen bakoitzara. Hori bai, poltsak oso ondo itxita daude.
Orduan, pentsatzen hasita, logikoa da pentsatzea, hondartzako eguna bukatzean, oso txukun jasotzen dituztela hondakinak, baina ez dituztela behar bezala kudeatzen, nahastu egiten dituztela poltsa barruan, bokata, lata eta bar, eta antxe botatzen dute. Eta telefonoz, elkarrizketa bat izan genuen telefonoz, eta aurkeztutako mozioarekin eta mozioan esaten denarekin koherentzia mantendu nahian, batez ere azken urteotan udala egiten ari den lanarekin koherentziaz, jatorriz egiten balin badugu gaikako bilketa, erabaki dugu, uste dut, ostiraletik aurrera abian egongo dela hondartzetan, hondartza guztietan, aretatik hasi eta La Salvajeraino, mozioan eskatzen dena hondartzetan 4 edukiontzi jartzea bakoitzak hondakin mota bat bereizteko, papera, beira eta errefusa oso ondo identifikatuta ohikoak diren koloreekin. 4 edukiontzi horiek. Uste dut oso ondo identifikatuta daudela eta gainera pegatina bat jarri zaio tapari, koloreak oraindik argiago jartzeko, eta uste dut dagoeneko hondartza guztietan jarrita. Eta orain behar bada Josebak besteari erantzuko dio. Bueno, en esta materia... Gai honetan, udalerri honetan zorte handia dugu, badugu lantalde bat hiri hondakinak kudeatzeko, eta zuek ere parte zarete, eta legegintzaldi honetan uste dut 8 bilera egin ditugula. Eta bilera hoietan zerbitzuen garapena, lortutako emaitzak analizatzen ditugu, eta hobekuntza planak balioztatzen ditugu, normalean aurkezten diren plan horiek. Eta lortu beharreko jatorrizko gaikako bilketa egitea 150%, hori dago helburua ezarrita 2020-erako. Uste dut, Euskadi eta maiatzaren 18ko bileran aurkeztu zenaren ildotik, nik 21 neurri edo kanpaina errepasatu ditut. Eta nire ustez logikoa izango litzateke neurri horiek lantalde horretara aurkeztea. Lantalde horretako teknikariek baloratuko bai dute esfortzua emaitzen erlazioan. Zer dagoen pentsatuta datorren urterako organikoari buruz, lurperatzeko egitasmoak, arraindegiak eta eskola eta hainbat lekutan egin beharreko kanpaina berezituak, adibidez supermerkatuetan, hainbat eta hainbat neurri daude, eta nik zuen iradokizunari helduta eta hurrengo lan saiora eramango dugu, talde politiko guztiek egin dezagun esfortzu hori, ideia guzti horiek lan talde horretara bideratzeko alegina. Zegona ekartzeak ez du hainbesteko zentzurik, ezta? Eta zuek diozuen 4 frakzioko edukiontziak, zaukagarrontziak ez dira existitzen, ez dugu aurkitu. Beraz ez da inerrexia kontua. Beraz, analisi sakon bat egin behar da, eta gero erabaki behar da lehentasuna ote dan datorren urtera begira, edo aurtengo urtera begira, edo noiz egin. Horregatik hobeto da lantalde horretara egitea. Horregatik abstentziora joko dugu. Maite Arraitza. Arratsaldeon, noski gure bozka baiezkoa izango da, ez? Hasteko, esan asko pozten gaituela udalerriko beste udal talde batek, gaikako bilketaren kudeak eta aurreratuago baten alde proposamenak egitea, ez? Ea gehiagoren artean, zero zabor filosofia sustatu eta apurka-apurka herrian aurrera pausoak ematen ditugun. Hala ere, bai esan beharra daukagu, gure ustez mozioa berandu datorrela, ez? Erabaki proposameneko lehen puntua gaur ekainaren 28an aurkezteak ez dauka zentzu handirik. Hondartzen zerbitzua da hilabete hasi zenean eta orain dela astebete udan sartu garenean. Azken finean, gure ustez mozioetan aurkezten ditugun proposamenak egingarri izatean nahi izan ez gero eta diskurso populista huts batean geratu ez daitezen nahi baldin badugu, horrelako proposamenak
lehenago aurkeztu behar dira, ez? Kasu honetan, pirila edo maiatzean izan beharko zuen. Bestalde, olako eskaerei bai uste dugu ere udaleko hondakin foroan landu eta konponbide eman beharko geniela. Eta, azkenik gogora ekarri mozio honetan egiten den eskaera jada guk orain dela 2 urte uste dut foroa etzegoenean udal batzara ekarri genuela eta bai paietan eta baita Getxo Kirolaken hondakinak gaika berizteko edukiontziak ezartzea lortu genuela. Hala ere gure bozka baiezkoa izango da. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko. Por dar respuesta. Bai, Maiteri eskerrak ematea. Lehenik, behar bada berandu da, baina ikusi dugu behin eta berriz gertatzen zela, jarrepen bat egin diogu aldaketarik gertatzen zen, maiatzan ez zigun denborarik eman, eta, ondartzen denboraldia hasi da, eta forora eramango genuen lehenago ikusi izan bagenu, Joseba. Baina ez du ondo ulertzen zergaitik esaten zegun forora eraman behar dela, uda pasatu ostera arte ez bada bilduko forori, ze orduan askoz beranduago izango litzateke, datorren urterako izango litzateke. Eta beste aldetik gainera txefok esaten dit, dagoeneko erabakia hartuta dagoela, beraz ez dut ulertzen oso ondo. Erabakia hartuta dago, badaude edukiontziak edo ez. Esaten badin badigute, edukiontzi horrelakoak ez daudela, nik argazkiak ekarri ditut, bai badaude 4koak, baina kolore diferentetakoak dira. Baina gertatzen dena da leku batzuetan desberdinak direla. Batzuetan izenak bat datoz, besteetan ez. Orduan, batzuetan ikusten ditugu, beste batzuetan ez. Horrek nahasten ari gaitu. Hor, kontua da koloreak eta izenak, ez datozela beti bat. Segun noiz joaten garan eta nora gauza desberdinak ikusten ditugu. Batzuetan 2 kolore daude, bestean 4, izenak aldatu egiten dira batetik bestera. Beraz, sailkapena ez da bat bera. Gainera, errefusa jartzen denean marroia jartzen da, eta gainentzako udalerrietan errefusa grisa da, jendean hasten ari gara. Nahi balin badugu jendeak organikoa eta errefusa bereiztea ezin dugu horrela jokatu. Edukiontzi marroia jarri, ze jendearentzat marroia organikoa botatzeko edukiontzia beharko litzateke izan. Hor, koordinazio falta dago. Txefok esan du lehengo astean hitz egin genula, baina badirudi hondartzak kudeatzen dituen enpresa ez dela udalerriko gainerako puntuak kudeatzen dituen enpresa bera. Horregatik hondartzetara joaten garenean bikam da kudeaketaren arduraduna. Hor badakigu beraz, aldaketa bat dagoela, baina eskatuko genuke koordinazio apur bat egotea. Getxoko biztanle bat hondartza batera joaten denean, ez dezala etxe aurrean daukanarekiko zerbait desberdina ikusi, ze bestela egiten ditugun kanpainak ez dute askotarako balio. Izan gaitezen koherente eta zespa eta bikam elkarrekin hartu emana izan dezaten, hitz egin dezaten eta koordinatu daitezela. Egokia iristen badiozue, hondakinen forora eraman dezakegu, baina ez dakigu uztailean batuko den edo irailean, eta guk hauzi honi konponbidea aurkitu nahi genion, sasoi honetan, aurtengo denboraldirako. Uste dugu garaiz gabiltzara, jendea benetan modu masiboan hondartzara joaten hasten denerako, behar bada gaia koordinatuta egongo da hobeto eta nahasdurak jaitsiko dira. Txefolanda. Txefolanda. Behar badanik nahasduraren bat sortuko nuen, ez dakit. Bai, sintaxian aditz denbora oso importantea da, zuk orainaldian hitz egin duzu eta iraganean hitz egin behartzen nuen. Zuk lehengo asteko argazkiak erakutsi dituzu eta gaineranik irakurri dut hondartzako irla guztietan konpondu dela arazoa. Urdina denak orain ez dauka nahasturara eramango duen pegatinarik. Eta horia denean gainera konfusiorik egon ez dadin ontzi plastikoak jarri zaizkio. Eta kontua da, ez dela oso logikoa, organikoa jartzea hondartzan, batez ere aipatu ditudan aurrekariengatik.
jendeak janariak, freskagarriak eramaten ditu eta bar, baina ez dakigu zergatik, baina erosotasunagatik edo ez dituzte hondakin horiek modu egokian kudeatzen. Baina, bueno, gutxienez ez dadila izan udalak ez duelako jarri ohiko sailkapena egiteko edukiontziak. Bueno, behar bada marroia da, baina ez dago konfusiorik, ze restos jartzen du, errefusak. Eta, bueno, beirarena berdea da, egia da, beira gutxi eramaten dela hondartzara, eta gero gainerakoa errefusa da. Eta, gainera kolorea bera ez da identifikagarria, baizik eta perimetroa biltzen duen 4 zentimetroko zinta hori. Eta hori esaten dut, bueno, konfusioa sortuko zelako behar bada, baina esan nahi dudana da, mozioan eskatzen zenutena egina dagoen, listo, okei. Barkatu. Eskatu ditza horretik eta horret nabaitzeko bintzat, bai. Bueno, a ver, nosotros, pese a que... Guk, uste dugu, bueno, mozioak ez duela ezankarik ez bururik, baina abstentziora joko duguela ere. Ze uste dut, bueno, osoko bilkurara etorri aurretik atera dituz argazki horiek, baina beste pasio bat ere eman behartzen nuen. Zendik ikusi dut txefok esan duena horrelaxe dela ondo jarrita dagoela eta ondo identifikatuta. Eta gero arrebegirekin ere ados nago, badugu hondakinen lantalde bat, eta uste dut han aurkeztu behartzen dukela, eta han landu kontua, eta gero ikusi honak harri behar daen, boskatzera edo ez. Baina uste dut lana han hasi beharko litzatekeela. Eta horixe basterik ez nuen esan nahi, abstentziora joko dugula. Bai, Paula Mieba, azkenengo txanda. Bai, eskerrik asko. Bueno, ni pies ni cabezas. Bueno, ez hankarik ez bururik, gauzaren batean, kontrasanen bat ikusten badugu, logikoa da ekartzea. Eta forora ez dugu eraman, ze hori maiatzean izan zen, eta hau dagoeneko oraindik ez zegoen. Eta, argazki hauek ostiral goizean egin ditugu, gerora ez dugu denborarik izan hondartzara joateko, lanean egon garelako, baina, bueno, pozten naiz, beste batzuek denbora izan duzuelako horretarako. Baina, bueno, bitxia da, hau ostegunean aurkeztu eta ostiralean gauzak ja konponduta, ez da osoko bilkuratik ere pasatu behar. Baina bitxia da, hemengoa den ez den zerbait ekartzen balin badugu, kritikatu egiten gaituzte. Hemengoa den zerbait ekartzen dugunean, ere nork asmatuko du hemen. Bueno, baina egiten ari balin bada, pozten gara, berri onak dira. Eta, bueno, badirudi proposamen hau baloratu egindala eta gauzatzen ari dela oso ondo. Behar bada foroaren urrengo bilerara beste proposamenen bat izango dugu eta eramango dugu. Jose Barregi? Bueno, gure zortea da lantalde bat daukagula proaktibo izateko aukera ematen diguna eta ez erreaktibo. Beraz, guk getxo taldeak ere espero dugu aldatuko dela. Erreaktibo izatetik proaktibo izatera pasatuko dela. Izan ere, ez da CESPA zerbitzu horren kudeatzaile, ez da CESPA, ez da BICAM, ez CESPA, ez BICAM. Bi zerbitzu berezi dira, UTE batek eramaten du bilketa zerbitzua eta hondartzetakoa beste UTE batek eramaten du. Eske zorroztasunez joka behar dugu baita izenekin ere. Baina, bueno, tonua positiboa zenez ez dezaguna aldatu. Kontua da urteko plan bat dagola lantalde horretan, eta, bueno, ona litzateke guk getxok EH Bilduk bere garaian egin bezala, bere proposamena hor aurkeztea. Amaitu da dira txanda. Por alusiones. Una pregunta concreta, ¿cuál es? Galdera zehatz bat, zein da UTE hori? Ze nik, bueno, txeforekin hitz egin nuen, berak zehaztu zidan, ze hitzarmen dagoen diputazioaren eta getxoren artean, eta izena esan zidan Mugarri BICAM, eta berak esan zidan, horrela da, bai, lehen esan dut BICAM, orain Mugarri BICAM, horrek den aldatzen du? Bale, ados.
Bai, guk bagenekien bi ute desberdin zirela. Guk, entzun beharra dago, guk berriz diogu, badakigu bi ute direla, eta eskatzen duguna da koordinazio hobea egotea bien artean. Guk azalpenak ematen ditugu, baina norbaitek entzun egin behar ditu gure azalpenak. Bai, ustez txanda bat daukazu. Bai. 2 minutu. Bai, soberan dauka. De sobra. A ver, son dos adjudicaciones distintas. Bi adjudikazio desberdin dira, bai, hitzarmen badago diputazioarekin, eta eskezuk bikan bakarrik aipatu duzu. Eta hondartzen kudeak eta egiten duen kudeak eta zorroztasunez esateko zespa ere ez da. Bikan mugarri da hondartzen garbitasuna arduratzen dena ute gisa eratuta. Eta kontua ez da bien artean koordinatzea, baizik eta gauza bera egitea biak. Mesedez, ez egin keinurik, despizatu egiten nauzu. Esan nahi nuena da, ez dela gauza bera bizitza hondartzen eta bizitza hirian. Eta horregatik baldintzak desberdinak direlako, praktika desberdinak jartzen dira leku batean eta bestean. Beraz, zorroztasunez jokatu behar dugu izenekin eta aditz denborarekin, aspektuarekin ere. Eginda daudelako kontua. Bukoatu dela uste dut. Mozioaren alde beraz, guk Gehitxo Bildu, abstentzioak, jeltzaleak, sozialistak, Alderdi Popularra eta Ciudadanos, beraz onetsita, eta beraz onetsita geratzen da mozioa, eta hurrengora pasatzen gara. 129. puntuan guk eta Bildu udaltaldeak elkarrekin batean aurkeztutako mozioa, bigarren Bizkaiko hondakinak kudeatzeko plan integralaren elaborazio irekia eta parte hartzaile bultzatzea. Paula Mieba. Bai, eskerrik asko, alkate jauna. El plan integral de la gestión BHHKPIA, Bizkaiko hondakinak kudeatzeko plan integrala, 2005 garren urtean sartu zen indarrean eta 2016 arteko indarraldia izan du. Urte hauetan, bi berrazterketa egon dira, 2009an eta 2012an. Hondakinen kudeaketa integralaren esenarioak eguneratu eta egokitzeko, kudeaketa helburuak eta ereduak eta beharrezkoak ziren azpiegiturak eta inbertsioekin bat egiteko. Oraindik ez da argitaratu 2012 eta 2016 arteko hondakinen kudeaketa integralaren txostena. Horrek erakutsi behar du hiri hondakinen sorrera, bilketa, tratamendu eta helburuaren bilakaera. Naiz eta oraindik argitaratu ez, kudeatzaileagandik jasotako datuek ez gaituzte usten baikorrak izan lortutako emaitzekin azken 4 urteetan. Europar Batasunak markatzen duen hiri hondakinen berziklapenaren helburua lortzetik, 50-2020-erako, 75-2030-erako. Urrun gaude, eta are urrunago materia organikoa separatuki biltzeko tasa gaur egun Bizkaiko Foru Aldundiaren datuen arabera urria den 1,4 baino ez dugu lortu. Horren atzean beste faktoren artetik hondakinen kudeak eta estrategia okerra dago. Horrek, erraustean nagusitu du ingurumenarekin begirunetsuago diren beste alternatiba batzuen kalterako, konpostajea bezala. Aurregin nahi diogun konplexutasunari ezin zaio erantzun bakartia eman, eta aldi berean ezin daitezke gizarte aldaketak zor eta susta. Labur bilduz guk eta Bildu udaltaldeek, Zero Zabor Bizkaian elkargune izenean Getxoko udaletxeari, eskatzen diogu honakoa, bat, BHHKPIaren beharrezterketa berehala egin dezan eskatzea Bizkaiko Foru Aldundiare. Herritarren partaidetza gardentasuna eta oinarrizko datuekiko aitzipenarekin. 2. Hirugarren BHHKPIaren diseinu eta implementazioa irekia, parte hartzailea eta gardena izan dadila, eta prozesuan hartutako erabakiak lotesleak izan daitezela. Prozesuan nahi duten talde politikoak, sozialak eta sindikalak parte hartu aldezaten. BFEaren heziketa, informazio eta sentsibilizazio kanpainaren helburua hondakinen bilketa separatua izan dadila, batez ere materia organikoarena osoa konpostatzeko. Laugarrena, BFEak, Europak hondakinen kudeaketa integralaren eremuan ezarritako helburuak eta epeak lortzeko konpromesua har dezan, eta horretarako beharrezkoak diren baliabideak eta azpiegiturak zuzen ditzala. necesarias para su consecución, incluyendo la recogida de biorresiduos. 5. Bost, udal honek organikoaren bilketa sustatzeko konpromiso hartzen du 2017 urtean. 6. Bosgarren edukiontzia martxan jartzerakoan egai organikoaren bilketa banatuan nola egin, sentsibilizazio aholkularitza eta jarraipen kanpaina garatzea. Era honetan egitasmoan hiritarren parte hartzea zabalagoa lortzeko.
Horretarako, auzo bakoitzean parte hartzearen gutxienezko helburuak ezarriko dira. Era berean, jantoki, hotel, denda eta eskola jantokiekin gai organikoaren bilketa banatua landuko da bereziki. Eta azkenik, 7. Getxoko udalak, gai organikoaren bilketa banatuaren egitarauan parte hartzen duten bizilagunei, pizgarriak ezartzeko edota zaborren tasak gutxitzeko 2018an aztertzeko konpromesua hartzen du. Eskerrik asko. Gobernu talde bezala, zeharkako emendakina aurkeztu nahi dizuegu. Idazkari jaunari mesedez. Zuga daukazu, tienes para leer. Bueno, es una transaccional sustitutiva. Ordezteko emendakin bat da, eta hauze esaten du, bat, Getxoko udalak Bizkaiko Foru Aldundiari eskatzen dio, bigarren BHH KPIaren ebaluazioa eta bere kasuan planaren luzapena Bizkaiko herrialde historikoko foru organoen bidez egitea, eta horren berri BHTko iraunkortasunerako kontseiluari ematea. 2. Bizkaiko Foru Aldundiak hiritargoari hondakinen bilketa selektiboaren inguruko informazioa ematea, eta helburu horrekin sentsibilizatzea Europako Batasunak hondakinen kudeak eta integralerako ezarri dituen helburuak ahalik eta gehien hurbiltzeko. Barkatu, kasu honetan bien artean aurkeztutako mozioa da, baten bat erantzun dezake, baina nahi baldin baduzu zuen artean pixkat hitz egin honetaz, eta akorde bat eta daigatzea erantzuna bateko momentuan, pare bat minutu dauzkazu, Bai, Paula Mieba erantzungo du, beraz, bi taldeen izenean, bai. Bai, en nombre de los dos grupos... No... Bi taldeen adostasunez ezin dugu proposamena onartu. Gestua izan den bezala geratzen da, eta jarraitzen dugu eztabaidarekin, beste norbetek Susana Dekoz, zurea daitza bai. Kaixo berriz ere. Bai, hiri hondakinen kudeak eta Bizkaian, Big Group, iraungita dago. Horrez gain, esan nahi dugu Bizkaiko Foru Aldunditik, konpromisoa hartu dela, talde politiko guztiekin, hau da, ordezkaritza duten talde politiko guztiekin, 3. Big Group horri aurre egiteko. Beraz, aintzat ematen dugu, hurrengo 4 urteetan, horretan lan egingo dela, alderdi politikoekin, hau da, bertan ordezkaritza daukaten taldeekin. Nola ez, prozesu honetan, talde sozialek eta sindikalek hartuko dute parte, hala nahi badute. Erabakiak lotesleak izango ez badira ere. 5. Edukiontziari dagokionez, alderdi popularrak askotan eskatu du baliabideak areagotzeko, dagozkion sentsibilizazio kanpainak egin ahal izateko, baina zer gertatzen da? Lehen, Aldundiaren aurrekontu osoak partekatzen zen erdia, sentsibilizazio kanpainarako, eta beste erdia edukiontzien kontuetarako, eta orain dena erabiltzen da edukiontzientzat. Nik uste dut lan egin behar dela, gehiago finantzatzeko sentsibilizazio hori, eta une hauetan, birziklapenaz ari bagara, oraindik eskatzen digutenaren azpitik gaude, baina azpitik gaude birziklatzeko modu bat geneukarako, eta Europan bestera batera birziklatzen delako. Beraz, gatazka txiki bat egon da, eta orain lanean hasiko gara, denbora daukagulako,
2030erako helburuak lortzeko. Labur bilduz, batzar nagusietan ordezkaritza duten taldeek hartu behar dute hitza eta parte hartu behar dute 3. grupo horren eraketan. Eta hori da, hori landu behar duen erakundea. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Joseba Arregi. Udalari dagokionez hitz egingo dut nik. Bai. Bueno, podemos... Uler dezakegu. Bien, ¿no? No, deja que vuela. Si vuela no hay peligro, ponemos el portazo. Santiago, te avasallan, ¿eh? Bueno, jarraitzen dugu bera, Joseba eskatu du hitza. Bueno, comentaba que... Esan dudan bezala, nire hitzaldian, udalari dagokion atalean, oinarrituko naiz. Zero Sabor Bizkaia plataformak proposamen hau egin dezake. Eta ulergarria da gukek eta EH Bilduk Getxon hondakinak kudeatzeko lantaldean parte hartzen dutenek, ez jakitea gure udalerrian, 3. puntua, sentsibilizazio kanpainei dagokienez, 4. puntua, helburuak Europak ezarritako helburuak lortzearen ingurukoa, 5. 2017an zaborra biltzeko kanpaina egitea, 6. puntua, aholkularitza kanpaina egitea materia organikoa jasotzeko, eta 7. puntua, lantzen ari direla, eta horietako batzuk sartuta daudela jadanik honen inguruko urteko jarduketa planean. Beraz, uste dugu mozio honen 5 puntuk ez daukatela zentzurik, beste 2 geratzen zaizkigu bakarrik. Eta guretzat oso harrigarria da EH Bilduren kasuan, abstentzioarekin zerbitzu hori lizitatu zirelako eta proposamen horiek jasotzen zirelako, eta gainera nahiko gai garrantzitsuak izan ziren. Eta puntakoak izan ziren momentu hartan. Lantalde bat sortu zen eta bertan ordezkaritza daukagu alde guztiek, alerde guztiek, baita elkartea ekologistek ere eta beste talde batzuek ere. Kontratuan eskatzen da hautaketa horren 50%ra heltzea 2020 baino lehen. Beraz, zaila da ulertzea proposamen hau. Terminoak aldatzen baditugu izan ezik. Eta hori da hain zuzen ere egindako zeharkako emendakinaren helburua. Horrez gain, esan nahiko nuke, harrigarria dela, zuek aipatzea prozesu parte hartzaile loteslea. Gero proposamen zehatz bat egiten duzuelako zuzenean aplikatzeko. Eta hori da 2018an pizgarri bat ezartzearena. Hori ez da sartzen prozesu parte hartzaile loteslearen barruan. Nik uste dut paradosa batzuk daudela. Gure burua nolakoa den adierazten dugu eta asko mugitzen gara goitik behera esaten dugu parte hartzailea izan behar duela prozesua eta gero esaten dugu zuzenean aplikatu behar dela. Nik uste dut mozio hau kendu beharko litzatekeela edukiak ez daukalako zentzurik getxori dagokionean. Nerea Ijarrubia. Arraztion barriro be. Bueno, erantzunten azkenengo parte hartzeari, gehien bat esan nahi duguna da, Zero Sabor taldeak, Bizkaiko taldeak eskatu zuela bere momentuen orain dela aste pare bat bere mezua ere hemen zabaltzeko eta Zero Saborraren aldeko lanketa bat egiteko beharra ere plazaratzeko, eta hortik dator zentzua, hortik dator guk ere aurkeztearen zentzua. Uste dugu ezan den bezala badirela foroak eta badirela markoak eta horrela ere adierazi izan genien beraiei,
badaukagula hondakinen foro bat horrelako gauzen inguruan lantzeko. Baina, bueno, kasu honetan eurek baloratu izan zutena izan zen, ere mozioa beharrezkoa ikusten zutela, eta horregatik, filosofia horrekin bat egiten dugunez, ikusi genuen egoki hemen ere gaur honen inguruan eztabaidatzea. Beraz, bada bide bat hau ere bai horren inguruan eztabaidatzeko, horren inguruan lanketa egiten jarraitzeko, eta kasu honetan talde bati, zero zaborraren alde ari den talde bati, taldearen ahots hori edo mezu hori zabaltzen jarraitzeko. Hortik gure aurkeztearen zentzua eta bat egitearen zentzua mezu honekin. Beste norbaitek, Paula Mieba. Nereak esan duen bezala, Zero Zabor Bizkaia elkartearen lana errespetatzen dugulako ekarri dugu ona, izan ere alderdi guztioi bidali zigun testua, eta gainera talde guztiekin bildu zen. EAJ ere sartuta zegoen zerrenda horretan, eta EAJ bertan egon alzen eta bere iritzia helarazi bilera horretan oso erreza zelako. EAJ bezala edo gobernu talde bezala iritzi hau daukagu, puntu hauek egokiak iruditzen zaizkigu, hauek ez, eta taldearekin hitz egin. Bakarrik existitzen dira foro batzuk hori egiteko, ez, guk uste dugu ezetz. Zero Zabor Bizkaia taldeak ez dauka aukerarik osoko bilkura honetan proposamen bat egiteko talde bezala. Horregatik oso ondo egongo litzateke talde guztiak egotea bilera horretan, eta gainera esan ziguten bilera aldatu alzela ezin bagenuen. Gainera bertan egon ginatekeen eta batzuk egon ginen eta gure iritzia eman. Hau da, esan algenuen, ondo eta gaizki iruditzen zitzaiguna eta esan ziguten aldatu alzela, proposamenak gehitu, proposamenak kendu eta adostasunera heldu. Nahiko erreza zen, baina EAJak erabakitzen badu bertan ez egotea eta besteoi botatzea errua ez da bat ere koherentea. Ezin da esan talde batzuentzat esklusiboki zela eta pen handia da zuek arai joan nahi ez izatea. Eskerrik asko. Ni joan nintzen bilera honetara ingurumen zinegotzia naiz eta gobernu taldeko kidea ere bai. EAJ esen joan, baina ni joan naiz eta gobernu taldean nago eta ingurumeneko zinegotzia naiz. Bai, bilera horretan iradokizunak egin ziren, proposamenak egin ziren eta nik ohar batzuk eman nituen. Nik esan nuen puntu batzuk ez zetozela bat oraingo egoerarekin. Eta bildukoak, bertan egon zirenak ez dira zinegotziak, baina oso interesgarria izan zen Zero Zabor eta EH Bilduren ordezkari baten eta zure arteko eztabaida. Pentsatu zenuten mozioa egin alzela edo hondakinen taldearen esku ustea. Baina nik esan nuen hau ezin genuela onartu. Nola babestuko dut mozio hau, jadanik egiten ari garen zerbait proposatzen bada. Hori guztia Josabarregik aipatutako izapidetzeak alde batera utzita. Gobernu taldeko jendea egon zen bertan, eta nik gaiarekin lotura daukan erantzukizun bat daukate gobernu taldean. Beraz, mozioaren alde, guk getxotea EH Bildu, abstentzioak, Alderdi Popular eta Ciudadanos, mozioaren kontra, jeltzaleak eta sozialistak, beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Urrengora partzen gara, inork ez baldin badutxo eskatzen. Bai, 130. puntuan, Getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak aurkeztutako mozioa, Bidegorria Getxotik Bilbora. Oier Iturralde, zure da hitza. Arratsaldeon. Erakundeen lana izan behar du gure herriek ingurugiro jasangarrirako bidea egin dezaten. Baita bizigarriagoak izan daitezen ere, gizatasunez beteriko herriak bederen. Horregatik guztiagatik, beharrezko deritzogu norabide honetan ekimenak martxan jar daitezen. Herritarrei honelako alternatibak eskaini bidean. Ez bakarrik mugikortasunari dagokionean, baizik eta bizitzaren esparru ezberdinei dagokienean ere. Horiek, azpiegitura ezberdinen aldeko apostu gisa islatu daitezke, gure osokidei aizi osasuntsu zein jasangarria eskaintzeko helburuarekin, familiartean gozatu ahal izateko. Horrexegatik, Euskal Herria Bilduk ezinbestekoa ikusten du Bilbo eta Getxo lotuko lukeen Bidegorriaren eraikuntza lehen bailen egitea. Maiatzaren 11an Bizkaiko Batzar Nagusien aurrean,
Hasier Atutxa Bilboko portuko agintaritzaren presidentea agertu zen, 2.711 errepidean bidegorri bat eraikitzeko alternatiben azterketa aurkezteko. Aukera ezberdinek, bai egikaritzea aurrekontua, baita galduko ziren aparkalekuak zehazten zituzten ere. Agerraldi honetan, Atutxak gogoratu zuen bidegorri hau eraikitzeko eskumena ezegokiola Bilboko portuko agintaritzari. Horrez gain, udalei 2.711tik igarotzen den lurren lagapenaren prozedimendua hasi zutela zehaztu zuen. Getxok eta Bilbok lurren lagapen hori onartu dute, 43 eta 823 metro urrenez urren. Beste bi udalerriek, Leioak 1.724 metro eta Erandio 3.552 metro, momentuz ez dute lagapena onartu. EH Bilduren ustez, lagapen honekin bidegorriaren eraikuntza sustapen ministerioak eta Bizkaiko Foru Aldundiak bere gain hartzea saihesten ari da portuko agintaritza. Hala ere, Atutxa jaunaren hitzetan, lurren titulartasuna estatuarena izanik, lanak sustapen ministerioak egin zitzakela ere aipatu zuen. Gure ustez, erantzuna honakoa da, ez dutela asmorik bidegorri hau eraikitzeko. Bestalde, maiatzaren 31an, Bizkaiko Batzar Nagusietako kontroleko osokoan, Imanol Pradales aldunak aipatu zuen beste instituzioekin elkarrekin lan egiteko prest daudela, baina lehenik eta behin, lurren deseabetzea nola geratuko den jakin behar dela. Tenis partidu baten aurrean gaudela salatu nahi du Euskal Herria Bilduk. Honetan, ministerioak eta aldundiak pilota pasatzen diote bata besteari behin eta berriz. Era berean, udalei egiten ari zaien lurren lagapena ardura saiesteko azpilokoa besterik ez da, udalek bere gain hartzera behartuz. Modu honetan, bidegorriaren eraikuntza atzeratzeaz gain, are gehiago atzeratuko lirateke foru gobernuak eta Madrilgoak lanaren kostua eta egikaritzea bere gain hartuko balute baino. Hori horrela, EH Bildu udaltaldeak ondorengo proposamena aurkezten du osoko bilkuran eztabaidatzeko. Getxoko udalak eskatzen dio sustapen ministerioari Bilbo Getxorekin lotzen duen bidegorria lehenbailen gauzatu dezala. Hala ezpada, Getxoko udalak eskatzen dio sustapen ministerioari behingoan lurrak jaregin ditzala, jabetza Bizkaiko Foru Aldundiarena izateko. Falanda. Hemos comentado, tengo una... Ekarpen bat daukat, zuzenketa bat dauka, eta Batzar Nagusien azkenengo erabakiarekin dauka lotura. Beraz, banatuko dizuet. Irakurri ekin beharko diozu. Irakurtzeari. La testua ala dino. El Ayuntamiento de Getxo insta a la autoridad portuaria... Getxoko udalak eskatu egiten dio Bilboko portu agintaritzari gidaritza lana egin dezala eragindako udalen eta fomentoko ministerioaren arteko lankidetzan 2.711 errepidean Bilbao eta Getxoko artean bidegorria egin dezan. Baietza edo matea, Oierri Iturralde, zuea hitz. Eskertzen dugu ekarpena, baina ez dugu onartuko ez delako nahikoa, ez uste dugu berriro ere nolabait erantzukizunak albo bat erauzten direla eta horregatik ez dugu onartuko. Esker, beraz, eztabaida jarraitzen du, mozioa aurkeztua izan den moduan, beste norbaitek hitza hartu nahi baldin badu, bai, Falanda. Zeharkako zuzenketa, azalduko dut, laburki. Zuek egindakoa baino egokiagoa iruditzen zaigulako besteak beste. Joan den astean proposatutako testua jasotzen du, ez Atutxak aurkezpena egin zuenean. Izan ere, gehienek onartu zuten. Hau aurkeztu dugu, uste dugulako, arazoa ez dela zehazki aldundiaren nahia. Esaten duzue, tenis partida baten aurrean gaudela eta zuek arbitroak izan nahi duzue. Libreak zarete, bai, baina azkenengo puntuan esaten da,
Horrela, ez bada, Getxoko udalak Fomentoko ministerioari eskatuko diola berehala desjabetzeko lursaiak aldundiarenak izateko. Hau da, Getxoko udalak esaten dio ministerioari, aldundiari emateko. Nik uste dut ministerioak zerbait izango duela esateko, baita aldundiak ere. Nik uste dut hori ez dela arazoa aldundiak konpromisorik eza daukala. Lehenik eta behin, errepidearen titulartasuna portu agintaritzarena da, funtsean. Eta antolakuntza horik ezin ditu obrak egin, portuaren jarduketarekin lotuta ez daudelako, baina Fomento ministerioak bai egin dezake. Gainera, eskatzen da jarduteko 6.000 metrotan, eta Getxoko eta Bilboko udalek horiek eman dituzte handiagoak garelako, aurrekontu gaitasun handiagoa daukagulako, eta horregatik kargu hartu ditugu. Ondo iruditu zaigulako, naiz eta 43 metro baino ez izan. Baina noski, gainerako 5.000 eta piko metroak oraindik ez dira desjabetu edo laga. Hori ustez, baliteke Leioako eta Erandioko udalak oraindik ez jakitea zer egin horiekin desjabetzearen ostean. Beraz, egin dagoen moduan, mozioak ez ditu kontuak behar bezala kontuan hartzen. Ekimenari aurre egiteko funtsarik ez daukalako, eta bigarrenik ez du konprometitzen eta ez ditu aipatzen ukitutako udalak. Askotan, eztabaidatu dugu bidegorria ideia ona dela eta posiblea dela egitea eta ezin garela gatazka batean sartu horren inguruan. Eta horregatik, esandako guztiagatik, hain zuzen ere, bozkatuko dugu aurka. Eskerrik asko. Miguel Ibabe, parkatu. Itxea pixkat banatzeko. Eskerrik asko, alkate jauna. Alderdi Popularretik aurka bozkatuko dugu ere. Ez dugu ulertzen oso ondo Bilduk aurkitu duen aukera osoko bilkuran aurkezteko kontuan hartuta joan den astean, batzar nagusietan, abstentzioa bozkatu zutela, eta eskaera antzekoa zela. Bestalde, mozioan zenbait kontraesan daude. Lehenengo puntuan, eskatzen da Fomento ministerioak egikaritzeko bidegorri hori. Txefok esan duen bezala, erakundeen arteko lankidetza beharrezkoa da, eta bestalde, Fomento ministerioa ez da lursail horien titularra. Beraz, ez daude ondo, kontu horiek ez daukate zentzurik. Txefok esan duen bezala, obrak Fomento ministerioak egikaritu beharko lituzke udalekin eta aldundiekin elkarlanean. Ez delako portu agintaritzaren eskumeneko zerbait. Teniseko pilota, teniseko partida, pilota pasatzen diogu bata besteari, eta askotan hitz egin dugu honi buruz batzar nagusietan mozio bat onartu zen, eta EH Bilduk abstentzioa bozkatu zuen. Eta orain hona datoz, Getxoko udalera, antzeko zerbait esatera, eta horregatik ez dugu oso ondo ulertzen. Beraz, aurka bozkatuko dugu. Norbaitek? Paula Mieba? Bai, eskerrik asko. Bueno, por parte... Guk Getxok alde bozkatuko du, bidegorriaren eraikuntza sustatu nahi dugulako, eta jendeak askotan eskatu duelako, eta horregatik positiboa iruditzen zaigu. Batzuk pentsatzen dute portu agintaritzak egin behar duela, eta beste ikuspegi batzuetatik uste dugu portu agintaritzak denbora guzti honetan ez dela behar beste mugitu, eta uste dugu normala dela beste agintaritza batzuek egitea. Horrez gain, lau udalerrien artean eraikiko dela bidegorri hau, eta horrela ingurua aldatuko da, eta ibaiaren ondoko bide bat sortuko litzateke. Horrela airearen kalitatea hobetuko da, eta soinu batzuk berreskuratuko ditugu. Ez da txirrindularientzako bide bat sortzea bakarrik. Izan ere, hausnartu behar dugu zein den nahi dugun hiri eredua. Horretarako artikulu bat irakurriko dut. Hiriek asko hasi
hiriak asko hasi ziren eta iragana astu zuten. Horrela, autoz bete ziren eta horiek espazioa irabazi zioten oinezkoaren bideari. Gero ikusi dugu trafikoa izan dela kutsaduraren eragile nagusia. Hori ikusita, hiria berriz antolatu dugu garraio bide kolektiboak gehiago sustatzeko eta oinezkoek eta txirrindulariek kale hartzeko, baina lan hori ez da erreza. Izan ere, txirrindularien elkarteetatik argi daukate zer egin behar den proiektua onartu arte eta burutu arte. Izan ere, aukerak eta hobekuntzak proposatu dituzte erabileraren ikuspuntutik. Neurri batzuk dira, lehentasuna ematea txirrindulariei eta 30 km/h muga jartzea. Horrez gain, ezingo da arsenetan aparkatu txirrindularien zirkulaziorako oztopo bat delako eta horiek dira kolektiboen proposamenak. Adibidez, asteburuetan jar daitezke neurri horiek proiektu pilotu bezala. Beraz, proiektua burutzea erabaki arte, zeharkako neurri batzuk abiarazi ditzakegu. Horrez gain, esan beharra dago, kontua ez dela bakarrik Getxo eta Bilbao bezalako udalerriek bere gain hartzea aurrekontu ahalmena daukatelako. Hain zuzen ere, ikusten dugu, Erandio eta Leioan metro gehiago daudela, eta kostua ez dela bakarrik zer egin metro horiekin, baizik eta haientzat zaila dela kostu hori bere gain hartzea. Izan ere, neurriz gainekoa da, eta ez da inerraza haientzat erabaki hori hartzea. Beraz, hau bultzada bat izan daiteke, erabaki bat hartzeke dauden udalerriek zerbait erabakitzeko, eta horrela proiektuen bat abian jartzeko. Sí. Bai, aklarazio bat. Zazpi bat bidegorriari buruz ari zara, eta nahi baduzu hiri ereduei buruz hasiko gara hitz egiten, eta nire kabezerako arkitektuariz. Eta nahi baduzu hiria trinkotzeaz ere mintzatuko gara. Nik esan dut Getxo eta Bilbao entitate handiagokoak garela, zergatik, aurrekontuari dagokionez handiagoak direlako gureak, baina beste zerbait ez dute esan, baina behar bada Leioa Erandio bezalako udalak da, behar bada ez dakite zer egin nolabait esateko, baina igual ez dute nahi 300 aparkaleku kentzea bidegorria jarriko diotelako. Erandiotik Lasalbeko untziaraino, zubi azpiraino aparkalekoa da, baina hori bidegorri bihurtuta arazo bat sortze zaio Erandioko udalari. Horregatik esan dut, ez pobreak direlako, edo euskalo zergaitik, ez beste arazo batzuk izango dituzte eta arazoiek neurtzen hariko dira, ez da, edo behar bada ez dute lehenesten bidegorria, behar bada, beste arazoi batzuei erantzun eman behar diete. Baina ez. Hirigintza eta zirkulazioarekin lotutako arazoak dira, eta zuk esan bezala hiri ereduarekin lotuak. Oier, Iturralde, zuea hitza. Bai, labur, ziegia da aparkaleku gehiago eskatzea, eta guztiz logikoa, baina ez gara gu, Getxoko udal bezala, beste udal bati zer egin behar duen esateko, ez dut uste hori ala denik, beraz, ez dugu uste eztabaida horretara bideratu beharko litzatekenik, eta bai, eta argi geratu den bezala, plen honetan argi geratu den bezala, arduren hartu nahi ez izatea. Norbere ardurak hartu nahi ez izatea. Ari gara denbora guztian pilota alde batetik bestera mugitzen, eta inork ez du ezer egiten azken finean. Horregatik, mozio honek zekarrena zen, nolabait, azken ardura eduki lezaken instituzio horrek, bai, Fomentok, ingoz, ardura bere gain har dezala eta obra hori egikaritu dezala. Hori da hemen eskatzen dena, eta Getxoko udalak eskatu beharko liokeena mozio hau onartuko balitz. Besterik ez. Santiago Sainz. Bueno, esandako guztia gora bera guk mozio honi babesa emango diogu, ez da aztuta utzi behar Getxotik Bilborako bidegorri bat sortzearena. Beraz, osasungarria
aisialdi osasungarria izateko aukera interesgarria iruditzen zaigu, eta uste dut Ibai Ertzeko udalerriei interesgarria izan dakiekela. Ze bizikletaz gain metroa erabiliko litzateke, eta kotxeak pisua galduko luke. Segurtasuna areagotu litzateke txirrindula erabiltzaientzat. Eta azkenik ezin dugu aipatu gabe utzi Zorrotzatik itsas museorainoko bidegorriari. Ze Bilboko zonalde ahoztu batzuk lehen eratu ditu, Olabeaga bestak beste. Ze han errepide arriskutsu bat zegoen lehen. Gaur egun paseo leku polit bat dago bidegorriz hornitua, eta hor ibiltzen dira bilbotar asko. Eta baita kirolari asko, hitzordu ematen diote elkarri hor kirola egiteko. Guk babestuko dugu ze lerro horretan bertan mozio bat ere aurkeztu genuen bere garaian eta onartu egin zen. Eta berriz diot zuen mozioari babes emango diogu. Beste norbaitek, bestela bozketara ez, Miguel Ibabe, zurea ditzen. Gracias, señor alcalde. Yo solo quiero... Bai, ni bakarrik gogorarazi nahi dut, ala jasota gera dadin, Alderdi Popularrak batzar nagusietan aurkeztu eta onartu zen mozio bati buruz hitz egiten ari garela, eta antzeko testua zioena. Fomentori eskatzen zion, BI 711 getxo Bilbo lotuko lituzken bidegorri horren eraketan. EH Bilduk abstentziora jo zuen, eta Podemosek bere garaian babes eman zion. Bai, nik bakarrik apuntetxo bat, gogota bezala, jakin bakite ari garela, bai, apuntetxo bat. Ari garela barne araudia aztertzen, barne araudia aldatzeko, baina nik bai jarriko nuke mahai gainean, gogoeta bat, nun aztertzen dut zenbat eta zenbat mozioetan ugaldu edo erreproduzitu iten dugun batzar nagusietako, legebiltzarreko eta batzutan baita Madrilgo parlamentuko eztabaidak. Eta zenbat bider ekartzen ditugula formulariozko mozioak nun tratatuak izan direla gai berdinak foro guzti hauetan. Eta alde horretatik, nola zer agin edo baliogarria baldin badiren eztabaidak berriz ugaltzea horrela, beti gure alderdik guztiak guk getxoren kasuan izan ezik, posizioa zehaztuta daukatenean beste foro guzti horietan. Horretan nik uste dut gogoeta bat egin behar genukela, hain zuzen ere adibidez osoko bilkura honetan, hainbat horrelako kasu maigainan daudelako. Eta azken batean egiten duguna da, gehiengo kasutan, gure alderdiei eskatu zein izan den gure posizioa beste foro horietan. Horretan nik uste dut gogoeta bat egin beharko genukela, ze ez dut uste nik gaudenik azken batea eztabaida zabalatzeko. Baina, ni parentesi moduan maigainan usten dut gogoeta hori itxeiteko agian. Erabakitzen da orain arte bezala gauzak ustea, baina nik bai egokia ikusten dut behintzat aktan agertzean ere gogoeta hori egiteko behar hori. Santiago, zainzuk eskatu duzu hitza? No, únicamente aclarar, ¿no? Lo que sería... Bai, argitu egin nahi nuen batzar nagusitako ekimena. Alderdi Popularreko zinegotziak esan du EH Bilduk abstentziora jo zuela. Eta, alderdi sozialistak aurkeztu zenean, eta portu agintaritza eskatzen zitzaionean bizikleta karrila egiteko, Alderdi Popularrak ere abstentziora jo zuen. Oier Iturralde? Bai, erantzun labur pare bat baino ez. Lehenengo eta behin, zuri Manol, iruditzen zegulako, egia da, neurri batean arrazoi eduki dezakezu, hainbat esparrutan eztabaidatzen diren gauzak onak hartzeak askotan, behin eta berriz gauza bera esatea baino ez duelako egiten, baina egia da kasu honetan bidegorriak getxotik pasatzen dela, eta uste dugu getxo ere tratatu beharreko zerbait zela. Eta bestalde batetik, Miguel Ibaberi erantzutea, noski, abstenitu ginen, batzar nagusietan, eta hemen ere testu berari ezezkoa esan diogu, hain zuzen ere testu hori bera izan delako zeharkakoa. Zeharkakoak zegarren testu berdina izan delako. Horregatik orduan abstenitu, eta hemen ezezkoa eman diogu. Besterik ez. Beraz, bozketara pasatuko ginateke. Bai, mozioaren alde, guk Getxo eta EH Bildu eta Ciudadanos, mozioaren abstentzioak,
Eta esetxa, jeltzaleak, sozialistak eta Alderdi Popular beraz, bertan bera geratzen da, eta hurrengora partzen gara, eta 31. puntuan getxo EH Bildu Alderdiko Udaltaldeak orkestutako mozioa presoen zenidentzako diru laguntza mantentzea. Ibon Rodríguez, zure haitza. Ba, eskerrik asko. Dispertzioak erabaki politikoaren ondorioz hartutako zigorra da, eta ez du inolako oinarri juridikorik, ez da epailea baten ondorengoa. Dispertzioa Madrileko gobernuak ezarri zuen Euskal Autonomia Erkidegoko indar batzuen onespenaz. Egun gehiengoaren adostasuna dago Euskal Herrian dispertzioaren kontra. Soilik Espainiar eskuinaren mendeku nahiak mantentzen du sakabenak eta bere horretan errugabeen kalterako. Dispertsio politikak zenideek zigortzen dituelako, preso dagoen pertsonaren ama, aita, bikotea, aititea mama eta berezeki seme alabak zigortzen ditu. Horren arira, ezin aipatu gabe utzi egun Euskal Herrian 119 umek pairatzen dituztela dispertsio politikaren kalteak, arriskuak eta minak. 2016 urtean Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk sinatutako akordio bati esker, Getxoko udalak bere alkatearen bitartez, preso dauden familientzako diru laguntzak ezarri zituen. Horiek 3 ezaugarri nagusi zituzten. Preso guztien zenitartekoek eskatu zezaketen diru laguntza. Preso dagoen pertsona Getxotik 250 kilometrotara baino urrunago egon bartzuen, eta eskatzaileen errenta kontuan hartzen zan. Hortaz, 2016ko azaroaren 30ean Getxoko osoko bilkurak diru laguntzen plan estrategikoa onartu zuen. Bertan, bigarren lerro estrategikoak gizarte zerbitzuena alegia, presoen zenidentzako laguntza jasotzen zituen, eta honakoa zen lortu nahi zen helburua. Presoen zenidei beraien bizita egiteko joanetorriak ordaintzen laguntzea. Laguntza horiek errenta maila txikiko pertsona eta familia unitatei zuzenduta daude. Eta lerro estrategiko berdinean, epeak aipatzen direnean, hitzez hitz esaten da. Aurreikusita dago, denboran mantentzea erantzuten dituzten premia sozialak iraun bitartean. Azken egunetan jakin izan dugu aipatu diru laguntza horiek plan estrategikoan jasotzen direnak kolokan daudela. Alderdi Popularrak argi eta garbi esan zuen, edozein pertsona dezenteren lotzarako, 2017 urtean presoen familiak diru ez dut estela jasoko eurek PNV-rekin egineko akordioari esker. Eusko Alderdi Jeltzaleari behin eta berriro galdetu genion Popularrek esan zutena egia zen ala ez, eta ez genuen erantzuni jaso. Hori bai, Alderdi Popularrak baiezko bozka eman zion Eusko Alderdi Jeltzaleari eskatutako guztiari itxu-itxuan. 2016 urtean, diru laguntzen plangintza estrategikoa onartu zenean, Eusko Alderdi Jeltzaleak giza eskubideen alorrean kokatu zituen orain Alderdi Popularrarekin akordio erdiestearen antza ezabatzeko prest dagoen diru laguntza. Jakin badakigu zoritzarrez, diru laguntza horiek ez dutela ezabatuko dispertzioak eragiten duen kalte, zigor eta mina. Diru laguntzak ez dizkiek enduko ama edo aitari, anai arrebei edo tasemealebei, astero egin behar dituzten 100 kilometroak. Baina diru laguntza horiek bi funtzio garrantzitsu betetzen dituzte. Batetik, bidegabeko politika batek sortutako mina arindu arlo ekonomikoan bada ere, eta bestetik, zentzugabeko zigor hori pairatzen dutenei euren herriaren babesa adierazi. Horregatik guztiagatik, honako akordio proposamena luzatu nahi dizuegu. Getxoko osoko bilkurak, Getxoko alkateari eskatzen dio, diru laguntzen plan estrategikoari jarraituz eta bertan azaldu diren helburu eta printzipio imeneginez, 2016 urtean eman ziren presoen zenidentzako diru laguntzak bere horretan mantentzea. Plangintzan esan bezala, oraindik ez baita zoritzarrez dispertsio politika bukatu. Esker, beste norbaitek. Koldo Iturbe. Ni postu egiten naiz, zuibon izatea honen, mozio honen defentzan arituko zarena.
Inazio eta biokin nire eta zue biok egon zinetelako negoziazioan, eta ondo dakizuelako zein izan da noren garapena, eta supostatzen dut ez duzuela mantenduko, han mantendu ezen duten aurpegi edo irudia, eta benetan zilegia zorrotzak izango zaretela honen defentzan. Zergaitik esaten dut hau. Zuek ondo dakizue, adostu genuela izan zala 2016 urteko presoen familientzako diru laguntzak. Errepikatzen dut, 2016-erako. Negoziazio hoietan, beste hainbat gauza, negoziatu egin genituen, urteetan mantentzeko gaitasunarekin edo aukerarekin. Hau ez, eta hau ez zenuten maigainean jarri. Eta bakarrik 2016-erako eskatu egin zenuten. Beste batzuk, emanzipaziorako diru laguntzak, beste batzuk, ibiaren diru laguntzak, beste batzuk, murrizketen berreskuperapena urteetan zehar, hoiek mantendu egin genituen akordioan urteetan zehar. Honi buruz ezenuten ezer esan, 2016 urteari hortara mugatu egin zenuten eskaera. Eta hori horrela da, eta ez baduzue horrela esaten gezurrak eta gezurtzen ari zarete. Bigarrenik, akordioa gure artean eman zan, Eusko Alderdi Jeltzalea eta EH Bilduren artean. 2017 horrekontuak negoziatzen hasi ginenean, lehenengotariko gauza bat izan zen, hau maigainean jartzea eta berrestea hori bazegoela. Eta hori onartu daitekela, badin eta akordioa lortzen bazan aurrekontuen inguruan. Horrez genuen guk inungo oztopori jarri, hasteko, zuek akordioaren edo negoziazio horren garapenean beste gauza batzuk jarri zenituzten maigainean. Beste gauza batzuk gaindi ezinak. Baina hau bazegoen, zein garrantzitsua zen hau zuentzat, zein garrantzitsua beste gauza horiek honen gainetik zeundenean. Zein garrantzitsua zen. Guk ez dugu inorren gainatu. Inor ere ez. Gure hauteskunde programan ez da agertzen horrelakorik. Gure legialdi planean ez da agertzen horrelakorik. Aurrekontu proiektuetan, gure aurrekontu proiektuetan ez da agertzen horrelakorik. Inungo aipamenik, inungo konpromisorik honen inguruan diru laguntza hauek ezartzeko. Zuekin adostutakoak dira 2016 urterako. Handik aurrera ezerrez. Beraz ez dugu ezer kendu. Adostu genuen urte beterako eta mantendu egin dugu hitza. Eta egin dugu. Guk ez dugu inoren gainatu horretan. Guretzat argi dago, ez da agertzen gure konpromisoetan, beraz, ez dugu zertan bete behar. Zuen ardura da. Zuen ardura da. Zuek nahi dituzue diru laguntza horiek. Zuek prometitu egin dituzue diru laguntza horiek. Beraz, neurria ardura zeuena da, ez gurea. Ez badituzue lortu, zuen ardura da. Ez aretelako kapaz izan, horiek mantentzea denboran zehar. Beraz, bakoitzak egin dezala, edo horrela egin dezala, bere kargu horrekin. Eta gonbitea, esan dugun bezala, eta esan genizuen bezala, zuei eta ere, zuek eskatu eta galdetu zeniguten. Eta hauek negoziatzeko aukerari badago, zer erantzun genizuen? Baiezkoa. Oraindik itxaroten gaude. Hurrengo aurrekontuetan adostu daitezke? Bai, Eusko Alderdi Jeltzalearen erantzuna. 2018-erako, barkatu 2018-erako, bai, baina zuen ardura da. Zuen ardura da, ez gurea. Guk ez dago inungo konpromisorik inorekin hau aurrera emateko. Inungo konpromisorik. Esker, beste norbaitek. Susana Dekoz. Eskatuzu? Bai. Bueno, a ver... Bueno, gai hau osoko bilkura guztietara ekartzen denez, saiatuko naiz, laburra izaten. Talde terrorista bateko kideak gartzela berean ez egotea, hau ez da guk asmatutako zerbait, hori nazioartean dabilen zerbait da. Bestetik hemen badaude familiak,
non kide bat edo bat baino gehiago modu voluntario batean bere gogoz talde terrorista baten kide izatea erabakitzen duen, kasu honetan etako kide izatea. Erabaki hori hartzen denean, normalean, aurrera eramaten da, eta koherentziaz eta pentsatu behar da ze ondorio izango dituen bere buruarentzat eta bere familiarentzat. Gero, badago hor, beste familia bat, non familiako kide bat edo gehiago erailak izan diren, modu askean zer egin nahi zuen erabaki duen pertsona horren esku. Bigarren familia horretan ere badago ama, aizpa edo arreba, aiton amonak, seme alabak, eta lehenak nolabait ulertzera iriz badaiteke, bigarrenak ezin du inolaz ere ulertu. Badago bide bat zabalik, gauza guzti hauek hainbestek eskatzen zaituzten, familiekin lotuta hainbestek eskatzen zaituzten bide bat badago zabalik. Oso erraza da bide horretatik abiatzea, besterik gabe eta talde terroristako kide izateari uko egin behar zaio, onartu behar da egindako mina eta barkamena eskatu, besterik ez. Eta bide horrek funtzionatzen du, ze orain dela gutxi Idoia López Riaño bide horretatik aterea da. Bideak beraz funtzionatzen du, baina benetan egin behar da bidea. Ez da, itxurarik egin behar. Mi esker. Zuri, beste norbaitek? Enrique Olaso, zure hitza. Bai, eskerrik asko. Badirudi hemen daudela bi gai nahastuta. Alde batetik bi partido politikoen artean adostasun bat eduki zenuten, eta beste aldetik dago hori, presoen zeniden laguntza, ez presoen laguntza. Bueno, badirudi EH Bildu taldeak eta udal honek honen gobernuak daukatela iazko akordiaren inguruko herrieta edo eztabaida, eta hori zuena da, zuek eztabaida behar duzue, baina beste guztiok afektatu egiten gaitue. Eta ematen du honelako gauzak agertzea, era horretako akordioetan ez dela oso positiboa izan. Akordio batzuen bitartez etorri diren proposamenak beste akordio batzuen bitartez joan dira eta estaliak izan dira. Eta bere momentuan eman ziren argudioak oso importanteak izan baziren, orain badirudi pisua galdu dutela, bere momentuan aipatu zen plan estrategiko bat, aipatu ziren giza eskubideak, kontu zibili behar da. Guk bere momentuan zalantza asko izan genuen, horregatik ekarpenak egiteko denbora eskatu genuen, laguntza hauek aztertzen baditugu, hobeto ikusten ditugu personei, eta gogoratzen dut ez direla presoa, baizik eta presoen zenideak, presoen zenidei zuzentzen diren laguntza zuzena direnean, personei zuzendutako zuzena direnean asko hobeto ikusten ditugu, era zabalean zabaltzen direnean asko hobeto ikusten ditugu, eta batez ere diru premia duten personei ez orokorrean eman da baizik, eta badirudi hortik joan direla gauzak edo bide horretatik aurrera pausoak. Guri pena baten digu, eta hemen ikusten da, alderdikeria berriro agertzen dela, eta bazterrak indartu eta ez daki zer, eta horrek esan nahi du bideak beste lekuetatik joan behar direla, aurreko mozioten gertatu den moduan, simbolikoa diren gauzekin kontu zibili behar da, eta patxadas eta lasaitasun gehiagoz eta adostasun gehiagoz egin behar dira, eta horregatik ez dugu ikusten mozioen alde egingo dugu abstenitu. Bale. Esker. Beste norbaitek, Ibon Rodríguez. Bai, arratzaldeon. Bueno, gauzak arintzeko Alderdi Popularraren mendeku politika ezaguna dugu, eta ez dugu uste merezi duenik horretan denbora galtzea. Guki bakarrik gauza bat esan nahi dugu, aztenitzen bazarete pena ematen digu. Ez dago inolako
interpretazio arazorik iazko akordioen inguruan, eta hori orain azalduko dut, nahiz eta Eusko Alderdi Jeltzalearen bozeramaileak beste zerbait aditzera nahi izan. Eta ez dakit irakurri duzuen benetan mozioak eskatzen duena, baina benetan mozioak eskatzen duena da pleno honetako akordio bat betetzea. Hori da mozioak eskatzen duena. Zar gaitezke lokatzetan, baina ez daki merezi duen. Kontradizioetan sartu zarela uste dut Koldo, eta guk mozioan aipatzen dugu eta ez dugu katzen. Zuk aipatu dituzu, adostu genituela diru laguntza batzuk, ondorengo urteetan mantenduko zirenak, beti ere gu konpromesu bat mantentzen bagenuen, eta gure konpromesua zen zehazki, tasa eta zergen eguneraketa IPC-aren arabera. Hori horrela da. Gero naztu dituzu gauzak, ze sinatutako akordio hori da Eusko Alderdi Jeltzalea, PSE eta EH Bildu sinatutakoa. Eta aldiz, presoen diru laguntzak sinatutako akordio hori da Eusko Alderdi Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artean sinatutakoa. Ez da PSE-rekin sinatutakoa, beraz, akordio biak nahastea agian ez da gauza egokia. Bestetik, kontutan hartu beharko genuke, eta agian gu izan gaitezkela oso ezakit, izan gaitezke oso inozoak, baina pentsatzen dugu, Getxoztarren aldeko neurri batzuk hartzen direnean, eta herritarren alde aurrera pauzuak ematen direnean, aurrera pauzu horiek batezbe Getxoztar askoren, batzuen, gutxi batzuen, edo bakar baten bizi baldintzak hobetzen badituztela, ez direla gero negoziatzeko gaiak. Gaiak horrela dira. Guk ez dugu aintzat hartzen, Getxotar bakar baten bizi baldintzak negoziazio gai bat bezala. Eta beraz, pentsatu genuen, lortutakoa bere horretan mantendu zala. Are gehiago, eta bueltatzena esaten dugunari, guk eskatzen duguna da, osoko bilkura honek duela 7 hilabete eskaz, onartu zuen diru laguntzen plangentza estrategikoa guk idatzi ez genuena, guk horri, oain ez du goratzen baiezkoa edo aztenitu inginala, baina zeuek idatzitako plangintza estrategikoa. Eusko Alderdi Jeltzalea eta suposatzen dut PSE-rekin edo ez dakit, baina behintzat gobernu taldeak idatzitako plangintza estrategikoa. Plangintza estrategiko horretan, epemugat dira 2016-2019 urteak. Hau da, 2019 urtea, 2018 eta 2007 tartean sartzen dira. Eta plangintza estrategiko horretan, aipatzen da zertarako ematen den diru laguntza, zein ematen zaion, eta aipatzen da ere diru laguntza horiek zenbat denboran emango dira. Eta esaten dana da diru laguntza horien beharra eragiten duen egoera mantentzen den bitartean diru laguntza mantenduko dala. Baina ez hori barkarrik, aurreko osoko bilkuran, maiatzeko osoko bilkuran, Ignacio Uriarte, Ogasun zinegotziak, defendatu zituenean Getxomoda eta Zerrifalariz taldei emaniko diru laguntza nominatiboak, bere argudioa izan zala, diru laguntzan plangintza estrategikoan horrela daude jasota eta horrela ekartzen ditugu pleno honetara. Hori da zuek erabilitako argudioak, ez dira guk erabilitako argudioak. Dira zuek idatzitako plangintza estrategikoa, zuek esarritako epeak, zuek esarritako helburuak eta zuek erabilitako argudioak. Ez guk erabilitako argudioak. Zar gaitezke, bakoitzaren txar zein den beharra eta zein den lehentasuna eta zein ez den lehentasuna eta badakit hori da lortu nahi duzuela. Eta ez dugu ukatu eta ez genuen ukatu aurrekoan ere, diru laguntza horiek esarri zirela gurekin egindako, gu eta zuen artean egindako akordio baten ondorioz, eta aurrekontuak bat tartean zaudela. Ez dugu ukatuko ere zuk aipatu duzuna. Nik egia esateko ez dugu goratzen 2017ko aurrekontuen inguruan hasieran aipatu genuen gai hau, bai goratzen dut finantziazioen inguruan, azken bileran, horren inguruan galdetu genuela, eta zure erantzuna izan zala, bai, baina esan bakarrik hori erantzuna izan, luzeagoa izan zan. Dena den, ez dakit noraino merezi duen, gure arteko bileretan esandako guztiak kaleratzen astea edo ez astea. Ez dut uste merezi duenik. Hemen eskatzen duguna da,
Eusko Alderdi Jeltzalea edo gobernu taldeak idatzitako plangintza bat, pleno honek onartutako plangintza bat, eta plangintza horretan esaten dana betetzea. Ez dugu eskatzen, ez gehiago, ez gutxiago. Eta orain arte, esan baduzue, edo esan ez duzue, bazte batzuek kontrako esaten duten arren, ez daukazuela inolako loturari gurekin, 2017 urtean diru laguntza horiek kaleatzeko, egia da, gurekin ez daukazue inolako loturarik. Ez daki noraino izango duzuen lotura zeuek idatzitako dokumentuekin. Edo ez daki noraino izango duzuen lotura Alderdi Popularrarekin egin duzuen akordioarekin kontrakoa egiteko. Lotura horiek zeuek azalduko beharko dituzue. Gure loturak argi daude, ez dago inolako lotura, guk azaldu dugu zein den gure lotura, eta gure lotura aipatutako akordioa diru laguntzen inguruan mantenduko dugula. Honen inguruan, ez dago loturarik. Ahora, noraino bidezkoa ikusten da, getxostar bakar baten sufrimenduarekin negoziatzeko, zentsu txarrean gainera, ze... Kun behar duzu amaitzen 6 minutu dara matzazu, Bai, bukatzen dut. Batzutan ikusten dugu, batek ez duela ikusi eta batek planteatzen du onurak, baina beste batek planteatzen duenean onura horiek kentzea gauza are larriago ikusten dugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? No, a mi... Pertsonalki, hasi baino lehen, zerbait zehaztu nahiko nuke. EAJaren hitzaldiari dagokionez eta bere adierazpenei dagokienez. Esan du, presoen familientzako diru laguntzak bakarrik zeudela hitzartuta 2016 urterako. Ados 2017an ez zituzten emango. Beraz, zer adostu zuten Alderdi Popularrarekin aurreko osoko bilkurari dagokionez, kreditu gehigarrien inguruan? Edabideetan Alderdi Popularrak hori eman du ezagutzera. Kontu honen inguruan pentsatzen duguna esan dugu zenbaitetan. Ez zaigu logikoa iruditzen, ez da etikoa iruditzen diru laguntza horiek ematea. Eta gainera, ordenamendu juridikoak, legeria eta araudiak respetatu behar dituzte. Gainera, terrorista horiek krimenak egin dituzte sozietatearen aurka eta ez dauka zentzurik familientzako diru laguntzak ematea. Desentzia aipatu duzue eta desentzia da zuei falta zaizuena horrelako proposamenak egiten dituzuenean. Eskerrik asko. Bueno, nik sufrimenduaren inguruan eta hoien defentsaren inguruan esan nahi dizuet gitxi esateko daukazuela, ez? Daukazuela gure aurrean. Horren inguruan ikastekoak edo erakustekoak edo inork inungo lekziorik hartzeko, benetan zuek ezarete gure aurrean. Holako eredurik hau bultzatzeko, ez? Ez dut uste hori bat ere zilegia danik. Eta planaren inguruan, plan estrategikoaren inguruan. Ondo baino beto dakizue plan estrategikoa zergaitik eta zertarako eraman genuen aurrera. Eta tresna tekniko bat dalako. Zertarako, diru laguntza hauek inork ez ditzan bertan bera utzi salaketa baten bitartez. Zuek, atera dituzuen diru laguntza hauek beste herri batzuetan, bertan bera gelditu dira ez duzuelako ondo hornitu tresna legal batzuekin. Guk hau, berme hau, aurrera eraman genuen eta horretarako sortu genuen. Eta honek ez du behartzen gobernu honek, ez du behartzen urrengo urteetan diru laguntza lerro hori ataratzera. Beste alde batetik, pleno honetako akordioa, 2016 aurrekontuen akordioa, bete egin dugu. Aurrekontuen inguruko partida hori bete egin dugu. Eta hori ez dago 2017ko aurrekontuetan. Luzatuak direlako, eta luzatu horietan diru laguntza hauek ez direlako luzatu. Bazetozelako 2016an kreditu gehigarri baten bitartez plenoan onartutakoa. Beraz, estatos 2017erako aurrekontuetan. Ez ditugu zertan bete behar. Nik amaitzearren,
Ciudadanoseri esan behar zaio, Alderdi Popularrak zer atara du gaur guri Benanzioseko akordio hori edo zelan da, beste Jesus, beste puntu hori adostu egin dugunaren inguruan. Terrazan inguruan parkatu hori izan, zer atara egin dute? Zuk egizazu nahi duzun irakurketa horren inguruan, baina irakurri baita ere sareetan eta dokumentuetan dabiltzan asuntoak. Alderdi Popularrak zeo zer gehiago baita ere onartu egin du. Onartu egin du. Eta komunakor daude herrian zabaltzeko. Kanposantua, hilerria baita ere konpontzeko konpromisoa bat dago. Besteak beste. Beraz, hori zertago zertan izan behar horren erantzuna. Da, bueno, aipatzearen bakarrik, akordioa 2016 urterako zan, aurten ez dago konpromisorik, ardurak daukana EH Bildu da akordioa lortu nahi badu, eta hori maigainean jartzen badu, egin dezala, egin behar dituen ahalegin guztiak akordio hori lortzeko. Beraientzat oso garrantzitsua bada, egin behar dutena da, beste gauza batzuk lehentasun horietan berago utzi, eta ez jarri maigainean beste gauza batzuk horren gainetik. Eta akordioa lortu, akordioan sustatzen zan, eta akordioan sostengatzen zan, diru laguntza hori. Eskerrik asko. Santiago Sainz. Arrazoia daukazu zenbait proiektu onartu ziren eta onak ziren udalerriarentzat eta babesa eman genizuen horietako askotan. Baina kontua da, foro batzuetan saldu dela, saiestu egin duzuela diru laguntza horiek ematea, baina egia esan aitortu egin duzue EAJak aurreikusita zeukala aurten ez ematea diru laguntza horiek. Beraz, hedabideetan modu batean saldu da, eta ez duzue zuek saldu, beste talde batek baino, baina hori da eman den irudia, eta hori da esan nahi nuena. Hortaz, entzuten ari naizenaren inguruan, oso ondo egin duzue negoziazioa, eta beraz doan lortu duzue dena. Lortu dituzuen hitzarmen txiki batzuk izan ezik. Ibon Rodríguez. Enaz arituko sofrimenduaren zilegitasunaz eta ez horren inguruan ez duelako merezi, eta nahiago dudalako ez aritzea nahazketa sortzen saiatu zara berriro ere, akordioak nahazten, baina, bai, tresna teknikoa izan zen. Eta esan dizuegu, ez dago inolako beharrik, ez daukazue inolako beharrik ateatzeko, eta plangintza estrategikoak ez zaituzte behartzen, plangintza estrategikoak, zuek idatzitako plangintza estrategikoak, segia da, plangintza estrategikoa parametro hietan idatzi zala, parametro behar horietan idatzi zala, zuk aipatutako hiek, baina inork ez zizuen esan, diru laguntza horiek jarri mantenduko zirela, egoera mantentzen zen bitartean, hori zeuek idatzi zenuten. Beraz, beharrik ez daukazunez, gure proposamena osoko bilkura honetan, da osoko bilkura behar hori berrestea eta plangintza estrategiko hori betetzea. Hala ere, hartu dezaket, edo hartu dezakegu, oso ondo, ulertu dizudan gonbitea. Hau da, zerbait jartzen baldin badugu maigainean, presaudete diru laguntza horiek berriro ezartzeko. Hori da ulertu dizudana 2017 urtean. Aurrekontuei lotu duzu eta esan duzue, zeue jarriko, ez duzu urterik esan duzu, zeue jarriko dituzue lehentasunak eta hau baldin bada zuen lehentasuna, ezazue, hau beste zerbaiten aurrean, jarri akordioa gainean eta lortuko dugu, lor dezakegu, baina kontua zein da, zeuen lotura, gure lotura agerikoa baldin bada, zeuen lotura oraindik konfesatu ez duzuena da agindua eman dizuela atzekoari. Bestela, hartzen dugu botatako gonbita, az gaitezen negoziatzen, baina esan bezala, eta ez dugu nahi benetan, hau, ez dakit, lokatzan murgildu gaitezke, bueltaka eta bueltaka, gure proposamena oso zehatza da. Osoko bilkura honek, osoko bilkura onartu zuen diru laguntzen plangintza bat, diru laguntza plangintza horiek gauza batzuk, helburu bat eta epe bat zehazten du, zeue jarritako helburuak, zeue jarritako epea, ze horretan gu ez genuen parte hartu, sentitzen dut.
guk boska eman genion, baina zentzu horretan, eta eskatzen dioguna osoko bilkura honi, da alkateri esatea, bete dadila, naizta derrigorrezkoa ez izan, alkateari esatea, bete dadila, diru laguntza honen inguruan, datorren plangintza estrategiko horretan. Besterik ez, hori da eskatzen duguna. Ez dut uste oso zaila denik ulertzeko. Eskerrik asko. Koldo Iturbe? Gauza bat bakarrik argitzearren, plan estrategikoaren inguruan okerrezpan nabil abstenitu egin zineten. Ezen duten aldeko boska eman. Abstenitu egin zineten pleno honetan, gure harridudarako. Egia zadiarren, Bosketera pasatzen gara beraz, mozioaren alde, EH Bildu, abstentzioak, guk getxo, eta aurka, sozialistak, jeltzaleak, alderdi popularra eta Ciudadanos. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa eta hurrengora pasatzen gara. Ehun eta hogeita hamabigarren puntuan hain zuzen, getxo EH Bildu alderdiko daltaldeako estoko mozioa, diru sarrerak bermatzeko errenta prestazioaren eztabaida. Ez dugu lehenago ezan, baina basan erretiratzeko. Ikusita aurretik ere gaia landu dela, gure erabakia izan da erretiratzea eskatzea. Eskerrik asko. Ez bertan bera geratzen da mozio hau eta puntua berarekin, eta hurrengora pasatzen gara. Ehun eta hogeita hamahirugarren puntuaren zuzen, Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztuako mozioa, bigarren aukera. Bai? Santiago Sainz, zurea da hitza. Moción para la segunda oportunidad. Exposición de motivos. Ciudadanos udal talde politikoak aurkeztutako mozioa bigarren aukera. 2008tik Espainiak bere historia demokratiko osoko krisi ekonomiko okerrenari egin behar izan dio aurre. Hotz 8 urte geroago, 2016an alegia ekonomia aztenari bada ere gure herrialdeak oraindik ez ditu berreskuratu krisiaren aurreko mailak, enpleguari dagokionez. Krisiak enpleguaren gainean izan duen eragin handiak zerikusi handia dauka milaka enplegatzaile desagertu izanarekin. 2008 eta 2014 bitartean, 300 eta 2.999 enpresa desagertu ziren Espainian. Horietatik, 283.202 pertsona fizikoak edo langile autonomoak ziren. 2016an, beraz ere, oraindik asko falta zaigu krisiaren aurreko mailak berreskuratzeko. Izan ere, 185.657 enpresa desagertu dira. Horietatik, 1.076.083 langile autonomoak zirela. Merkatutik irten ziren autonomo guztiengatik, 188, 10 langile baino gutxiago zituzten enpresak ziren. BBVA fundazioaren datuen arabera, urtebeteko antzinatasuta duten soldadapekorik ez duten enpresen biziraupen tasa, 175 da. Gutxi gora bera, beste herrialde batzuetan, adibidez, Erresuma Batuan, ia 180 da. Horrek badakar gure herrialdean enpresak sortzeko volumen handia egon arren. Porrot egiteko aukera oso handia izatea, batez ere enpresa gazteen, ekintzaien eta mikroenpresen artean. Hala ere, estatistika ofizialek erakusten dute 2009an ere, urte horretan konkurtso prozedurak 187 handitu ziren, konkurtso prozedura formalak izan zituzten enpresen kopurua 10.000tik beherakoa izan zela beti. Gainera, kasu horietako 19 baino ez zen akordioa lortu sordunekin. Horrek esan nahi du Espainian kasuen ia 100an porrotegoerak enpresaren likidazioa dakarrela. Hori oso larria da autonomoen kasuan. Beren zorrei erantzuten baitiete, beren ondare eta diru sarrera guztiak, oraingoak zein etorkizunekoak erabiliz. Kasu gehienetan, horrek berriro ere jarduera bati ekitea eta bigarren aukera bat izatea galarazten die. Gertaera horiek seinale baten moduan uler litezke erraz. Espainiako porrot prozedurek ez dute behar bezala funtzionatzen eta ez dira egokitzen zailtasunak dituzten enpresen zirkunstantziatara eta beharra esanitara, bereziki autonomoei eta mikroenpresei begira. Nazioarteko esperientziak argi uzten digu ezinbestekoa dela ondo diseinatutako kaudimen gabeziako erregimen bat egotea. Oraindik bideragarriak diren enpresei salbatzen laguntzeko eta bideraezinak direnak merkatutik azkar irten arazteko.
Kaudimen gabeziari buruzko lege on batek, merkatuan jarduten duten eragileen artean banatu behar du arriskua, aurre ikus daitekeena, bidezkoa eta gardena den moduan. Horrek, kreditu sistema indartzen ez ezik, hazkunde ekonomikoa sustatzen ere laguntzen du, guztien onerako. Kaudimen gabezia pertsonaleko erregimenen helburua banakako zordunak birgaitzen laguntzea da. Arrazoizko denbora igaro eta betekizun zehatz batzuk bete ondoren. Jarduera ekonomikoari baldintza egokietan berriro ekitea albidetuta. Eta herrialde garatuetako sistema juridiko guztiek zorra askatzeko mekanismo jakin batzuk aurre ikusten dituzte. Kaudimen gabeziako erregimen bat eraginkorra ala ez izatea eta ondo diseinatuta egotea neurri handian erakunde esparru egokia egotearen baldintzapean dago. Horregatik, ez gintuzke harritu beharko nazioarteko erakundeek, adibidez nazioarteko diru funtsa, adolez eta etengabe arrarazten dizkiguten erreformetako bat kaudimen gabezia pertsonaleko lege erregimenearena, izateak bereziki autonomoi profesionalei eta banakako enpresaburuei dagokienez. Hala ere, Espainia oso berandu ibili da mekanismo horiek gainera funtsesko aurrerapenak behar dituztenak garatzeko orduan. 2015an onetsitako bigarren aukerari buruzko legean, naiz eta prozedura simplifikatu eta judizioz kanpoko akordioak epaiketara joan aurreko ia beharrezko betekizuntzat jo, bitartekotzaren eta judizioz kanpoko akordioaren prozedura garestiagoa izaten jarraitzen du autonomo eta enpresa txikientzat. Horrez gain, akordio horietatik kanpo uzten ditu kreditu publikoak, ogesuna eta gizarte segurantza. Oro har, pertsona hori eragiten dieten zor nagusiak badira ere. Beraz, konkurtso prozedurak ez dira erakargarriak eta nahiko alferrekoak dira zailtasunak dituzten autonomoen eta mikroenpresen berariazko zirkunstantziei erantzuteko. Aurreko guztia kontuan hartuta, Ciudadanos taldeak honako hau aurkeztu du. Getxoko udalaren osoko bilkurak Espainiako eta autonomia erkidegoko gobernuei eta foru aldundiei eskatu nahi die, honako neurria hauek arditzaten ekintzaileentzat eta autonomoentzat benetako bigarren aukera bat bermatze aldera. Bat, enpresa porrotak saihesteko mekanismo bat abiaraztea, sustatzea. Danimarkako Early Warning ereduari jarraituta. Eredu horrek aholkularien sare bat dauka, ekintzaile eskarmentudunek osatutakoa eta horiek zailtasunak dituzten jardueren autonomoen eta ekintzaileen doako ekonomia eta finantza diagnostikoa prestatzeaz, bizirauteko irtenbide honenari buruzko aholkularitza emateaz eta ekintzailetza prozesuan eta berre ekintzailetzaranzko orientabidean laguntzeaz arduratuko lirateke. 2. Autonomia erkidego osoan laguntza hildo bat ezartzea. Norberak nahi izan gabe jarduera uzten denetik 2 urteko gehieneko epean jarduera berri bati ekiten dioten autonomo berrekintzaien gizarte segurantzaren kuotak zati batean estaltzeko. Horrela, autonomoak bere gain hartzen duen kuota 50 eurokoa izango da 12 hilabeteko aldian. 3. Jarduera usteagatiko sorospena. Zenbatekoari dagokionez langabeziagatiko sorospenaren baliokidea dena, ezartzea, jarduera usteagatiko prestazioaren onuradurak dinen autonomo guztiek eskuratu halko dutela 6 hilabeteko aldian. Prestazioa amaitu zaien egunetik aurrera zenbatuta, eta azkenik, eta laugarren puntu bezala bidezko erabakiak hartzea, hartzeko dunen konkurtso baten ondoren ordaintzeke dauden zorrak ordaintzetik libratzeko onura jasotzen duten langile autonomoak, ogasunarekiko zorrak ordaintzetik automatikoki libratzea sedatzeko. Mila esker, beste norbaitek. Edor Andrade. Eskerrik asko alkate jauna. Aurka bozkatuko dugu. Datu zaharrak eta zaharkituetan oinarrituta dagoelako. 2009ko estatistikak aipatu dira eta gainera datu gehienak okerrak dira. Ez dira zorrotzak. Gobernuari eskatzen zaio, autonomia erkidegoko gobernuari eskatzen zaio, eta ez Getxoko udalari. Getxoko udalean gaude, eta proposamenak ekarri behar dira udalarentzat. Getxoko udalari egin behar zaio proposamena autonomoei laguntzak emateko. Ez dauka zentzurik beraz, gobernuari eskatzea edo autonomia erkidegoetako gobernuei eskatzea Getxori eskatzen ez bazaio. Beraz, ez da zorrotza gure ustez. Eta jakin dezasun, bihar, ostegunean, autonomoen lege berria onartuko da. Eta 20 neurri berri egongo dira. Jakingo duzu orain ekarri duzulako mozioa eta asko zuk aurkeztutakoaren antza daukate.
kotizazioa oinarria 5 aldiz aldatu halko dute, eta baja hartu halko dute lan egindako lanak bakarrik ordaintzeko, eta tarifa plana urtebetera luzatuko da. Berriz ere hartu halko dute tarifa plana horren onura 2 urte igaro badira jarduera utzi zutenetik, eta 50 euro ordainduko dituzte 12 hilabetez. 50 euroko kuota esarriko da haurdun dauden emakumeentzat. Urtebetez tarifa hori ordaindu beharko dute menpeko pertsonak gain dituzten pertsonentzat. Lanbideen arteko gutxieneko soldata ere igo da. Eta hori guztia eginda autonomoen elkarteekin bildu ostean. Autonomoen pentsioa eta norbere konturako lana bateratu egin dira, eta gizarte segurantzaren ordainketak murriztu dira 20tik 10%. Ordaindu beharko da, baina gutxiago ordaindu beharko da. Zenbait jarduera dituzten langileen kuotak murriztuko dira, eta norbere kontura lan egiten duten langileek prestakuntza jasoa ahalko dute, ezgaitasuna daukaten langileek abantaiak izango dituzte, istripua kontuan hartuko dira, lanerako bidean gertatu badira, lan arriskuen onespena eginda, autonomoen elkarte nagusiak utilitate publikokoak izango dira, eta CESean sartu halko dira, hornikuntza gastuak 20% murriztu edo kendu halko dituzte, eta bar. Hori gobernuak onartu du eta bihar onartuko da autonomoen elkarteekin aztertu ostean. Mozio hau ekartzea ona eta guztioi eskatzeak ez dauka zentzurik, eta gobernuak herrialdea hobetzen du eta gainera autonomoen inguruko kontuak negoziatu ditu. Ogasunarekin dauzkaten zorrak kentzea autonomoi ez dauka zentzurik. Guk ditugun onuren parte bat ordaintzen diogu ogasunari, langileen atxikipena ordaintzen dugu eta beza ere ordaintzen dugu. Gainera, lana egiteari usten diogunean, beza usten dugu ordaintzeke, eta bar, zer nahi duzu, ez ordaintzea? Langileen atxikipena ez ordaintzea? Onurarik ez dagoenez, ez diogu ogasunari ordaindu behar. Mozioan dauden gauza batzuek ez daukate zentzurik, baina esan dudan bezala, Mariano Rajoyren gobernua horretan ari da lanean, guretzat oso garrantzitsuak direlako autonomoak, eta bihar ikusiko duzu, autonomo lege berria onartzen dela ministroen kontseiluan. Gero arte. Esker, Ibon Rodríguez. Bai, onartu behar da, Ciudadanos taldeko Bizkaiko ordezkaria demagogiaren jaia ekarri digula ona, eta guk saiatu izan gara, boska ematen genio, baina ez genekin zehazki zeri eta nori eskatu behar genien zer. Azten baldin bagara, hemen eskatzeagatik, al gobierno español, autonómico, foru aldundiari, ez dakiz egetik ez duen sartu OCDE edo Europar batasuna baita tartea, baina, bueno, adibidez, lehenengo puntuan hori eskatzen diogu. Enpresa porrota saiesteko mekanismo bat abiaraztea zuez, sustatzea Danimarkako early warning seguro, erderaz ere, esan daitekela hori, eta euskeraz. Baina, bueno, hori eskatzen diogu. Sola ikusita igual udaletxeari eskadi ezaiokegu, eta udaletxea jardezak abian, orduan ez dakigu. Ze Madrieri eskatzen badiogu, gure esango diogu, jo, hemen ez duzu eskatu behar, ze eskumena da udaletxearena edo foru aldundiarena, auskalo. Bigarrena, autonomia erkidego osoan, suposatzen dugu, hau dala, ematen du hau, Madrietik ekarritako zerbait dela, orduan auskalo zein autonomia erkidegoari aipatzen dio zuen. Berrikaintzen gizarte segurantzaren kuotak zati batean estantzeko, okerrez banago gizarte segurantzaren inguruan badago autonomia erkidego honetan eztabaida bat, gurea den eskumena gureganatzeko, eta por cierto zuek horren kontra zaudeten, orduan hau hori eskatzen diogu foru aldundiari, gobernuari, Madrigo gobernuari. Gero jarduera usteagatiko sorozpena zenbatekoari dagokionez langabeziarako
hau berriro ere nori eskatzen diogu hau, osea, zein da honen eskumena daukana, udala, aldundia, osea, ala egiten du gola eskari orokorrean megafono batekin aber baten kasu egiten digun, eta gero bidezko erabakiak hartzeko dun ogasuna, ze ogasun. Amengoa, ala Madrilekoa, ez duzue azaltzen. Dinot hau, zeue gainera, kontzertu ekonomikoaren kontra azaltzen zarete, orduan, ondo legoke, olako eskariak egite dituzuenean, zehaztea, zein ogasunari egin behar diogun eskaria, zein gobernuari esan behar diogun zer, bestela, ez gara enteratuko. Eta ondo legoke ere, nahi pentsaten nuen igual agian ez zinen enteratzen Madrilen zure taldeak zer egiten duen. Aurrekontuak babestu, Mariano Rajoy presidente izatea albidetu, azken finean, Alderdi Popularraren beste batzuk esaten duten esortik B plana zarete, edo nolabait izateko makulua zarete, ez da, makulularen jakasu honetan. Baina, karo, gero, Andradek egin duen propaganda ariketa luze horren ostean, pentsa dezaketagian, berarekin adostuta zeneukala hau, zeman diozu, Alderdi Popularraren aldeon guztiak azaltzeko aukerak. Urrengoan ekartzen diozu foko bat, eta gero esaten duzu zer nahi duzun. Orduan, ez dakit, hori hasieran pentsaten genuen agian ez zarela enteratzen zure taldeak Madrilen zer egiten duen eta nor babesten duen. Hau da, egia da Alderdi Popularrak hemen, Eusko Alderdi Jeltzaleari jarri diola alfombra gorria edo zer nahi duen aitzeko, baina zuek gauza berdina egin duzuen Madrilen. Orduan, zerbait eskatekotan eta gainera gauza horiek eskatzen duzuela, zehaztu gabe nun eskatu behar dien, zoa zuzenean Albert Riberare eta ez aizu, Mariano Rajoyrekin zauzen urrengoan, behintzat, gauza hauek egin, eta suposatzen dut ere, Andrade jaunak eskerrak emango dizkizula, ze gainera mozio bat egin diozu berarentzat, osea, beraz, suposatzen duzunez ezesko bozka emango dizugu. Eskerrik asko. Beste norbaitek? Santiago Zain? Funtsean EH Bilduri erantzuteko, esan dut nori eskatu behar diogu. Funtsean ariketa globala da. Ez bakarrik autonomo eta enpresa txikiek hartzeko onura hori. Ez bakarrik Bizkaikoak, baizik eta Gipuzkoakoak, Arabakoak, eta bar. Estatuko gobernuari eskatu behar diogu neurriak hartzeko zentsu horretan. Izan ere, ez dugu ahaztu behar, gobernuak onartuko duela autonomoen lege berria, bai. Eta Ciudadanosi esker onartuko du, eta neurri horiek onartuko ditu Alderdi Popularrarekin lortutako akordioarekin. Baina gehiengo absolutua izan zuten aurrekoan eta ez zuten onartu. Beraz, neurri hauek jarriko dira Ciudadanosen akordioari esker. Eskerrik asko Andraderi aipatzeagatik eta abantaila guztiak azaltzeagatik lana aurreztu didalako. Neurri hauek geratu dira ezerezean. Eta ez dira lege berrian sartu. Izan ere, zenbait aipamen egin dituzu, eta ez dituzu nireak aipatu. Adibidez, zorrak salbuestea aipatu dut nik, ogasunarekiko, eta hemen ditugu 3 ogasun Euskal Autonomia Erkidegoan eta ogasun zentrala, eta beste bat Nafarroan. Beraz, ondo legoke lurralde guztiak bateratzea eta guztiek baliatu ahal izatea aukera horiek. Gero, lana usteagatiko laguntza, oso zaila da lana ustean berriz ekitea lanari eta lan merkatura itzultzea. Beraz, laguntza bukatzen denetik 6 hilabetera, ondo legoke pertsona horiek laguntza horiek jasotzea. Horrez gain, ekintzaileentzako 50 euroko kuota esartzea proposatu da. Eta lege horretan ez dago jasota, lege horretan jasotzea ez du, Alderdi Popularrak ez du izan nahi bertan lege horretan sartzea, eta horregatik ekarri ditugu ona, eta egokia iruditzen bazaie, Mariano Rajoyri esan aldizkiote. Hemengo enpresekin hitz egin dugu eta ondo deritzote. Ondo deritze neurri horiek. Beraz ez dut ulertzen zenbait alderdik aurka bozkatzea. Hala ere zuek jakingo duzue.
modu eraikitzaile batean, hau aurkeztu nahi nuen, uste dudalako, urritasun bat delako, eta ez delako hori kontuan hartuko lege berrian. Ez da bakarrik garrantzitsua Bizkaian, baizik eta Gipuzkoan eta Araban, Nafarroaren txat, eta Espainiako gainerako lurraldeentzat ere garrantzitsuak izan daitezke neurri hauek. Zurea hitza. Bai, hasieran ironia puntu batekin nahi izan dute erantzun, baina hori saiatuko naiz erantzuten seriotasunez, benetan uste dugulako autonomoei pairatzen duten egoera serioa dalako. Eta pairatzen duten egoera serioa dalako, eskatzen dute gaiak seriotasunez onartzea. Ez zaigu bat ere serio iruditzen, ez egiten ditugu eskaera guzti hauek, ala guztiei, balkoi aterako bagina bezala, eta oiuka hauze ben nahi dugu. Agian, lan bat egin barko zenuke jakiteko gutxienez, erakunde bakoitzak zer egiten duen eta zer ez duen egiten, erakunde bakoitzaren eskumena zein den eta zein ez den, Getxoko udalak bere eskumenekin autonomoen alde zer egin dezaken eta zer egin ez dezaken, eta hori izango litzateke lan serio bat autonomoen alde. Bestela, eta oso garbi utzi duzu, da propaganda hutsa. Eta esan duzu, Bizkaia eta Euskadi, karo, ulertzen dugu, Bizkaian zu zaude, baina hau da Getxo, orduan Getxoko autonomoek agian seriotasun pizkat eskatzen dute, eta agian esango izute, oso ondo dago, Madrileri ez dakiz ere eskatzea, eta Europari, eta Euskalo, esan bezala hau izan daiteke, hemen edo Azerbaianen, eskatu ezakegu ere Azerbaianeko, bertan autonomoak ere badoelako. Baina, trataditzagun autonomoek seriotasun pizkat, eta planteatzen ditugun neurriak, izan daitezela bintzat, eraginkorrak edo eragingarriak. Ze kasu honetan, plantatzen dituzun neurriek ez gaituzte inora eramango, eta berriro dinotzuet. Zeuek onartu dituzue aurre kontuak, sartu horretan. Zeuek onartu dituzue orain aipatu lege hori. Zeuena da, fenomenal. Ba, eskatu Albert Riberari, eskatu Mariano Rajoyri, PP-rekin adostu abertzerain, baina seriotasun pizkat. Ezin dala autonomoi esan, autonomoen aldeko neurria proposatuko ditugu. Nik ere proposatu ditzaket autonomoen aldeko neurria, que trampa, no seke, bale, oso ondo, baina hori serioa dala, ez da serioa. Eta autonomoe pairatzen duten egoera seriotasuna eskatzen du. Eta gutxienez seriotasuna eskatzea gure gutxieneko bat izan barko litzateke. Eta kasu honetan demagogia eta publizitate hutsean murgildu zara. Susana Andoyo. Gracias. Bueno, no sé. Baina, guk abstentziora joko dugu. Ciudadanosek aurkezten duen proposamen honen aurrean. Ze guri ere, seriotasun falta baino gehiago, pixka bat eskaxa eroitze zaigu, pixka bat oso ez dakit, presatu gabea, eta norekin, eta gainera autonomoen kolektiboarekin, ze hoiek, dena bai daukate jokoan, gaizki badio joakie, etxe bizitza bera ere galdu dezakete. Eta gainerantzean, betikoa iruditzen zaigu, ez dela behar beste hitz egiten, kalteak jasaten dituzten taldeekin. Behar bada, haiekin hitz egin ezkero, soluzio hobeak aurki ditzakegu. Proposamen eskaxa iruditzen zaigu eta abstentziora joko dugu. Eduardo Andrade. Mi esker alkate jauna. Ibonek esandakoari babesa emateko autonomoen legea diputatuen kongresuan tramitatzen da. Eta hor, hainbat erabaki hartuko dira, bihar enplegu batzordean onartuko dena langile autonomoen ordezkari nagusiekin batera. Zuzena izatea edo ez, han dago kompetentzia, eta han onartu da. Beraz, gauza hauek Madrilen negoziatzen dira, eta orduan ez dauka zentzurik ona ekartzea, lehen ere beste antzeko zerbait esan dugu, beste kontuekin lotuta. Zertarako ekarri ona gure eskumenekoak ez diren gaiak. Baina, Santiago, saiatzen bazara, seguru datorren hilean Getxoko autonomoentzako proposamen bat ekarriko dizugu eta guk onartuko dugu segurazki. Bosketara pasten gara beraz, emozioaren alde, Ciudadanos, abstentzioak, guk, Getxo, aurka,
sozialista, jeltzaleak, EH Bildu eta Alderdi Popularra. Beraz, bertan bera geratzen da mozioa. Eta Inazio Uriarteren aldetik Eusko Alderdi Jeltzalearen boskaren azalpena. Boskaren azalpena. Eskerrik asko, alkatea jauna. Bueno, voy a escribir únicamente. Bueno, kontrako boska eman dugu, proposamenaren funtsera joan gabe, proposatzen duen taldeak zera egiten du. Euskadin talde horrek daukan kargu publiko bakarra erabiltzen ari da. Eta orduan Espainiako gobernuari eskatzen dio, han badauka ordezkaritza eta zuzenean egin dezake. Beraz, ez dugu egokia ikusten, gure iritziz, udal honen osoko bilkura erabiltzea, talde baten hauteskunde programa egiteko. Guk uste du kontzertu ekonomikoaren defentsan egon beharra dagoela, hori bai. Eta hor bai dago subiranotasun fiskala eta ekonomikoa. Eta uste dut hortik joan beharko lukela Ciudadanos taldeak. Horregatik bozkatu dugu kontra. Urrengo puntura partzen gara beraz, 124. puntuan Ciudadanos talde politikoak aurkeztutako mozioa zuzen, udalerriko jai esparruak despolitizatzea. Santiago Sainz, zurea da hitza. Tokiko jaiak pozez betetako uneak dira edozein herritan eta udaren hasieran gure geografia osoan ospatuko diren jai askoren hasiera dakar. Guztiok dakigunez, Getxo ez da salbuespena horri dagokionez, izan ere udalerriko zenbait jaik, esate baterako Portu Zaharreko jaiek edo Algortakoek Bizkaiko eta inguruko beste leku batzuetatik datorren jende andana erakartzen dute. Herri bateko jaien jatorria askotarikoa izan daiteke erlijiosoa, data jakin bat ospatzea, herri bateko zaindariaren jaia ospatzea, eta bar. Hori bai, errealitateak erakutsi digu jaiek zerikusi gutxi dutela berez duten zentzuarekin, eta jai esparruetan mezu politikoen presentzia etengabea da. Mezu horiek ez dute zerikusirik auzoan edo jaia egiten den herrian egon beharko luken jai giroarekin. Mezuok hainbat modutan ikusgarri egoten dira, batzuk begibistan, adibidez kalejiretan, paskinetan, pankartetan edo argazkietan, edo beste batzuk ez dira hain bistakoak, adibidez edalontzietan egoten direnak. Logikoa denez, mezu horiek jai esparrua politizatu egiten dute eta egon beharko litzateken giroa kutsatu egiten da. Horrekin guztiarekin pertsona batzuk integrazio falta edo deserosotasuna sentitzen dute eta ez lukete horrelakorik jasan beharko. Udal taldea guztiz jakitun da Getxon 11 ideologia politikoko jendea elkarrekin bizi dela eta ideologia batzuk elkarrengandik oso urrun daude. Udal honen osaerak islatzen duen bezala. Horregatik saiatzen da udal hau eremu politikotik ahalik eta urrunen dagoen jai giroa lortzen, ikuspuntu politikoa kontuan hartu gabe. Gure ustez herri edo auzo bateko jaiak ondo pasatzeko dira, une batez denok ditugun arazoak eta zereginak ahazteko, baita gai politikoak alde batera uzteko ere. Gauza bakoitzak bere une eta lekua duela deritzogu eta jaiak ez dira hain zuzen ere horiek jorratzeko unea, ez da lekua ere. Gainera gure iritziz jai giro on batek aukera bikaina eskaintzen du sozializatzeko, lagunak egiteko eta guztiok integratu ahal izateko. Horregatik desegokitzat jotzen dugu mezu hauek egotea, hauen presentziak giro ona sortu baino jai giro atsegina egoteko oztopoak jartzen dituelako. Bestalde gogoan izan behar ditugu merkatariak eta ostalariak zalantzarik gabe jai giro atsegina izan nahi baitute. Era berean, ezin dugu ahaztu Getxo leku turistiko gisa irudikatzen duen ideia sustatzeko aukera, ez baita inolako sekreturik hori bultzatu nahi dugula. Hori guztia dela eta udal talde honek honako erabaki proposamena aurkeztu nahi du. Lehenengoa, udalak Getxoko jai batzordei deialdea egitea, mezuen ideologia edo zein dela ere eskuin zein ezkerrekoak mezu politikorik gabeko jai esparruak lortzeko. Bigarrena, udaletxean jakiten bada aipatutako mezu horiek edo zein formatan bide publikoan daudela, kendu egingo ditu. Esker, Eduardo Andrade. Mila esker alkate jauna.
Mozioa irakurtzen ari nintzen eta okertu egin naiz. 2016ko uztaileko plenoko ari naiz irakurtzen, berdina baita. Ez da lerro bat ere aldetu. Eta ara, iazko berbera da. Azaldu iguzu mesedez zergatik errepikatu duzun mozioa. Gauza batek eskatzen hau, mezu hau irakurrita. Ciudadanos, duela gutxiko talde bat, dinamika jakin batean sartu da. Alegia, herrialde honetan egon den violentzia kontu politiko gisa ulertzeko. Zezuk mozioan mezu politikoen presentzia aipatzen duzu. Eta ni getxo algortako jai esparruetara joaten naizenen ez dut mezu politikorik ikusten, eman bozka peperi, ez dakizein, nik ikusten dudana da violentziak, irainak, terrorismoaren apologia, presoen argazkiak, Guardia Zibila eta Ertzainaren kontrako kartelak, hori violentzia da eta terrorismoaren apologia kasu askotan, eta horiek ez dira mezu politikoak. Eta, borduan, mozio guztia horretaz ari da, politizazioaz. Mezu politikoak jai esparruetan, hori esaten da mozio osoan. Ez dira mezu politikoak, ez emaiozu bozka ciudadanosi edo guk taldeari edo zer nahi, ez. Ez, apologia da, eta alakotzat jo izan dira, udal honetan ere, 2010an, martxoan, talde honen proposamenaren aritik, testu bat sartu zuen, txosnen esleipenerako dekretuan, eta aurten ere errepikatu eginda, eudelek onartu zuen, eta garai gogor haietan onartu zen jai batzordetako dekretora ekartzea, ze oso legea uste larritzat jortzen da, pertsonen duintasunaren kontrako irudia, kartelak eta mezuak erabiltzea, eta jai giroa kaltetu dezaketenak. Horretaz ari gara hitz egiten, eta ez mezu politikoa ez. Guardia Zibila joan dadila, hori ez da mezu politiko bat, hori terrorismoaren apologia da, hori Guardia Zibila estimatzen dugun jendearen kontra egitea da. Edo ertzainaren kontra, batzuei hemen gustatzen zaie ertzaina, eta ni adibidez irainuta sentitzen naiz. Eta, terrorista bat etxera ekarri nahi dutela eta, ni irainuta sentitzen naiz. Ze agian terrorista hori gehiago balin bada, behar badan nire atzean egon da, beraz, horrek iraindu egiten hau. Beraz, mezu politikoak aipatu dituzunean, dinamika hori etzaigu bat ere gustatzen. Getxun daukagun arazoa zera da, hau, onartuta dago, 2010-tik ona sinatzen da, baina ez da betetzen. Udal honi betikoa gertatzen zaio, diligentzia falta ikaragarria erakusten du, ordenantza betearazteko orduan, eta vigilantzia egiteko orduan. Jai esparruak, tokamerroke etxearen moduko zerbait da, dana kartel ezetita dago, eta inork ez ditu kentzen, eta inork ez du legei austerik ikusten hor. Beraz, nik animatu egingo zintuzket, txosnaen aretora sartu, zonaldera sartzen bazara, hartu itzazu argazkiak, eta nik hor, babes emango dizut. Behar bada hurrengo urtean lortuko duzu, horretarako baimenik ez ematea. Ze hori ez da mezu politiko bat, hori da pertsonen duintasunaren kontra edo terrorismoaren alde egiten duten mezuak. Argazkiak lortzen barin baituzunik, behar bada lagunduko dizut, baina udalak ez du ezer egiten, ez du ertzainetza bidaltzen kartelak entzara. Uste dut behin edo egin zutela, baina bestan ez. Iaz, aldeko bozka emango genuen, gaur abstentzioa emango dugu. Behar bada hurrengo urtean kontrako bozka eman beharko dizugu, ez baduzu mezu aldatzen. Baina aurten mintzat abstentziora joko dugu. Kike Prada, zure? Kike Prada? Bueno, efectivamente... Bai, gu ere konturatu gera duela 11 hilabeteko mozio berbera dela. Eta uste dugu, Ciudadanosei egoki iruditu zaiola hau ekartzea. Guk lerro bereko erantzuna emango dugu. Uste dut giro honean daramatzagula aipat urte, eta hemen
gure aurretik mintzatu diren kideen hitzak entzunda norbaitek behar bada beste, egiazkoa ez den irudi bat egin lezake. Uste dut, hainbat urte daramatzagula normalizazio bidean, bai jaien garapenean, eta horretaz ari gara hitz egiten, gure auzoetako jaiez, zehazki, eta giroa ona edo oso ona izan hori da. Eta badakigu guztiok nondik gatozen, baina badirudi batzuk horri hiltzatuta jarraitzen dutela iraganean, besteak pixka bat gauza gainditzeko bidean gauden bitartean. Eta jai esparruen despolitizazioari buruz, iazko gauza bera, jendea, kolektiboak, manifestatu egiten dira, hainbat modutan, egia da jaiak horretarako aukera eskaintzen dutela, ez da? Baina errespetu eta tolerantziaz egiten balin bada eta legearen esparrutik ez dut arazorik ikusten. Gure taldea nahiko pozik gaude azken aldian gure herriko jaiak nola gertatzen ari diren. Iaz ere esan genuen, jaiak bereak dituztela musika, giroak eta errezinto aniztasuna. Bakoitzak erabakitzen du nora joan, beti ere errespeto, tolerantzia eta zibismo batetik. Baina jendeak bere burua adierazten du jaietan eta supermerkatuako ilaran eta garraio publikoan eta adierazpen askatasunari mugak jartzearekin oso kontu zibili behar da. Denok ezagutu dugu askatasuna mugatzen dituzten planak, adibidez, duela gutxi mordaza legea. Eta jaietan esan behar balin badugu ezin dela politikaz hitz egin, guri etzegu egokia iruditzen. Guk uste dugu herriko jaiak nahiko giro honean gertatzen direla eta lehengo arazoak gainditzeko bidean. Eta iruditzen zaigu mozio hau lekuz kanpo dagoela. Jaiak despolitizatzera bideratua delarik batez ere. Batez ere, aintzat hartuta azken urteotan giro honean gertatzen direla eta normalizazio bide batean. Eta lege esparrua eta tolerantzia errespetatuz egiten balin badira, guk ez dugu honen beharrik ikusten. Eta jendeari utzi egin bertzaio adierazpen askatasuna erabiltzen. Eta berriz diogu kontuz horri muga jartzearekin. Beste norbaitek, Kolditurbe. Yo, para empezar, Eduardo... Ni, hasteko, Eduardo, harritu egiten nauzu. Ciudadanosen mozioaren kritika egiten astentzarenean oso ondo zindua zen, baina uste nuen esan bertzen nula gauzak ez dira zuk esan bezala ze gauzak oso ondo daude, baina zuk ekaton berantz jodezu. Ni ez dakit leku desberdinetan ibiltzen ote garan jaietan, ordu desberdinetan edo zer, ze zuk deskribatzen duzunaren aurkakoa da nik ikusten dudan egoera, ez dauka zer ikusirik. Pankarta bat dagoenean ertzaina joaten da eta kendu egiten du. Eta udaltzainak joaten dira eta kendu egiten ditu pankartak horrelakoak, baitugu argazkiak eta elementu objektiboak zuri erakusteko hori horrela dela. Benetan, ez dut ulertzen. Eta beti noski segurtasun irizpideak errespetatuz. Hori ezin duzu egin, jendea masifikatuta balin badago gauzak kentzen hasteko, zezuk, arazoak sortzen ditzake. Baina denak kentzen ditugu. Gaurko egoerak ez du zer ikusirik duela 15 urteko egoerarekin, denok jasan dugu garaiura. Gauzatxo bat, ni tentatuta nengoen zuri bialtzea pasan urteko mozioaren erantzunera. Ze mozio berbera, ekarri duzu urtean. Iaz ekarri zenuen uste dut uztailean, aurten ekainean. Tentatuta naiz, baina esango dizute, gitxi gora bera, laburpen bat eginda, zer komentatu nuen pasan urtean, eta horrela da, egoera politikoa guztiz desberdina da. Ez dauka zer ikusirik aintzinako, aspaldiko, denbora garai haiekin. Ez dauka zer ikusirik, kaleen itxurak ere aldatu egin dira. Guztiz, mesedez, irten zaitezte kalera, ikusi zer dagoen. Kalean, gizarte heldu bat gara. Eta gutxi batzuk kenduta, gutxi batzu. Jaitan normaltasun osoz itetzen gara kaleetara. Eta disfrutatzen dugu. Eta erakundeak esan dan moduan, neurriak hartu dituzte.
Eudelek bere garaian, txosnetarako araudi hori bultzatuz, kale zendeiaren inguruan hartu ditugu neurriak. Jai batzordek eta beste batzuk respetatu ditzaten zeintzu diren kaleen benetako izenak, eta ez beste batzuk. Pankartak, pintadak, kendu egiten ditugu. Kobratu egiten digute horregaitik eta demostratu egiten dute hori egiten dutela. Eta hala da. Portu Zarreko jaietan, Algortako jaietan, Romoko jaietan egiten da hori. Giroa ez da inundik inora lehengo giroa. Jai batzordekin egon beharko zinateke. Beraiekin egon, jaietatik pasatu, ikusezelako giroa dagoen, beraiekin hitzegin. Kikez esan du, bere auzoan, zelako giroa dagoen. Eta horrela da. Neguri langileko jaiak. Neguri langileko jaiak jai oso politak eta oso erakargarria dira. Auzo jai batzuk, baina oso erakargarriak. Han politika egiten da. Egon zara neguri langileko jaietan. Benetan. Nik onbietzen zaitu, nirekin joatera, jaietatik, paseatzera. Badakit oindala urte batzuetan, ezin zenuela hori egin. Badakit. Eta nik kasu batzuetan ez da ere. Eta jaso eta sufritu egin ditut. Oindala urte batzuk horrelakoak baita ere. Baina gaur egun egoera ez da berdina. Hori edozeinek esan aldizu, edozeinek. Horregatik eskatzen dizuet seriotasunez eta arduraz jokatzea. Eta ez botatzea hemen ideia batzuk eta arrisku edo ez dakite bildur batzuk benetan ez daudenak. Jenteak ez dituenak somatzen herrian. Gaur egun askatasun osoz ibili daiteke. Eta mezu politikoak, mezu politikoak esan daiteke gauza asko direla mezu politikoak herri honetan. Eraso sexistak kontra egiten ditugun, boteatzen ditugun mezuak, besteak beste, baina mezu politikoak asko izan daitezke, baina ez zuek hortik botatzen dituzuenak. Edo nahi dituzuenak bota. Nerea Ijarrubia. Bai, eskerrik asko. Bueno, gure interbentzioa joango da apur bat, hausnarketa filosofiko edo baten inguruan, bai. Bueno, izan ere, uste dugu, garai postmodernista hauetan eskumak euren diskurtzoa eta kudeak eta indartzeko termino demagoekin datorkigula gaurkoan Ciudadanoseko ordezkaria, despolitizazioa. Mezu politikoak jai eremuetan egotea ez ustea despolitizazioa izango balitz bezala. Barkatu Santiago, baina horri zentzura esaten zaio. Bai, zentzura esaten zaio. Ez erratu mesedez. Despolitizazio faltzu bati buruz ari zara. Ez da existitzen despolitizazioa. Izan ere guztia, erabaki politiko baten ondorio da. Politika instituzioetan jokatzen diren jokaldi hauetatik baino askoz gehiago delako. Eta behintzat hori guk da defendatzen duguna. Politika jendarte bere osotasunean ulertzeko eta ikusteko modua dela aldarrikatzen dugu. Politika ez da bakarrik alderdi konkretu batzuen propaganda egitea, politika askoz gehiago da. Izan ere, modu batean zein bestean dena dago erabaki politikoen menpe. Dena. Ez dugu bestela ulertzen erabaki horiek zeren menpe egongo diren. Ez bada erabaki politiko, batzutan ekonomi eta kapitalaren mesedetan daudenak, eta beste batzutan beste norabide batean dauzenak. Eta eskuma izan da urteetan despolitizazio lanaren ondorio sortu duen jendartea. Horren aurrean guk aldarrikatzen duguna zera da. Nire bizitza politikoa da, nire intimitatea politikoa ere badelako. Dena dagoelako erabaki politiko batzuen menpe. Mendetako politika matxistek erabaki dutelako emakumea izateagatik jendartean zapalkuntza batzu jasoko ditu dela. Edota beste politika batzuk erabaki dutelako etxebizitza eskuratzeko 11 oztopo izango ditu dela nire herrian. Edo beste politika batzuk erabakitzen dutelako gatibu direnak euren zorterritik milaka kilometro egongo direla. Edota hirigintza politika batek erabakitzen duelako gure herriko berdegune eskasak suntsitzen jarraitzea. Politika hori guztia da. Hori guztia. Zu despolitizazioa eskatzen ari zarenean, sumisioa eskatzen zabiltza. Gure bizitza eta jendarte honetara kondenatzen gaituzten politika, hoiei aurrez egitea. Egiatzen, zuregandik ez genuen beste ezer espero. Hau guztia ezan da argi geratzen da gure jarrera ezezko borobila dela. Are gehiago animatu nahi dugu jendartea euren eskubideen eta euren bizitzaz, euren politikaren jabe egitera. Politika instituzioetan egiten dena baino askoz gehiago izan beharko delako. Eta egunero badira milaka pertsona kaletatik elkartzen, antolatzen politika ere egiten dutenak.
Beste norbaitek, bestela eusketara Edor Andrade. Ya va a acabar, ya que es prontito. Gaia serioa da, bai. Giro aniztasuna, adierazpen askatasuna. Baina algortan bada tradizioz jartzen den pankarta bat Guardia Zibilaren kontra, eta niri irandu egiten nau, eta ez dute kentzen, 2 edo 3 egunez jaietan hor egoten da. Zergatik, segurtasun arrazoiengatik ezin delako jai esparruan sartu, baina Bilamontera jaizten zubitik zintzilik egoten da. Eta ni iranduta sentitzen naiz, adibidez, hori presoen argazkiak jartzen dituztelako, baina biktimen argazkiak ez dituzte jartzen. Eta ni txosna batean jartzen baldin baditut argazki horiek, seguru erre egiten didatela txosna, ze batzuk irainduta sentatu dira. Nik jarriko nuke, baina ezin dut jarri. Baina beste batzuek badute nahi dutena jartzeko eskubidea kalean. Koldok, zuk esan dezu, ez da lehengo gauza bera, ez da, baina, oraindik ere badago. Baina niri gauza batzuk iraintzen naute eta zuei beste gauza batzuek. Ikusten dituzue pankarta batzuek, presoenak, eta zuetzera iranduta sentitzen, baina ni bai. Ez dela lehengo kontu bera? Ikustea da kontua. Egunero jaiak papereztatzen dira. Eta gero joaten zaretela goizaldean denak joan direnean garbitzera, batzuetan bai, beste batzuetan ez. Behar bada ni oso sentikorra naiz. Egia izan daiteke. Behar bada zu ez zaitu iraitzen. Ekainaren 23an bazegoen Erromon kartel mordo bat. Eta presoen eta refuxiatuen aldeko pankartak eta ni irainduta sentitzen naiz. Eta nik idatzen izuen hori kentzeko eta 3 egunez zenuten kendu. Eta logo hartan, egunero pankarta bat ikusi behar dut bulegoaren aurrean, autobus geltokian, eta inork ez du kentzen. Eta beste leku batzuetan ere gauza bera. Zergatik ez duzue esia kentzen? Zertarako da esi hori? Pankarta jartzeko? Ni irainduta sentitzen naiz, beste batzuk ez? Sensibilitate kontua izango da. Zer da, bortxatzaileen hurbilpena defendatzen hasiko gara? Zergatik etarrak bai. Dekretuak esan bezala, horrelako simboloak kendu egin behar dira. Eta ez balin badugu betetzen, isun bat jarri, ez duzu horrelakorik egiten txosnetan inoiz. Eta ikusten duzue, ardo bat hartzera joaten zaretenean. Ez diozu ezer esaten, zuek sentsibilitate desberdina daukazue. Hori da, kontua, zuek dekretuan jarritakoa ez duzuela betetzen. Hori ez da politika, hori pertsonen duintasunari eraso egiten dioten kartelak. Eta hori dekretu batean dago zueko nartua, bete ezazue, hori ez da politizatzea, hori da esan dudana. Beste... eskatu Santiago lehenengo, arrazoiako zu, bai. Mira, para comenzar, quería... Hasteko bi auzi, bi kontu eskertu nahi nituzke. EH Bilduri, adibidez, hiritarrek ere politikan inplikatu behar dutela, eta ez dutela zertan utzi bestek politika egiten ustea. Hain zuzen ere, hori da, guk Ciudadanosen erabili dugun leloetako bat. Eta beste kontu bat, adibidez, Eduardo Andraderi eskerrak nahi dizkiot, Getxoko jaietara nirekin etorri nahi duelako, horrelako gauzak lantzeko. Eta baita EAJaren kultura zinegotziari, Koldori eskerrak nahi dizkiot, Getxoko jaietara berarekin joateko gonbita. Baina esan behar dut, egonda nagoela Getxoko jaietan badakit zer dagoen. Eta hain zuzen ere horregatik ekarri dugu berriz ere aurten mozio hori. Mozio honetan gauza batzuk bai aldatu ditugu. Andrade jaunari, esan behar diot, aldatu ditugula paragrafo batzuk, esaldi batzuk, baina funtsean gauza bera da. Nahizu kontrakoa esan.
Bai, esan behar dut badagoela dekreto bat, ordenantza bat, eta hoien arabera mezu horiek kendu egin behar dira. Baina realitateak erakusten digu ez dela egiten, edo ez behintzat egin beharko litzateken zorroztasunarekin. Aski da, algortara joatea, abasagoiti etorbidean gauzak nola dauden ikusteko. Iaz, adibidez, presoen argazkiak eta barra zeuden, baita txosnetan bertan ere. Eta zerbitzatzen ari ziren jendearen amantalak Euskal Presoak Euskal Herrirako logotipoa zeramatzaten. Erromoko inauterieten ere dinamika berbera. Ezker Abertzaleko mezuz beteta dena. Eta azkenean udalak ez zituen bere eskumenak gauzatzen inguruak garbitzeko. Beraz, ikusten dugu errealitatea ez dela betetzen. Horregatik dakar mozio hau osoko bildura. Eta Eduardo Andraderi esan nahi diot baita ere ez zenez betetzen horregatik ekartzen dudala. Horrez gain, guk taldeko zinegotziaren parte hartzea ekarri nahi nuke gogora. Adibidez, tolerantzia aipatu du. Bai, egia da, toleranteak izan beharra dago, baina adibidez, pertsona bat etortzen baldin bada Getxoko jaietara eta adibidez terrorismoaren biktima izan baldin bada eta bere aitaren hiltzailearen pankarta bat aurkitzen baldin badu edo presoak etxera hurbiltzea eskatzen duen pankarta bat, ba igual ez zaio gustatzen. Guk horixe bilatzen dugu, inorrez dedila deseroso sentitu, hau da, tolerantzia. Horrez gain berriz ere, eskerrak zuen gonbitengatik, oso pozik joango izateke zuekin jaietara. Por terminar, y simplemente... Amaiera emateko, Euskal Presoak Euskal Herrira dioen pankarta bat, hori ez da delitu, ez dago zertan kendu. Zuentzat iraina izan arren, behar bada legeak ez du modu berean ikusten, Eduardo. Hori horrela da, zuen epaiek esan dute. Espainiako auzitegiek esan dute, hori ez dela iraingarria eta ez dela zertan kendu. Hori legezkotasun printzipioak bermatzen du. Ezin da joan hortik esaten, iraingarriak jotzen ditugula gauza batzuk eta kentzeko. Badaude, alkatearen argazki batzuk, pertsona jakin batzuekin, herrian, baina ez ditugu kendu, zergaitik ez, legeak ez duelako hori babesten, zuzenbide estatu batean gaudelako, eta arauak bete behar direlako, eta legea urratzen duten kartelak eta mezuak, brigada bidali eta kendu egiten dira. Ni bertan egon naiz, faktura bidaltzen digute, hala da. Beste kontu bada zuei iraingarria iruditzen zaizuen guztia ezin dela kendu. Legeak ez duelako babesten. Auzitegiek esan dutelako legeak ez duela hori babeste. Hala ere, kentzea nahi duzuela? Pentsatu dezakezue, nahi duzuena. Txef Holanda eskatu du. Eskerrik asko. La moción de... Santiagok aurkeztu duen mozioak dioena dio, eta uste dut eztabaida beste bide batzuetatik joan dela. Eta mozioak, zure interbentzioak eta zure defentsak, zu despolitizazioa hitz egin duzu. Eta nik nerearen parte hartzarekin bat nator. Hau zentsura hutsa da. Beste gauza bada Eduardoren interpretazioa. Ez dut errepikatuko Koldoren erantzuna, akatsi gabea iruditzen zait. Legeak zigor ditzakeen ikurrak eta mezuak kendu behar dira, ez zurentzat iraingarria denak. Alde hemendik hori adierazpen askatasun ariketa bat da. Behar bada ez zaizu gustatuko. Unamunok esaldi bat esan zuen, eta kontuz, zer esango dudan. Espainiak min dagit esan zuen. Badago punk edo trikipunk
talde bat, Espainiak, gutxi gora bera, horrela itzuliko litzateke, Espainiak ipurdi usaina du, horrelako zerbait izango litzateke. Baina, hori, gauza bat da, baina, egia da, preso baten pankarta bat, kondenatuta dagoen preso baten pankarta bat balin badago, kendu beharra dago, legeak behartzen gaitu horretara. Baina, aukeraren irizpidea ere aplikatu behar da. Momentu batzuk ez dira egokiak ertzainaren brigada batekin hor sartzeko, arazoak sortuko dira seguru, goizaldera itxaron behar da. Hori zentzuak eskatzen du. Baina, Santiagoren mozioak ez du zer ikusirik beste kontu hoiekin. Despolitizazioaz hitz egiten du. Horregatik, niri hori larria iruditzen zait eta kontrako bozka emango dugu. Bada lelo bat, mucha policía, poca diversión, dioena, oso atsegina iruditzen zait, eta ni ez naizari polizia edo indar polizial jakin baten kontra. Uste dut, behar bada baten bat, ez dakit deseroso sentitu daitekeela, baina egia da, tolerantzia aipatu da, eta adierazken askatasuna, noski. Lehenengo Nerea Jarruia, zei talde gera, labur, besterik gabe bukatzeko eta geratzen ari da ez dakite eta ere aipatu da jai batzordeen lana, orduan EH Bildutik balioan jartzea Getxoko jai batzorde guztiek egiten duten itzelesko lana eta sortzen dituzte urtero sortzen dituzten jaiak eta besterik gabe ja hortze ditugula danak batzuk jasi dira, beste batzuk bidean daude eta egitea nola ez, honetan igual apologia deitu aldugu, baina egitea gora bat gure jai herrikoi, parekide eta euskaldunen alde, besterik gabe. Bai, azkenengo txanda uste dela, Santiago. Zerbait dago oso harrigarria iruditzen zaidana. Hain zuzen ere, EAJaren azkenengo hitzaldia. Hau da, ez dagoela legezkotasun printzipioa horrelako pankartak kentzeko eta horrelako mezuak kentzeko, baina nik uste dut badagoela. Hiri garbitasunaren inguruko ordenantzan aipatzen dira pankartak, folletoak, pintadak eta bar. Hau da, udalak ez badu horiek egitea baimentzen, kendu beharko lirateke. Bai, beraz, lege oinarria badago. Udalean onartutako, ordenantza batean oinarritzen da eta despolitizazioari dagokionez. Ez dut gaizki interpretatzea nahi, baina 2017an alkateak esan zuen El Correo egunkarian, honako hau. Festa parte hartzaile eta ez politizatuak nahi ditugu Getxon. 2007, Imanol Landa. Imanol Landa, bai. Beraz, nik uste dut babesa izan halko nukeela, Alderdi Popularraren babesa nahi nuen, baina abstenituko dira. Ez nuen espero ez da hau batez onartzea ikusita aurreko urtean gertatu zena, ez neukan itxaropen handirik, baina berriz ere nabarmendu nahi nuen gai hau ordenantza ez delako festetan onartzen. Eta horrez gain, Romoren egoera salatu nahi dut. Joan den ostiralean pankarta ugari zeuden, suposatzen dut ez zeudela baimenduta, eta kale askotan zeuden pankartak. Romoko kulturetxearen inguruan. Eskerrik asko. Bosketara pastzen gara beraz, mozioaren alde, Ciudadanos, mozioaren kontra, jeltzaleak, sozialistak, guk Getxo, EH Bildu abstentzioak, Alderdi Popularra beraz bertan behera geratzen da, mozioa eta urrengo puntura pastzen gara, 125. puntuan, Ciudadanos egindako Ciudadanoseko talde politikoak egindako galdera, ekainaren 16ko datarekin eta 17.500 eta 7 sarrera erregistroarekin. Santiago Sainz, zurea da hitza. Son dos preguntas. Bi galdera dira. Zerk eragin zuen barandak
baranda askatzea eta 3 haurrak erortzea. Eta bigarren galdera, zein neurri zehatz hartuko ditu gobernu taldeak horrelako istripu berri bat ez gertatzeko udalaren instalazioetan? Lehenik eta behin eta berriro azaldu dugun moduan adierazte argi eta garbi asko sentitzen dugula gertatutako zorigaiztoko istripu mingarri hau, ikusita gainea neskatoa zirela, eta denok sufritu egin dugu egoera, baina noski, batez be eurak eta euren familiak, nola ez. Eta behin eta berriro ere, esan dugun bezala, gure babesa, elkartasuna eta laguntza guztia eskaini egin digu neskatuen familiei, azken batean jakin badakigu eta sentitzen dugulako nola pairatu duten egoera latz hau. Eta behin eta berriro ere esan dut bai publikoki, nire adierazpen publikoetan, eta bai emaiez bitartez, bidali nien email baten bitartez, nun udal talde politiko guztiei, nun esaten nun argita garbi, udal zerbitzu teknikoak ari zirela aztertzen azken batean, Barandilla horrekin gertatuako istripuaren jatorria zein izan liteken, eta beraz itxoiten nengola, eta txosten edo azterketa horiek honen berri jakiten genuenean, bezain pronto, noski, azalduko genula, argitasun guztirekin, beraz, oraindik txosten horiek ez ditugu, eta beraz, berriz, esandakoan ratifikatu iten naz. Beraz, etortzen direnean, eta txosten horiek dauzkagunean, esango eta azalduko ditugu gauzak, argitasun eta azalpen guztiak emango ditugu behar den lekuan beti egiten dugun bezala. Beraz, hortan usten dut, zen ere esandakoa bete egiten dut, eta oraindik ez ditugu txosten horiek. Konforme? Eta bigarrenak, noski, jakiteko zen neurri hartu behar diren, hartu behar baldin badira, lehenengo jakin behar dugu nondik datorren istripuaren jatorria. Baina, hombre, ari gare pixka eta aztertzen ere, Barandilla nola dauden guzti hauek, logikoa denez, hori da lehenengo egin duguna. Edo lehenengo egiten ari garela edo egin duguna zerbitzu teknikoen bitartez, baina aztertu eta jakin behar dugu nun dagoen istripuaren jatorria jakiteko bere kasuan ze neurriak hartu behar ditugun kasu. Beste galdera edo eske bat zinegotxien aldetik alkateari zuzendutan. Bai, Paula Amieba, zure da hitza. Bai, eskerrik asko, como pregunta desde... Guk getxotik galdetu nahi dugu, zergatik ez den balkoian jartzen LGTBI bandera. Izan ere, beste erakunde eta udaletxe batzuetan bandera jarri da Kongresuan, Senatuan, Berango eta Sopelako udaletxeetan, eta jakin nahiko genuke zergatik hemen ez da jarri. Oso erreza da, azalpena. Balkoian simboloak jartzen dira, akordioa eta adostasuna dagoenean, eta horretarako bozeramaileen batzordean erabaki behar da. Adibidez, akordiora heldu gara Sahararen egunean hori jartzeko, eta beste kasu batzuetan ere beste simbolo batzuk jarri ditugu. Bozeramaileen batzordean kontu hau aztertzen bada eta erabakitzen bada LGTBI bandera jartzea, ez dago inolako arazorik. Izan ere beste bandera batzuk jartzen ditugu, baina beti erakundearen erabakiaren bidez. Ez da arbitrarioa, ez da alkateak erabakitzen duen zerbait, baizik eta denok erabakitzen dugun zerbait. Bozeramaileen batzordean aurkez daiteke gaia eta hori aztertu, eta askotan errepikatu dugu. Egun asko daude urtean zehar eta simbolo asko daude zeinak gure arreta merezi duten. Beraz simbolo bat edo bandera bat izan alko genuke balkoian egunero. Arrazoia hori da. Balkoian horrelako banderak eta daudenak jartzen dira hemen hartutako erabakiengatik. Beraz, eske bezala, gustatuko litzaidake bozeramaileen batzordea deitzeko, erabaki hori aztertzeko, banderaz hitz egiteko, jadanik hurrengo urterako egingo zelako, eta erakundea adierazpen bat egiteko segokion foroan aipatu nuen, berdintasun batzordean, eta esan zidaten ez zela egingo.
baina banderaren kontua hor aztertu behar bada, eskatuko nizueke deialdi hori egiteko, eztabaida hori izateko kasu zehatz honi dagokionez eta erabaki bat hartu ahal izateko hurrengo abaguneetarako. Eskerrik asko. Cuestión que sí hay que matizar. Zerbait nabarmendu nahi dut. Eta zenbait forotan esan du gobernu taldeko ordezkariren batek. Udal honetan erakunde adierazpen bat eginda LGTBI taldeari dagokionez maiatzean, uste dut. Okerez banago, horrela izan zen, maiatzean. LGTBI kontuaren inguruko adierazpen bat eginda, erakunde adierazpen bat eginda, beraz maiatzean gertatu bazen, gehi arrotasunaren kontua azter dezakegu, arazorik gabe baina jakin behar dugu, ezin garela beti gauza hauek aztertzen ari eta hilero kontu berak aztertu. Nazioarteko egun bat dago eta kolektibo horien kontua aztertu zen eta erabaki bat hartu zen erakunde adierazpen bat egitearena. Argi dago, denok egin alditugula gure proposamenak eta gero horren inguruko hausnarketa bat egin daiteke bozeramaien batzordean eta erabaki bat hartu. Gobernuak ez zuen kontu hori jorratu interpretatu zelako, LGTBI kolektiboari dagokionez hausnarketa bat zegoela uste genuelako eta hori maiatzean egin zen, hau da aurreko hilean. Beraz, neurtu behar dugu zeintzuk diren egiten ditugun adierazpenak. Horrela, adierazpenen garrantzia gal dezaketelako. Eta errapikakorrak izan gaitezkelako. Gobernuak azaldu zuen, zergatik ezen hausnarketa hori sustatzen, hausnarketa hori maiatzean egin zelako. Talde batek proposatu nahi badu, proposatzeko aukera daukazue, askatasun osoa daukazue horretarako, eta horren ondoren egingo dugu hausnarketa. Ados? Ja amaitutzat edo honetzitzat osoko bilkura hau eta eskerrik asko etortzeagatik eta hurrengorako.